Egun on erori, bederatziak eta minutu bat direnean, dagokion osoko bilkurari aurre egingo diogu, aldez aurretik bi iragarki, alde batetik beti esaten duan moduan, gurekin dauden auzokientzako informazioa, tienen a su disposición. Eskuragarri daukazue aldibereko interpretazio zerbitzua eta horretarako behar dituzuen gailuak daude atetik sartu eta eskuinera. Bat, bai Kike Prada eta bai Raquel Gonzálezek justifikatu digute beranduago ailegatuko direla osoko bilkura honetara arrazoi justifikatuak bai gainean utziz argi eta garbi. Beraz, osoko bilkurari hasiera emanez, 36. puntuarekin hasiko ginateke, Getxoko udalbatzak 2019ko otsailaren 27an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Ez da aldaketarik sartzeko proposamenik aurkeztu, beraz, honetxitzat eman dezakegu, inork ez baldin badu ezer esaten, eta alkatetzaren esparruan sartuz, 37. puntuan bozeramaileen batzordearen akordioaren berri ematea dekogu, martxoak 8 adierazpen instituzionalen inguruan. Idazkari jauna? Adierazpena honela dino. Bizitzak erdigunera. Gizartea mezu argia jaso zuen 2018an, mugimendu feministak martxoaren 8irako egindako emakumeen lan etenaldi deialdiari eman zitzaion erantzunaren aurrean. Kaleak bete ziren eta elkarlan sareak sustatu emakumeek beren aukera berdintasuna erreklamatzeko abian jarrita zuten borrokak atzera bueltarik ez zuela. 2019irako ere indarrean jarraitzen dute emakumeen aldarrikapenek, bizitzak erdigunera lelopean. Aurten ere, emakumeen bizitza jasangarri, libre, anitz eta duinak izateko eskaerak kaleak hartuko ditu. Beharrezkoa da emakumeen lan prekaritatea eta pobrezia salatzea. Indarkeria matu, biztanle taldea jatorriagatik, arrazagatik edo etniagatik kriminalizatu edo estigmatizatzeko saiakera oro, eta hori sustat dezaken ekintza edo adierazpen xenofobo edo arrazista oro. Izan ere, giza eskubideen kontrakoak dira, bai eta gure bereizgarri den aniztasunaren, elkarbizitzaren oinarrien eta gure gizartearen funtsezko balioen kontrakoak ere. Getxoko udalak konpromisoa hartzen du gurea bezalako gizarte anitz eta demokratiko baten oinarrizko printzipioak sustatu, mantendu eta horien balioa azpimarratzeko lanean jarraitzeko. Berdintasuna, elkartasuna, justizia soziala eta giza eskubideak izan dira beti gure elkarbizitzaren ardatz nagusia. Gainera, eragile sozial eta politikoi ere konpromiso bera hartzeko eskatzen dira. Getxoko udalak gizarte osoari dei egin nahi dio uraniztasuna eta aberastasun soziokulturala defendatzen jarraitzeko. Giza eskubideekiko, harrerarekiko eta elkarbizitzarekiko konpromisoari eusteko eta gure funtsezko printzipioen aurkako edozein ekintza edo adierazpen arrazista edo xenofobo salatzeko. Eskerrik asko. Urrengo puntura pasatzen gara beraz, 39. puntuan, 857/2019 zenbakidun dekretoaren berri ematea, udalaren 2008ko aurrekontu orokorraren likidazioa honesteari buruzkoa. Batzordaren proposamen hau da. 857/2018 zenbakidun dekretoaren jakitun egon, 2018ko aurrekontu orokorraren likidazioa honesteari buruzkoa. Ignacio Iriarte. Bueno, guztioi, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, durante el año 2018an, udal gune bakoitzeko euneko eta zifra hauek egikaritu dira. 2018ko aurrekontuaren gainean presidentzia euneko 85 gutxi gora bera. Kultura, euskara eta gazteria 104. Hirigintza eta zerbitzuak, ondarea eta etxe bizitza 50 inguru. Giza baliabideak 101 inguru. Ingurumena 95 inguru. Komunikazioa, gardentasuna eta bar 178 inguru. Kontratazioa, sistema informatikoak eta kirolak 118 inguru. Guztira, udala aurrekontuaren gune guztiak egikaritu dira euneko 102an. Hasiera batean aurrekontuan jasotakoaren gainean, alegia, hau da, udal gobernuaren kudeaketak gastuaren gainean eta inbertsioetan euneko 2,02 gainditu du hasiera bateko aurreikuspena. Eta
hasiera batean aurreikusten zena, baino jarduera hobeagoa egonda udalean eta bilketa egiten da udal mailan eta udalkutsaren diru-sarrerak ditugu. Eta Bizkaiko Foru Aldundiak kudeaketa ekonomiko ona egiten du zentzu horretan eta udalean 103 gehiago likidatu egin dugu aurreko urtearekin alderatuta. Aitzitik hobekuntzak egin ditugu aldaketa batzuetan jarduera ekonomikoa sustatze aldera adibidez. Udal gobernu honek dinamismoa pasatu du udal aurrekontuetara eta diru-sarrerak eta inbertsioak hobetu ditu eta horien guztien helburua izan da herritarren bizi kalitatea hobetzea eta zerbitzu hobea eskaintzea. Izan ere, taula bat daukagu non zifrak laburtzen diren eta ikusten da diru-sarrera korronteak 103 milioi euro ingurukoak izan direla eta gastu korronteak 84 milioi euro ingurukoak izan dira, ikus daitekeen bezala. Alde positibo bat dago eta 118 milioiko aldea dago gastu korrontearen eta urteko gastuaren artean eta horri esker inbertsioak egin ahal izan ditugu. 21 milioi inguru inbertitu ditugu ekitaldean zehar eta gainera maileguak murriztu egin ditugu gutxi gorabehera 4 milioi euro eta legegintzaldian murriztu egin dugu zorra 10 milioi eurotan. Hori murriztu egin dugu 2015ko maiatzetik eta legegintzaldia amaitzerakoan 2 hilabete barru gure egoera ekonomikoa askoz hobea izango da. Hala 43 milioi euro daude udal diruzaintzan eta horietatik 33 inguru ez daukate inolako afektaziorik eta udal aurrezkina direla esan dezakegu. Horietatik 19 milioi inguru bideratuta daude eta gauzatzear daude inbertsioetan eta lanetan. Adibidez, aparkaleku bat egingo da lurpekoa izango dena, Malaketa etorbidean ere obrak egingo dira, generatzu parkea egokitu egingo da, zenbait kontserbazio obrak egingo dira udal ondarean, adibidez Punto Begoña galerietan, eta igogailu berria egongo da Aiboan, komun publiko berriak egongo dira, labenta eraikina bergaitu egingo da, eta beste jarduketa asko egongo dira 19 milioi euro horietara heldu arte. Zenbait jarduketa egongo dira, eta beste batzuk egin dira 2018an, eta batzuk nabarmendu nahi ditu. Etxebizitzan, adibidez, 154 laguntza eman zaizkie gazteei, eta orotara 4.000 euro eman dira horretarako jarduera desberdin egin dira adibidez lursaiak erosi dira etxebizitzak eraikitzeko, akordioak egin dira Eusko Jaurlaritzarekin eta APOa aldatu egin da partzialki eta babes ofizialeko etxebizitzak eraikiko dira eta guztira 350 etxebizitza gutxi gorabehera egingo dira eta adibidez Romo kulturetxea abian jarri da eta oso ona izan da bizitza kulturalelako hemen Getxon adibidez musikebarrin hasi da jarduera. Eta bihar bertan ekitaldi bat egongo da eta denok batera gozatuko dugu musike berrin. Algortako etorbidea ere egokitu eginda. Halaber, igogailu bat jarri da abian Portu Zaharrean eta zenbait jarduketa egin dira Getxotxukun prozesu parte hartzailean Santana auzoan. Berritu egin da San Ignacio parkea eta gizarte zerbitzuetan 2018an zehar bukatu egin da kalitatezko zerbitzuen abiarazpen prozesua eta zerbitzu hauek ematen dira. Diagnostikoa eta orientazioa eskaintzen dira, adibidez etxez-etxeko zerbitzua ematen zaie pertsonei, Getxoko pertsonei eta horretarako diru bat bideratzen da eta babesiko soziala ematen da eta hirugarren sektoreko zenbait erakundeekin daukagu lankidetza horretan lan egiteko eta zenbait diru laguntza eman dira. Kasu honetan 900 inguru eman dira eta 1 milioi bat euro inguru gastatu dira horretan. Eguneko zerbitzua ematen zaie adinekoei eta harrera pisua ere badaukagu Getxon. Gero bazterkeria egoeran dauden pertsonei babesa ematen diegu, higiene eta jantoki zerbitzua eskaintzen dizkiegu eta Getxo Lagunkoia programa daukagu martxan jarrita. Bestetik, lortu egin dugu 110tik jeistea zorraren ratioa udal aurrekontu finkatuaren gainean eta horretarako 1 milioi bat inguru amortizatu egin zen 2018an eta hori gehitu zitzaion beste kopuru bati 3 milioikoa zehazki. Gero, lan indarrari dagokionez eta postu hutsei dagokienez, 2018an hirukoiztu egin dugu udalak legegintzaldi hasterakoan zeukan gaitasuna eta urtean 100 izendapen egin ditugu eta urtero hobetzen dugu. Horrez gain dekretu bat ezarri zen eta udal organigrama berritu zen. Bai, eta bigarrena ere agortuko dut. Vale, aurrera. Se decretó el nuevo organigrama municipal. Organigrama berria ezarri zen eta zenbait aurrerapauso emango dira udal egitura administratiboa berritzeko eta
promozio ekonomikoan hausen nabarmendu behar da. Aholkularitza ematen zaie enpresei eta bereziki ematen zaie zerbitzu enpresei eta zenbait elkarteri. Horrez gain, programa batzu jarri dira abian eta jarraitzen dugu aholkularitza sustatzen. Gero, dinamizazio enpresarialeko zenbait jarduera egin ditugu eta 6 diru laguntza lerro daude eta horretarako diru kopuru zehatz bat bideratzen da. Eta zenbait onuradun egon dira eta diru laguntza zuzenak ematen dira adibidez getxo modari eta serifalari diseinu grafikoari zuzendutakoa. Hala, zenbait saltoki parte hartzen dute programa horretan eta nabarmendu behar da getxo aktibatu programa daukagu eta getxo bono programa daukagu eta zenbait saltokik parte hartzen dute getxon. Gabonetako kanpaina, getxo elika programa. Horrez gain, zenbait tokiko enpresek planak egiten dituzte getxos gozatzeko. Eta hitzarmen bat sinatu genuen ekainean, 2018ko ekainean berrikuntza sustatzeko, hau da, jarduerekin lotutako enpresak sustatzeko, eta horrez gain, 2018an bi jarduera sustatu egin ziren getxon, eta langabezia murriztu egin da, eta getxok enplegua sustatzeko zenbait ekintza sustatzen ditu lanbideren laguntzaz. Eta zuzenean 16 pertsona kontratatu ditugu eta gainera eremu pribatuan zenbait langabe laneratu ditugu. Eta 54 enpresa sortu dira getxolanen laguntzaren bitartez. Eta gaupasa turistikoei dagokienez, 70.000 baino gehiago izan dira. Eta batez besteko egonaldia 6,2 egunekoa izan da. Eta urte osoan zehar mantentzen dugu batez besteko turistiko hori. Se han realizado durante la legislatura legegintzaldian zehar zenbait prozesu parte hartzaile egin dira. Eta hauek nabarmendu behar ditut. Aurrekontu parte hartzaileak, getxo txukun, bentaranoa, zinkin fadura, horren ondorioz, hain zuzen ere inbertsio asko egingo dira, eta kirol ekipamenduak hobetuko dira, Romo kulturetxea eta emakumeen etxea. Emakumeak alduntzeko eskola bat egonda eta zenbait ikaslek parte hartu dute horretan eta ikastaro asko egin dira. Eta kriminaltasun tasa aztertu dugu eta Bizkaiko batez bestekoaren azpitik gaude eta esan dezakegu zalantzarik gabe getxo dela inguruko lekuri seguruenetarikoa. Eduardo Andrade, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todos. Hoy de nuevo. Egunon guztioi. Laugarren aldiz eta laugarren urtez gobernu taldeak adierazten digu nola gastatu duen aurrekontu luzatuaren dirua. Berriz ere ikusiko dugu 2017an, 2016an eta 2015an gertatu den gauza bera eta aurreko legegintzaldietan ere gertatu zen. Hau da, gobernua ez da gai gure herritarrei kentzen dien dirua kudeatzeko, izan ere bertako tasak altuenak dira, inguruko altuenak dira. Eta 2017 aurrekontuan 45 milioi egon ziren soberan, 15ean beste hainbeste, eta gaur egun 41 milioi ditugu soberan eta gainera beste 11 milioi ditugu kobratzeke oraindik 41 milioi daude gastatzeke eta zergak igo dizkiegu gure herritarrei katastrazo horrekin eta hainbeste zerga eta tasa ordaintzen ditugun bitartean ikusten dugu gainberan dagoela gure udala. Eta naiz eta alderdiok gaitasuna eman diegun eta baliabide ekonomikoak eman dizkiegun euren lana ondo egiteko gaur egingo dugun bezala, ez dira gai izan hori lortzeko eta hori egiteko. Gobernu talde hau ez da gai kudeak eta egiteko eta egunerokotasunean galtzen da eta aurrekontuaren portzentaje oso altu bat gastatzen du udala irekitzean eta oso gutxi inbertsio errealetan. Eta 17 milioi gastatu dira inbertsio errealetan eta horretarako 40 milioi zituzten aurrekontu luzatuan. Eta beti esaten dudan bezala, zifrak oso hotzak dira, baina gure kaleetan islatzen dira zifra horiek. Eta adibidea hori da, kalera ateratzen bagara ikus dezakegu saltoki gehienak itxita daudela eta saltzaileen 20% itxi dituzte saltokiak aurreko urtean. Zergatik, batez ere aparkalekurik ez dagoelako. Aparkaleku asko kendu dira, espaloiak zabaldu direlako eta gure udalean gauza asko gaizki egin direlako eta deskontu denboran hasi dira obrak egiten Manuel Gaintza kalean aparkaleku bat egiteko lurpean eta 103 plaza irekiko dituzte Alangoko aparkalekuan eta
orain dela 4 urtetik itxita daude plaza horiek, eta 85 daude Algortako antzokian, eta guztiak itxita daude, eta guztiak daude itxita Algortaren erdigunean legegintzaldi honetan, eta hori eginda EAJaren desidiagatik. Oso garrantzitsua da aparkatzea, eta aparkalekuak behar dituzte gure udalerriko plaza guztiek, eta aparkalekuaren arazoa konpontzen badugu, edo konpontzeaz gain gure saltzaileak babestuko ditugu, eta horretarako baliabideak beharko ditugu. Esan bezala, aparkalekua da horien arazorik garrantzitsuenetarikoa. Zailtasun asko dituzte euren saltokietara joateko. Oso nabarmena da jasaten duten arazoa, eta 100 saltoki itxi dituzte ateak, eta aparkalekua da arrazoietako bat. Eta saltzaileei laguntzak eman behar dizkiegu, hobetzeko eta eguneratzeko eta ezarpen berria bultzatzeko. Eta horrekin lortuko dugu Getxo lehen zena izatea berriro ere. Desidia eta negligentzia handiak ikusi ditugu, eta garbitzaien zerbitzuarekin gauza bera gertatzen da. Urtero okerrera egiten du garbiketak. Zaborren kudeaketak asko egin du okerrera. Legegintzaldiaren hasieran EAJaren eta EH Bilduren akordioari esker, atez eteko zerbitzua jarri nahi zuten areetan eta negurin. Eta Alderdi Popularra aurkatu zenez, lortu genuen hori ez egitea. Eta gero pedalak kendu zituzten edukiontzietatik eta murriztu egin zuten garbiketa gure kaleetan. Eta hori guztia konpondu egin behar da diruzaintzan dagoen 51 milioiko geldikin horrekin. Ez dira gai ondo gastatzeko, eta ikus dezakegu herritarren segurtasuna murriztu eta okertu egin dela. Izan ere, indarraren bidezko lapurretak areagotu dira Getxon, hain zuzen ere 76%, eta ibilgailuen lapurretak 25% igo dira. Eta gure udaltzaingoak ez du aurrera egin azkenengo urteotan. Radar bat jartzen da, eskutatuta, izuna jartzeko, eta zenbait gauza egiten dira izunak jartzeko, baina horrez gain hurbiltasuneko udaltzainak behar ditugu. Ondo zaintzen dituztenak gure kaleak eta delinkuenteak saiesten dituztenak. Horrez gain, polizia etxe txikiagoak behar dira auzo guztietan. Langile gehiago behar dituzte udaltzainek, eta horretarako dagoen geldikina gasta dezake udal gobernuak. Horrez gain, inbertitu behar dugu gure familietan. 5.000 biztanle galdu ditu Getxok azkenengo 5 urteotan, eta gero eta herritar nagusiagoak ditugu. Izan ere, Espainiako etxe bizitza eta alokairu garestienak ditugu. Eta EAJak desidia honetan murgildu gaitu. Eta zentzu horretan etxe bizitzen eraikuntza sustatu behar dugu. Gure gazteak hemen gera daitezen eta Leioara joan ez daitezen. Gure udalerrian sustatu behar dugu eraikuntza, eta lehen zeuden etxe bizitza zaharrak banatu behar ditugu. Gainera, jaiotza tasa sustatu behar dugu, eta baliabideak eman behar dizkiegu gure familiei txeke bebe deritzona, txekeak edo diru laguntzak haurtzaindegietarako, eta gainera gure gazteen ikasketak sustatu behar ditugu, eta bikaintasun bekak eman behar ditugu nota hoberenak dituzten horientzat. Gainera, adinekoak babestu behar ditugu, eta adinekoen etxe duinak babestuko ditugu. Romon, EAJak baztertu nahi ditu adinekoak, eta 51 milioi horiek inbertitu behar ditugu nagusien etxeak konpontzeko, eta gaur zin egiten duzuena bete behar duzue, eta gure Algortako adinekoak abandonatuta izan dituzue, eta horien espazioa betu behar da. Lortu behar dugu eraikina behin betiko izan dadin guztientzat, eta sartze aktiboa sustatu, eta gure adinekoen ezagutza baliatu behar dugu. Hori gales dadin eta gure gazteei laguntzeko eta getxostarrei laguntzeko mentoring edo coaching programen bidez. Horretako diru gehiago jarri behar da sustapen ekonomikoan eta turismoan. Hori guztia egin daiteke diruzaintzan daukagun geldikin horrekin, eta 11 milioi euro ditugu oraindik kobratzeke, eta apur bat gehiago saiatzen bagaran ikuste dut gehiago bilduko dugula. Mila esker. Rodríguez, zure daitza. Bai, egunon, jauna. Inazio, ez dakizun, baina nik lana topatu dut, lan berri baten nagon, agian dinot igual, gehitu nahi duzu hori zeuen arrakasta luze horretan, ze elkartek eginiko lanak ere, zeuen lana izango baliz bezala, zerrendatu duzunez, bagian gehiago ebarko zenuke. Beitu, bukaeratik hasiko naz, zuk bukatzeko aipatu dituzu parte hartzea, eta parte hartzea bukatzeko aipatzeak benetan bitxia da. Baina bitxia den enean, ikusten danean, parte hartzen artean, aipatzen duzunean Romo kulturretxea. Romoko auzoa urtetan egon zen kulturretxe baten alde, baina ez horrelako kulturretxe baten alde, eta zuek orain parte hartze bezala aipatzen duzue.
Aipatu duzu ebe, eredugarri bezala labentan. Labentan gauza asko indira, baina gero ez aipatu mesedez eginiko lanen eredu bezala. Lanak labentan ez dira egin. Eta zuek esan duzuen lanak labentan, 2019 urterako agindu bazenuten ere, 2020 urtera arte gutxienez ez direla hasiko. Baina eske parte hartzea aipatzeko eta gardentasuna aipatzeko, agian adibide garbiena da 3 urte daramatzagula legealdi honetan, 4 urtetik 3, pleno honetan aurrekontuen inguruko eztabaida izan gabe. 3 urte daramatzagu parte hartze, oinarrizko parte hartze hori izan gabe. Zuek aurrekontu edo pleno honi ukatzen diozuelako. Eta zergaitik ukatzen diozue, batez be etzaretelako gai, edo pentsa dezakegu etzaretelako gai, beste pentsamondi bat izan daitekela ez duzuela nahi, akordioak erdiestea. Gobernatzen duzuelako, gehiengo absolutua izango bazenute bezala, baina ez daukazue. Eta hori onartu inbar duzuela. Beraz, ona dakartza zuen likidazioa da 2016 urtean onartutako aurrekontu bakarraren luzapenaren likidazio bat. Eta gero datuak biltzen dituzu denak olako titular handietan, ezta? Eta gero titular txikietara jotzen baldin badugu, ikusten dugu, adibidez, aurrekontu honetan gutxien ejekutatu diren partidak dira gizarte zerbitzuei dagozkienak. Eta hori ere, zeuen kudeaketaren eredua da. Envejecimiento aktibo aipatu duzu, horretarako partidan zegoena 42.000 euro geratu dira ejekutatu gabe. Baten batek pentsa dezake hori ez da asko, baina eski hori da aurre ikusita zegoen partidaren 40%. 40% ejekutatu gabe. Beste bat izan da, desarrollo de la ley de servicios sociales. Horren bitartean, hasierako partidarik kendu zenizkioten 26.700 euro. Baina eske gero, ejekutatu gabe utzi dituzue 107.569 euro. Beste bate pentsa dezake berriro, hori ez da gehiegi, ez hori da aurre ikusitakoaren 25% ejekutatu gabe. Guzti hau dago gizarte zerbitzuetan barruan, dinot kontuan hartzeko. Berdintasun plangintza, 26.575 euro ejekutatu gabe. Guztira aurre ikusitako presupuestua zen 133.000. Hau da, gutxi gora bera 125 ejekutatu gabe. Gazteleku, 21.300 ejekutatu gabe. Gutxi gora bera aurre ikusitakoaren 140. Segitu gaitezke, immigrazioa plangintza, 47.288 euro ejekutatu gabe. Guztira zeuren 143.709 euro. Hoi dira benetan hemen agertzen diren datuak, zuek emaniko datuak. Hoi dira benetan ejekutatu gabeko partidak. Jendeari azola zaizkionak. Gero dena biltzen baldin badu solako titular handi batean eta esaten duzu eta poltsa horretan sartzen duzu dena, gizarte zerbitzuak eta gizarte zerbitzuan eginiko inbertsioa sartzen baldin baduzu, eraikinen mantenua, langileen egoera, guzti hori, barruan, halako zenbakiak ateratzen zaizkizu. Baina eske zure arean bertan, promoción económica, dinamización económica partidan, 62.000 euro daude ejekutatu gabe. Eta partida horrek guztira zeukan 184.000. Hau da, gero Andradek esan duen bezala, nik ez dut uste 41 milioi horiek horretarako hainbeste gauzak iteko ematen dutenik, batez be 41 milioi ez diarako, baina esan duen bezala, dendak itxita daude. Badakiguzuk pasatu zula legealdi osoa ukatzen, algortan, edo romon, edo areetan lonjak itxita dozela. Baina lonja itxiak gero eta gehiago dauz. Eta zentzu horretan ejekutatu gabe utzi duzue guzti hori. Orduan, bakoitzak ematen ditu bueltak nahi dituen bezala, eta zerrendatu ditzaken nahi dituen bezala, baina arrakasta bezala zerrendatzea esate baterako el mercado de saldos de Algorta, horrek badauka ere, ez dakit nola deitu. Osea, dendek antolatzen duten zerbait, saldu ezin izan dutena, merkeago saltzeko, arrakasta bezala saldu. Benetan horrek ematen du aditzera zein da zuen benetako kudeaketarako gaitasuna, edo benetan zeintzu diren zuen arrakastak. Eskerrik asko beste norbaitek. Santiago Sainz. Buenos días a todos. Desde luego.
Egun on guztioi, Ignacio entzuten dugunean hitz egiten, ez? Udaletxearen kudeaketari buruz, egia esan harrigarria da, dena arrakastatxoa da, ez? Egia esan oso ondo saldu du bere kudeaketa erabatea eraginkorra izan dela, bikaina izan dela esan du, eta nik esango nuke ez dela horrela, guztiz kontrakoa dela. Esan du aurrekontuaren 2% gastatu dela, baina nik galdetuko nioke eraginkor gastatu alda, nik uste dut ezetz, esan du errekae berria arrakasta izan dela, Erromon eraikizena, eta hemen esan den bezala, bai gaur, bai beste batzuetan, egia esan hori egin alda. Jendearen premiak aintzat hartuta, jendearen iritzia aintzat hartuta, nik uste dut, ez bertara joaten garenean, ikusten dugu ikasketa gelak, urtearen hilabete jakin batzuetan, adibidez, azterketak iristen direnean, unibertsitatekoak, batxilergokoak, gainezka egiten dute, eta ez ditu Erromoko auzoaren premiak asebetetzen. Gaur egun dagoen eraikinaren solairuetako bat ere etzen, bat ere beharrezkoa, eta xautu egintzen dirua, baina hortxe egongo da guk esan arte, edo pensatzen dugun arte, zer egin Erromoko nagusien etxearekin, eraikin hori ere finantzatzen egongo gara. Espero dut, eraberritzen lanak egingo direla. Guk ere hori eskatzen dugu enmienda baten bidez, zuzenketa baten bidez, naiz eta babesik ez jaso enmienda horretarako behar genuen taldetik Erromoko egungo nagusien etxea eraberritzeko. Ez dugu herriak esandakoa entzun eta beharko genuena baino gehiago ari gara gastatzen. Baino jendea entzun izan bagenu agian gastu txikiagoa izango luketen. Bestalde, hori bizilagunek ez zituzten gauzak horrela nahi, baina hori da EAJaren eguneroko kudeak eta hau da. Entzungor egiten dio beti herritarrei eta aurrera jarraitzen du egin nahi duenarekin. Eta hori izan da orain arte erakutsi duten dinamika eta horregatik gaude hemen. Bestalde enpleguaren hobekuntza hitz egin duzu, baina ez dut uste hori gure meritua denik. Kudeaketa onaz eta laguntzen kudeaketaz hitz egin duzu, baina guk kudeatu egiten ditugu, ez ditugu ematen, eta ez da izango ekonomia sustapen arloari esker, zu kudeatzen duzun arlo horri esker egia esan. Hemen ere esan den bezala, ikusten dugu hainbat kale, Santa Eugenia, Algortako beste hainbat kaleetan dendak itxita daude. Eta aldiz gure inguruneko udalerrietan gero eta denda edo azalera handi gehiago irekitzen dituzte eta hain zuzen azalera handi horiek gure getxoko eguneroko betiko dendak itotzen dituzte. Gero unibertsitateak ere hor daude, nahi dugu, uste dugu oso garrantzitsua dela jakintza hori hemen sustatzea eta hortan gure lana ere, udaletxearen lana garrantzitsua da. Bestalde dinamizazioaz ere hitz egingo dut, azaldu edo kritikatuko dut horren kudeak eta ere aurrera gogorarazi nahi dizuet. Funtsen 60 inguru bakarrikan gastatu dela, beraz ez da, gauza hondirik ari hemen dinamizatzen. Enpresa buru, merkatari eta ostalariei laguntzak ere kritikatuko nituzke. Azkenean laguntza horiek dira errotuluak euskeraz jartzeko besterik ez. Horrela lortuko aldugu inbertsioa erakartzea, enplegua hemen sustatzeko, egia esan, hori besterik ez dirari egiten, errotuluak euskeraz jartzen, beste laguntzarik ez dago, ridikuloa da benetan. Bestalde esan dugu, 31.000 milioi euroko geldikina dugula gastu orokorretarako, guztira 40 bat inguru dira. Gero, ogasuneko azkeneko batzordean ikusten dugu, azkeneko kreditu osagarriak, ziurtagiria jaso ondoren, 14 milioi inguru ditugu, horrek esan nahi du, urteko edo ekitaldi fiskaleko lehenengo urte hauetan errepaso handoa eman zaiela diruzaintzako geldikinari. Ez zaizue gustatzen aurrekontu izenaz, ez dakizue akordiotara iristen beste indar politikoekin, eta hortaz ere hitz egingo dugu pleno honetan ikusi dugu azken kreditu osagarrietan
3 milioi euro inguru dijoaztela geldikinera, horrela funtzionatzen duzue zuek, besteen laguntzari gabe, besteen iritzirik gabe, eta zaztakadak emanez geldikinari gogorarazi behar dugu, gastu orokorren 21 milioi horiek, aurreikusteko dirusarren 23% inguru direla. Beraz, agian plantea genezake merkatariei eta ostalariei zergak jeistea eta horrela agian aberastasun gehiago sortzea eta zeharka enplegua sortzea. Iruditzen zait, politika ekonomikoak aurrera eramateko modu interesgarria litzatekeela. Diru-sarrerei dagokienez aurreikuspenaren gainean 32 milioiko desajuste bat daukagu. Esan beharra dago ibiaren kasua. Eta hori beti salatuko dut, ez? Zerga ordenantzaren aldaketa dela eta 175.000 euro inguruko saldo positiboa dugu eta agian ez geneukan zertan horrelako zaztada eman getxoko biztanleei, eta agian ordenantza fiskal hori progresiboa izan zitekeen eta ostalariei eta langilei horrenbesteko presioa ez egin. Baina ez du zue hori nahi izan zuena izan da, dirua bildu eta zuen proiektuetan diru hori gastatu. Bestalde, tutoretzapeko apartamentuen kasua dugu, aurreikusteko baino askoz ere diru gehiago jasoko da. Horrek esan nahi du, askoz ere diru gehiago daukazuela patrikan urtean, eta pentsatzen dut gizarte zerbitzu bat izanik, egoera ez oso positiboan honean dagoen jendea, agian kontuan izan beharko genuke etorkizunera begira, ordenantza fiskal berri bat egin beharko litzatekeela horretarako ere. Gizarte zerbitzuetako gastuetan 1,5 milioi dugu gastatu gabe. Beraz, partida honetan gizarte zerbitzuetaz ari gerenean, nik uste dut dugun diru guztia gastatzea komeni zaigula gizarte zerbitzuez ari gara. Gero, zahartze aktiboa hitz egiten dugunean eta udaletxearen politika zoragarri ez dut ulertzen zergatikan sobratzen diren 52.000 euro ikusen ari gara. Zahartzea errealitate bat da, hemen dago, eta gizatalde honi zerbitzu hobea eman behartzaile. Gero jarraituko dut. Beste norbaitek? Bosketara pastzen gara, beraz, barkatu. Ez dago bosketarik, azken batean likidazioaren berri ematea da puntua, beraz, urrengo puntura pastzen gara, baina beranduegi. Gaina, txandak egin behar da, eta jarraitzen dugu beraz, 40. puntuan, 1345/2000 eta emeretzi zenbakiun dekretuaren berri ematea, transferentzien bidez aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Iaskari jauna. Batzordearen proposamen hau da, transferentziaren bidez aurrekontu aldaketaren dekretu honen jakitun geratzea, 1345/2019ko zenbakidun dekretua, 718.000 eta 38 euroko zenbatekoarekin, ordainketa gehikuntza egiteko finantzaketa. Inork ez baldin badut itxaskatzen urrengora pastuko gineteke, 41. puntuan 1239/2019 zenbakidun dekretuaren berri ematea, kreditua prestatzearen bidez, egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Iaskari jauna. Batzordearen proposamen hau da, kreditu prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketaren dekretu honekin jakitun geratzea, 1237/2019ko zenbakidun dekretua, 30.000 euroko zenbatekoarekin, Punta Begoña galerien balioa nabarmentzekoa 2018 urtea. Inork ez baldin badut itxaskatzen urrengora pastzen gara, 42. puntuan ordainsarien 2,25ko ordainketa gehikuntza egiteko proposamena. Iaskari jauna. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa funtzionarien ordainsariak 2,25 gehitzea ordainsariaren kontzeptuetan 2018ko abenduaren 31an indarran zeudenekin alderatuz 2019ko urtarrilaren 1ko efektuarekin. Gehikuntza ondoko idezperen arabera izango da. Oinarrizko ordainsariak, ordainsari horiek
funtzionari ordaintzen zaizkio bere kidegoa edo eskala txikita dagoen talde edo azpitaldearen arabera eta horretan duen antzinatasunagatik. Horien barruen soldataren osagarriak eta parteko ordainsarien irurtekoak daude. Estatu aurrekontu orokorrei buruzko legek ezartzen dute zenbatekoa. Soldataren zenbatekoa sailkapen taldea edo azpitaldearen arabera ezartzen da eta 24/2018 errege lege dekretuk abenduaren 21-koa sektore publikoaren ordainsariari buruzko premiazko neurriak onesten dituena 3-5 artikuluan zehatuta dago. 2018 urtearekin alderatuz, 2,25 gehitu da. 2008ko abenduaren 31ean indarrean zeudenekin aldatuz. 2019ko urtarrilaren 1 efektuarekin. Hiru urtekoak zenbateko bere izango da azpitalde guztientzat eta lan egindako 3 urteko bakoitzeko ordaintzen da. Oinarrizko soldata bezala, 24/2018 errege lege dekretu abenduaren 21koa sektore publikoaren ordainsariari buruzko premiazko neurriak onesten dituena 3-5 artikuluan zeratu da 3 urtekoen zenbatekoa eta 2,5 gehitu da 2018ko abenduaren 31ean indarrean zeudenekin alderatuz 2018ko urtarrilan 1 efektuarekin. Gero agertzen dira zenbadan bakoitzak kuadro horretan. Ordainsari osagarriak hemen agertzen dira eta zerrendatzen dira zeintzu dire, lanpostu mailako osagarria, gero osagarri berezia, antzinetasuneko osagarri pertsonala eta osagarri pertsonal iragankorrak eta kuadroak berton agertzen dira. Bigarrena, langileen ordainsariak 2,25 gehitzea 2018ko abenduaren 31ean indarrean zeudenei ekin alderatuz. 2018ko urtarrilen 1 efektuarekin funtzionarioen kontzeptu berberetan. Hirugarrena, behin-behineko langileen ordainsariak 2,25 gehitzea 2018ko abenduaren 31ean indarrean zeudenekin alderatuz 2018ko urtarrilan 1 efektuarekin. Hemen zerrendatzen dire, zeintzu dire behin-behineko langileen kategoriak eta soldatak. Laugarrenan, lanpostuen zerrendaren aldaketa onartzea, aipatutako erabakiak aplikatu ahal izateko, eta 5. alkateari ahalmena ematea erabakiak bete arazteko. 6. erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea, baita aurreko 2. puntuan ezarritakoaren arabera aldatuko den lanpostuen zerrenda ere. Bosketara partzen gara beraz zuzenean, inork ez baldin behar eskatzen, bai, Paola Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Buenos días a todas. Egunon guztioi. 24/2018 errege dekretuak gehieneko igoerak, sektore publikoko langileen gehieneko igoerak ezartzen ditu, eta muga horiek ezartzen diren publikoa artikulu 3.2 artikulua da, 3 igoera mota aurkezten ditu, eta lehenengoa hemen plenoan aurkezten dena da 2018ko abenduaren 31ean zeuden soldatak 2,25 igotzea 2019ko uztailaren 1etik aurrera da bigarrena. Hazkundea txikiagoa izango balitz, proportzioan jetxiko litzateke igoera osagarri hori. Hori ez da azaldu plenoan aurkeztu den proposamenean, ez da kigulako zehatz mehatz zenbateko zari gara, eta ministroen batzordeak onartu zain gaude. Pentsatzen dugu gobernu taldeak egingo duela proposamena, bere garaia iristen denean, edo behintzat hori espero dugu, eta soldaten 3. igoera blokea, izango litzateke 0,3koa superabit, aurrekontore superabitean gaudelako, eta hori izaten da produktibitasunaren, eraginkortasunen hobekuntzari dagozkionak, edo destino osagarrian homologazioa, edo pentsio planen bideratzea. Hori ere aurreko plenoan hitz egin genuen. Azkeneko igoera horrek, aurreko urtean bezala, ez da gaur plenoan aurkezturiko proposamenean aurkeztu, eta horregatik abstenitu egingo gara. Iruditzen zaigulako erraz adostu litekeela igoera osagarri hori, adibidez, hirigintza arloan hobekuntzak saritzeko. Horrek erabat saritzen dituelako edo laguntzen dilako
herritarrak edo kontratazio arloan ere egin liteke, ze urtebetez atzeratu da proposamenak telematikoki aurkezteko aukera hori, eta hilabeteak berandutu da Getxoko kapoko argizteriaren azpiegitura hobetzekoak. Bestante, udal euskaltegiko irakasleak, kultura gelaren mende daudenak, hoiek ere zain daude, beraien osagarriak noiz berrikusiko diren. Zerrenda oso luzea da, adibideak besterik ez naiz ari esaten, eta hori guztia egin liteke soldata masaren igoera osagarri horrekin, baina hori ez dago gobernu politikaren barruan. Ez baitute personal politika bat, eta ez daukate eraginkortasuna, soldaten produktibitatea eta berdintasuna horrekin loturiko programarik, eta horregatik abstentzioa izango da gure aukera. Guk hecho que es el grupo que ha intervenido. Bi puntuei dagokienez. Errege dekretu horretan islatzen dira, berak eman du erantzuna, hori da erantzuna. Eta hirugarren puntuari dagokienez askotan erantzun dugu gobernua zer ari da planteatzen. Bai aurreko urteko, bai aurtengo, bai datorren urteko destino bezala. Lanpostuen hurbiltasunean eta konparazioan oinarrituriko hori dena eginda dagoenean, plenora ekarriko da, dagokion bezala. Guk baiezko emango diogu egoera proposamen honi. Eta baiezko emango diogu batez be, batetik sindikatu guztiek ados hauzelako, bestetik iruditzen zaigulako krisi garaietan langile publikoek paretu zituztela beste batzuen akatsak, eta hoiei jeitzi zitzaizkien soldata edo beste batzuetan izoztu, eta gero egia esateko guk taldeak aipatutako 0,3 horretan ere ados gaude, baina kasu honetan, eta esan behar dugu gehiago dela sindikatuek esaten diguten gauzengatik, gobernu taldeak esaten dizkigun gauzengatik baino, baina kasu honetan 0,3 hori iaz eta aurten esan da erabiliko dela lan balorazioaren ondorioak balizko ondorioen balizko finantziazioari aurre egiteko, eta orduan, ados gaude batez be, lan balorazio hori ematen duela bide honean dagoela, abian dagoela, balorazio komitea, hainbat lanpostu balorizatu dira dagoeneko, eta zinbestekoa delako udal honen barren egituraketa eta bertako langileekin egiten diren hainbat justizia, Paulak aipatu ditu batzuk, Martikoenan gertatu izan dira beste batzuk, hoiei konpondu ahal izateko. Eta egia da balorazio hori berandu datorrela, 2016 urtean proposatu genuen guk edo bultzatu genuen gure aldetik aurrekontu negoziaketan balorazio hori, baina azkenean behintzat ematen du legealdi bukaeran balorazio etorriko dela. Beraz, une honetan eta horren inguruan konfidantza bozka bat eman nahi dugu, egia esan bezala konfidantza hori gehiago dator sindikatuek igortzen dizkiguten sentsazioengatik, gobernu taldeak egiten dituen gauzengatik baino, baina tira, espero dezagun balorazioa bukatu dadila, eta 0,3 aurtengoa eta iazkoa, esan bezala, horretarako erabili izatea. Eskerrik asko, este norbaitek, Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Nosotros también vamos a votar a favor. Guk ere alde bozkatuko dugu, soldata igoera honek 2018an gobernu zentralak eta sindikatuek adosturikoa islatzen baitu. Orduan, soldata publikoak azken urteetan 8,8% arte igotzea adostu da, igo dira dagoeneko, 2019an
2025 igoko dela aurre ikusi da, eta datorren urtean beste 2%. Balizko igoerez aparte, BPG-aren igoeraren baitan ere egongo da. Beraz, guk babestu egingo ditugu erabaki horiek. Ignacio Uriarte. Sí, bueno, no lo he reseñado antes, la verdad es que se me... Lehen ez dute esan, pasa egin zait, baina bai iruditzen zait garrantzitsua dela testu ingurua pixka bat kokatzeko. Proposamen honek negoziazio mailaren babesa osoa du, beraz, garrantzitsua da baita ere sindikatuen babes hori. Bosketara pastzen gara, beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos abstentzioak, guk getxo behaz onartu eta geratzen da proposamena eta urrengo puntura pastzen gara. 43. puntuan hain zuzen, Getxoko udaleko eta erakunde autonomoetako diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena 2016-2019 aldia. Idazkari jauna. Batzordearen proposamen hau da. Bat, Getxoko udalaren eta haren erakunde autonomoen diru laguntzen plan estrategikoa 2016-2019 aldia izeneko dokumentua aldatzea 6. ildo estrategikoari fitxari dagokionez zeltasun hauekin. 6. Familien gastu orokorretako laguntzea eskolatuta dauzkaten seme alaben hezkuntzatik eratorriak. Aldaketarako 6. ildo estrategiko fitxa sartzen da planari erantzia aurreko proposamenari jarraiki aldatua eta proposamen honen erazkin gisa ipintzen da. 2. Erabaki hau etaren erazkina argitaratzeko aginduko da. Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udalaren webgunean. 3. Erabaki hau udalerro guztiei eta beraren mendeko erakunde autonomiei jakinaraztea. Bai, denok dakigu moduan, Ciudadanos udaltalde politikoaren aldetik zuzenketa bat aurkeztua izan da, behaz egokia ikusten baldin badugu, lehenengo zuzenketari ekingo genioke aurre, bosketara ekingo genion, eta segun emaitza dukan bosketa, gero boskatuko genuke maigainan jarritako puntuaren proposamena. Ados? Beraz, Ciudadanos udaltalde politikoak dauka hitza, zuzenketari aurre egiteko, irakurketari aurre egiteko. Santiago Sainz. Doy lectura a la propuesta final, tal y como quedaría de... Ken proposamena irakurriko dut, akordio proposamena bat, diru laguntzen plan estrategikoa onartzea, 2016-2019, 6. ildo estrategikoari dagokionez. Bat, helburu espezifikoak, bat, familien gastu orokorretan laguntzea. Eta honela geratuko litzateke idatzita. Aldaketa, hildo estrategikoaren fitxa, aurreko proposamenari jarraiki aldatu eta proposamenen erantzkin gisa ipintzen da. Gure ideia da, diruz lagundu daitekeen ikasketa aukera, diruz laguntzea, etorkizunean hildo estrategikoko dokumentua aldatu beharrik gabe. Zabaltzen dugu, norbaitek nahi baldin badu bitxartu, hoxe da, momentua. Bai, keltze iguren. Egun on guztioi. La modificación de la línea... Hildo estrategikoen aldaketaren oinarria da plan estrategikoan gizartearen errealitateari egokitzea. Inden proposamena da adingabeen erreferentzia kentzea beste pertsona gizatalde batzuei lekua irekitzeko, adibidez, kurtsoa errepikatu dutenei edo adinez dagokiena baino adinez nagusiagoa direnei, adibidez, adin nagusitasuna iristen direnak oraindik ikasketan ari diren bitarte. Dice el término escolarizados. Pero no compartimos. Baina ez gaude ideia honekin ados, baiz izan ere idazketa horretan adieraztatuko diru laguntzen deialdia, egun lehenengo artikuluak regulatzen duenak, laguntza horiek izango lirateke eskola adinean, eskolan dauden seme-alaben ikasketak diruz laguntzea, 5 urtetatik DBH mailara. Eta hortaz,
izango litzateke hezkuntza gastuetarako orokorrean. Enmendakinarekin, zuzenketarekin, adibidez, familia batek diru laguntza eskatu dezake 30 urteko seme edo alaba batenentzat, adibidez master bat egiten ari denentzat, hori sartuko litzateke. Baina laguntza horiek jatorrian ez daude kasu horietarako pentsatuta, daude pentsatuta adingabekoen hezkuntzarako, hau da, 3 urtetik 3 urte ditutenentzat DBH amaitzen duteneko adinera arte. Eta horregatik ez dugu emendakina onartuko eta aurka bozkatuko dugu. Egunon guztioi. Guk daukagun irizpidea da, irizpideak ez direla egokiak proposamenean eta Ciudadanosek egiten duen proposamena ere ez du kakoan ematen, abstenituko gara. Beste norbaitek? Bai, Santiago Sainz. Con esta enmienda lo que quería hacer es, como bien ha dicho Kelche, sería abrir la puerta a otro... Zuzenketa honekin ateak ireki nahi ditugu beste diru laguntza mota batzuei, udaletik eman ditzakegunak baino diru laguntzen plan estrategiko aldatu gabe. Urtero oinarri batzuen bitartez ateratzen ditugu laguntza hauek eta orduan oinarri horiek bakarrikan aldatu beharko genituzke, nahiko bagenitu laguntza horiek zabaldu, doktorego bat egiteko edo master bat egiteko. Baita ere batxilergoa egiteko, ze horrek ere kostua du eta orain ez da ari hori diruz laguntzen eta batxilergoan ure ustez funtseskoa da gure aurren gure gazteen prestakuntzan. Hortaz, guk proposatzen dugu oinarri horietan batxiler ikasketak diruz laguntzeko aukera ere jasotzea naiz eta ikasketa horiek ez nahita ezkoak izan. Gure ustez, ekimen positiboa da eta ikusten dugu gobernu taldeak ez duela aurre ikusten aukera hori eta horregatik kendu nahi nuen eskola umeen azkeneko eskolarizatuen azkeneko zati hori. Zen nire ustez, batxilergoa oso garrantzitsua da, erdi mailako titulu baterako sarbide ematen dizu, adibidez, naiz eta ez gero unibertsitatera joan. Eta pleno honetan ikusten badugu oinarri horiek zabaltzeko aukera, adibidez unibertsitate ikasketara zabaltzeko edo gradu ondoko ikasketetara, ez genuke zertan diru laguntzen plan estrategiko aldatu, askoz ere zailagoa baita, beraz, urtero oinarriak aldatuko bagenitu, baliozkoa izango litzateke, baina ikusten dugu ez dela talde honen lehentasunetako bat, ez dela gure gazteen hezkuntza nire ustez hau zen neurri logikoena gero oinarriak zabaldu edo ez planteatzeko funtsezkoa ere ditzen zitzaidan, hori diruz laguntzean nire ustez eta nire alderdiaren ustez garrantzitsua den zerbait. Kasu honetan, adibidez, batxilergoa diruz laguntzea gaur egun ez baita ari hori egiten eta horrela zabaldu genezake. Hori zen gure asmoa, besterik ez. Bestela zuzenean pasatuko inateke bosketara, zuzenketari dagokion bosketara. Beraz, zuzenketaren alde, Ciudadanos, talde politikoa, abstentzioak, guk Getxo Bilduk eta Alderdi Popularrak eta aurka jeltzaleak eta sozialistak beraz bertan bera geratzen da zuzenketa eta pasatuko ginateke gainean jarritako, puntuan jarritako proposamenen inguruko eztabaida norbaitek nahi baldin badu hitzartu edo bestela bosketara pasatuko ginateke zuzenean. Bai, Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Puntu honetarako eta urrungo 3 puntuetarako, hau da plan estrategikoen aldaketari buruzkoetarako, guk esango dugu askotan esan izan duguna, diru laguntzen plan estrategiko hori ia hilzorian jaio zen, EH Bilduren eta EAJren akordio baten ondorioz, sartu baitzituzten diru laguntzen plan estrategiko horietan, familiak presoei bisitatzera joateko hildo bat, gu aurka gaude, aldio estrategiko honen aurka gaude, eta hau plan estrategikotik kendu arte, hau da presoen familiei laguntzeko hildorik kendu arte, abstenitu egingo gara, ez dugu babestuko. Eta urrengo 3 puntuei dagokin ez ere abstenitu egin beharko gara eta guretzako ez dago zuzenketa posible gehiagorik. Hori da guretzat
egin behar dena. Presoen familientzako diru laguntzak kendu, beste irten bidirik ez. Egunon berriro ere. Lehen Keltzek aipatu du giza egoera moldatu behar da eta kontuan hartu behar dela, eta hori da kakoa. Eta guk pentsatzen dugu giza ezberdintasunak haunditzen ari direla gero eta gehiago, eta diru publikoarekin ematen diren laguntzekin horri heldu beharriako batez be. Giza ezberdintasunak zelan berrak orekatzen diren, eta egiten dugun irizpideekin berni mantentzen da. Ematen da diru orokor bat, eman zitzaion dirua behar duenari, eta horrekin orekatu dena, ezta? El dinero que se destina a esta ayuda bien podría... Laguntzara bideratzen den dirua erabiliteke gazteen desberdintasunak orekatzeko, ahulenak direnak. Beste norbaitek? Santiago Sainz. Desde luego esta propuesta del plan estratégico de... Diru laguntzen plan estrategikoak proposamen bat egiten du eta gu ados gaude. Hala ere ezin dugu alde bozkatu. Izan ere, guk uste dugu ildo honetan aldaketa bat egin beharko litzatekeela, lehen esan bezala. Hau da, eskolatze atalak kendu beharko litzateke. Izan ere, gaur egun ez zaie aukera ematen pertsona horiei. Hau da, batxilergoko ikaslei, erdi mailako graduko eta lanbide heziketako ikaslei ez zaie laguntzarik ematen eta unibertsitate graduetara pasa genezake kontu hori eta gradu ondokoetara ere. Guk uste dugu funtsezkoa dela puntu hori kentzea, izan ere, horrek eragozten digu gero beste oinarri handizaleagoak sortzea eta batez ere kontua da baliabideak ematea familiei, batez ere baliabideak ez dituzten horiei. Gastua oso handia delako, hilero gastu handia daukate lako familia ekonomian, eta guk uste dugulako hori dela modua, edo modurik onena kasu honetan, gure udalerria aberasteko. Gero ikasle horiek, erdi mailako gradua, lanbide heziketa edo unibertsitate gradua egin ostean udalerrian gera daitezen eta tresnak ezagutzak izan ditzaten euren negozioa bertan irekitzeko eta ez soilik diru laguntzak emateak gaur egun egiten dugun bezala derrigorrezko hezkuntzarako. Guk uste dugu edatu beharko liratekeela laguntza horiek eremu horietara. Guk esan beharra daukagu hori areagotu beharko litzatekeela eta kentzen dela erreferentzia adingabei eta guk hori helarazi diogu jadanik udaleko barne zerbitzuei. Horregatik pozik gaude ikusteaz benetan egikaritzen dela aldaketa hori, baina guk begibistakoa den bezala ez dugu alde bozkatuko ez delako hori kontuan hartu, ez dituzuelako kontuan hartu gure ekarpenak zentzu horretan. Bozketara pasten gara beraz, proposamenaren alde, Jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak, guk Getxo Bildu Alderdi Popularra eta Ciudadanos beraz onetsita geratzen da proposamena eta hurrengo puntura pasatzen gara. 44. puntura zuzen, Getxoko udaleko eta erakunde autonomoetako diru laguntzen plan estrategiko aldatzeko proposamena 2016-2019 aldia. Idazkari jauna. Batzordearen proposamen hau da, bat Getxoko udalaren eta haren erakunde autonomen diru laguntzen plan estrategikoa 2016-2019 aldia izeneko dokumentua aldatzea, hirugarren ildo estrategikoari gizarte ekintzetako SFL inz dagokionez. Hau dakarren lekuan, 4-2016 jardun ildo estrategikoak, plan estrategiko honetako jardun ildo estrategikoak udalaren eta erakunde autonomen diru laguntzen ildo edo helburu zehatza jasotzen dituztenak aurrekontu ekitaldi bakoitzean alda daitezken arren, honako hauek dira eskumen arloen arabera, eta hor jartzen da, eta hurrengoan jartzen du, zer nahi da adierazi proposatzen den aldaketarekin. Bigarrena, erabaki hauetaren eranskina argitaratzeko aginduko da, hirugarren ildo estrategikoaren fitxa berria, Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udalaren webgunean, eta hiru erabaki hau udalerro guztiei eta beraren mendeko erakunde autonomoi jakinaraztea. Bai, puntu honi dagokionez, gobernuaren aldetik aurkezpen txiki bat azaldu nahi da, behaz Elena Koria, zurea da hitza. Bai, egunon.
El objetivo de estas modificaciones... Aldaketa hauen helburua da batetik erraztea pertsonen gizarteratzea, emigranteen, migratzaileen gizarteratzea, erraztea, eta bizigidetza sustatzea kulturartekotasunean oinarrituta. Eta bestalde gizarte proiektuak sustatu nahi dira Getxoko udalerrian. Hala, Getxoko inmigranteen plataformak esperientzia eta ibilbide luzea dauka harreran eta kulturarteko bizikidetza. Eta hori gauzatu egiten da koordinatutako proiektu batean. Eta hori Getxoko udalak diruz laguntzen du 2008 urtetik. Horrela, udalak uste du eremu honetan garatutako jarduera osagarria dela udalak egiten duen jarduerarekin. Hau da, guk zuzenean egiten dugu jarduera hori eta bat datoz eta gainera nabarmendu egiten da pertsonek eurek zuzenean egiten duten lana harrerari dagokionez. Hala, proiektuak esartzeari dagokionez, hemen Getxon kasu honetan, BBK Obra Sozial Fundazioak badauka esperientzia eta ibilbide luzeak udalerrian eta gainera aliantza estrategiko adostua daukagu Getxoko udalaren artean eta BBK Obra Sozialaren artean. Eta horrela erakundeak Urgulkalean daukan lokalaren erabilera zehaztuko da. Eta horrela sartze aktiboa eta ekintzailetza sustatuko ditugu, edo sartze edo heldu egite prozesua. Horrela gure proiektua eta konpromisoa gauzatuko dugu BBKarekin batera eta aurreikusitako proiektuak aurreikusten du banaketa bereizia egitea bi gunetan. Horrela lehenengo solairuan egongo dira heldutze prozesu aktiborako espazioak eta Getxo horretan dago murgilduta 2006tik. Esta planta cuenta con 3... Solairu honetan 380 metro karratu daude eta zerbitzu beharrezkoekin atxeden gunea egongo da, jolas gune bat, bilerak egiteko gunea eta gune polibalentea. Eta auzoko adineko elkarteek, Algortako adinekoen AJAGE elkarteak erabili ahalko du solairua. Eta gainera, egungo jarduerak errespetatuko dira. Izan ere, bertan zenbait jarduera eskaintzen dira adinekoentzat lokal horretan. Guztira, aurrekontua 500.000 euro ingurukoa da eta horietatik Getxoko udalak 400.000 erreserbatu ditu. Eta herritarrek aukeratutako proposamenak egikarituko ditu. 2019ko prozesu parte hartzailean proposatutakoak. Herritarrek erakutsi zuten ados zeudela adinekoentzat lokalak birgaitzearekin eta hori egingo da. Puntu honetan ere, EH Bildu udaltalde politikoan aldetik zuzenketa bat aurkeztua izan dela, beraz, EH Bilduren aldetik egokia ikusten baldin baduzu, zuzenketa honi irakurketari egitea, beraz, aurrera Nerea Jarrobia. Ni diru laguntza izenduna proposatzen zaizkigu diru laguntzen plangintza estrategikoan sartzeko, baina zan behar du goietako bati ez digula zantzu handirik ikusten, ez dakigun orain udalak, BBK bezalako banketze izaera duen fundazio bati dirua eman bar dion. Eurek euren buruari buruz hitz egiten dutenean diote estatuko kaudimen handieneko banketzaren akziodunak gara, eta diru sarrerak dibertsifikatzen ditugu gure gizarte ekintzaren etorkizuna egonkortzeko eta bermatzeko. Eta antza denez, Getxoko udaleko gobernu taldeari iruditu zaio zutela diru sarrera nahikorik eta BBKaren aldeko diru laguntza izenduna proposatzen digute. Aitzakia ederra bilatzen dute, momentuz soilik eurek ezagutzen duten proiektua. BBK bada lokal baten jabea eta lokal horretan edadetuentzako espazioak egokituko dira eta era parte hartzaile batez. Helburua ondo ikusten dugu, baina udalak diru hori jarri behar badu hitzarmen baten ondorioz edo berari dagokion aldeari erantzuteko ez dugu uste diru laguntza izendunaren figura biderik egokiena denik. Horrezegaitik hauxe da egin nahi dugun proposamena. Zeharkako proposamen modifikatzailea, esaten denean 3.8 Getxoko etorkinak plataforma federazioarentzako diru laguntza izenduna, 3.9 puntuan esaten denean Bilbao Bizkaia Kutxa BBK erakundaren aldeko diru laguntza, esatea bakarrik 3.8 Getxoko etorkinak plataforma federazioarentzako diru laguntza izenduna. Beraz, nahi baldin baduzue, EH Bilduk aurkeztuako zuzenketaren inguruan zabalduko genuke eztabaida eta gero bozketari ekingo genioke aurre. Beaz, Susan Andoio, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Bueno, nosotros no podemos estar más de acuerdo. Eskerrik asko alkate jauna, guztiz ados gaude EH Bilduren zeharkako emendakin honekin. Guk uste dugu aurkezpena nola egin den egokia dela,
lankidetza esarri da BBKarekin eta hori nola aurkeztu den gure ustez ez da parte hartzailea izan, oposizioko taldeekin gutxienez. Ez dakigu zer nolakoa den lankidetza eta zein den akordioa edo zenbat diru inbertituko duen BBKak honetan. Horretaz gain, kontuan hartu behar da, helburua dela, guretzat behintzat, espazioak kentzea. Baliabide hori zeukaten adinekoek eta dinamizatzeko aukera zegoen edo betzeko aukera zegoen, baina egiten dena da baliabideak kentzea pertsona horiek gero eta gehiago direnak gainera. Guztiz ados gaude, EH Bilduk aurkeztutakoarekin, emendakinarekin guztiz ados gaude, zentzu horretan. BBKarentzako diru laguntzaren boska, desberdina izango litzateke hauze gabe. Gracias, señor alcalde. Nosotros... Eskerrik asko alkate jauna, aurka bozkatuko dugu, mozioaren aurka bozkatuko dugu. Behingoz, gobernu taldeak apustua egingo du, Urguleko areto hori egokitzeko adinekoentzat, Algortako adinekoentzat, lankidetza hitzarmen bat esarriko da eta gero kreditu gehigarria onartuko dugu eta uste dugu bai, berandu egin dela, deskontu denboran lehen esan bezala, baina gobernu taldeak hausnartu egin du, etengabeko mozioa kontuan hartu ditu, Alderdi Sozialistak eta Popularrek ere aurkeztu ditugu mozioak Urguleko aretoaren erabileraren inguruan eta gainera hori lotuko dugu gazteekin nolabaiteko belaunaldi arteko harreman profesionala egon dadin. Eta guri ondo iruditzen zaigu, berandu dator, baina inoiz ez da berandu posa handia bada. Horregatik, alde bozkatuko dugu. Bestela jungo inateke EH Bilduk aurkeztutako zuzenketa bozkatzera. Beraz, zuzenketaren alde, EH Bildu eta guk getxo, abstentzioak, Ciudadanos aurka, jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popularra beraz bertan bera geratzen da zuzenketa eta jungo ginateke lehenengo puntuan agertzen den proposamenaren inguruko eztabaidara nahi baldin baduzue zerbait esan edo bestela bozketara zuzenean. Bozketara pastzen gara beraz, bai, Nerea Ijarrubia. Bai, bueno. Kasu honetan, lehen esan dugun bezala, ari zarete proposatzen BBKko fundazioari dirulaguntza emateko dirulaguntzen plan estrategikoan aldaketa bat egitea. Eta esan bezala, eta adierazti dugun bezala, zalantza ugari sortzen zaizkigu banketze fundazioari udal partida bat emateak, ez? Jakin badakigu gainera zertan datzan nagusientzako espazioa egokitzea, jakin barik gainera zertan datzan nagusientzako espazioa egokitzeko proiektua. Izan ere, lortu dugun informazio eskaza, mediotatik iritsi zaigu. Oraindik ez daukagu bertan garatuko den proiektuaren berri eta azetasunen berri. Kontuan izanik gainera, ari garela, hemen, oraintze bertan onartuko dena izango da, Kutxabanken 57%aren jabetza duen fundazio bati dirua ematea. Hau da, onartzen ari dena. Eta erabat desados gaude, Elena Koriak arloaren arduradunak adirazi duenarekin. Honetan ez da adierazten BBKaren konpromisoa getxostarrekiko. Adierazten dena da Getxoko udalak hartzen duen konpromisoa BBKarekiko, bai. Ze dirua ematen ari gara guge udala bera ematen ari da dirua. Eta BBKaren konpromiso bat, getxostarrekiko konpromisoa benetan lortu halko bagenu, bestelako neurri batzuk eskatu halko genizkioke banketzeari, besteak beste etzen kaleratzeak getxon ez ematea, ez? Beraien izenean. Eta edo bestelako neurri batzuk, baina ez desde luego 200.000 euro ematea beraiei. Banketze bati Getxoko udalaren diru partida helaraztea ez zaigu modurik egokiena iruditzen, nagusiek behar dituzten beharrei erantzuna emateko. Zalantzarik ez dago, nagusi asko daukagula udal herrian, baina bestelako formula batzuk ere beharrezkoak izango lirateke benetan hoiei erantzuna emateko. Eta hor dago udal kudeaketa zuzenaren aldeko proiektuak. Zuzenean udala izatea kudeaketa proiektuek martxan jartzen dituena. Diru publikoa udala izatea zuzenean gestionatzen duena. Eta ez ekimen pribatuetatik bultzatutako proiektuak babestea dirua udal eremu publikotik eremu pribatura pasatuz. Beraz, hauek dira arrazoi nagusienak, ez dugu ulertzen banketze bati, edo behintzat banketzearen jabetza nagusia duen fundazio bati dirua eman behar izatea,
eta bestelako kudeaketa zuzena eta publikoaren alde egin nahi dugu. Susana Andoyo. Bueno, suscribimos. EH Bilduk esandako guztia hartzen dugu eta onartzen dugu. Apur bat gehitzearen, esan beharra daukagu, proiektua berez ez dugula ulertzen, ez dugu ulertzen. Aurrekontu parte hartzaileek oso argi esaten zuten. Getxoko herritarrek eskatzen zuten lokalak gaitzeko, adinekoek horiek erabil ditzaten eta espazio atsegina izan dezaten neurentzat. Eta diru laguntza hau ematen da, eta proiektua honela planteatzen da. Gainera ez daukago informaziorik, horren inguruan ez dakigun zer nolakoa den lankidetza, dirua ematen diogu bebekari eta gainera espazio hori erabiliko dute jatorrian adinekoentzat zen espazio hori murriztuko dugu. Eta zinegotziak berak azaldu egin du elkarte bakarra egongo dela bertan, ez dakit, baina Romoko kulturetxean esan zen hori ez zela elkarte bakar batek erabiltzeko, ez dugu beraz ulertzen zein den irizpidea, badakigu areetan eta Romon eta Algortan eta Andramarin espazio ez dela nahikoa, hori jakin badakigu eta guztiz erakutsi eginda eta islatu eginda ez dela nahikoa. Haiek erakutsi dute gai direla jarduera asko egiteko eta euren espazioa behar dutela. Guk horrela ulertzen dugu. Uste dugu baliabideak murrizten ari direla eta gainera aurrekontu parte hartzaileei muzin egiten zaie kasu honetan. Bosketara pastzera, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos aurka, guk Getxo eta EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da puntua, eta urrengo puntura pasatzen gara, 45. punturein zuzen, Getxoko Udaleko eta Erakunde Autonomoetako diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena, 2010-2019 aldia, hoxe da izango litzateke 7. aldaketa. Idazkari jauna. Batzordearen proposamen hau da. Getxoko Udalaren eta Erakunde Autonomoen diru laguntzen plan estrategikoa 2010-2019 aldia izeneko dokumentu aldatzea 6. kirol sustatzea dagokionez. Bertan agertzen da zer dakarren momentu honetan eta jarraian agertzen da zer jarri nahi dagoen proposamen honekin. Aldaketarako proposamenaren edukian 6. hiru estrategikoaren fitxa berria sartzen da, planari erantzia, horreko proposamenari jarraiki aldatua eta proposamen honen erantzkin gisa ipintzen da. Bi erabaki hau eta haren erantzkina argitaratzeko aginduko da 9. hiru estrategikoaren fitxa berria, Bizkaiko aldizkari ofizialean eta horaren webgunean. Hiru erabaki hau udalarro guztiei eta beraren mendeko erakunde autonomi jakinaraztea. Eskerrik asko. Puntu honi dagokionez, jakin bakizue EH Bildu udaltalde politikoaren aldetik ere zuzenketa bat aurkeztua izan dela. Beraz, egokia ikusten baldin baduzue, lehenengo EH Bilduren zuzenketaren irakurketari ekingo genioke aurre, boskatu eta gero maigainan jarritako proposamenaren eztabaida zabalduko genuke eta boskatu gerago. Beraz, Ibon Rodríguez, zurea da hitza. Getxo Udaleko eta Erakunde Autonomoetako diru laguntzen plan estrategiko aldatzeko proposamenari zeharkako proposamena. 2016 eta 2019 aldia 7. aldaketa. Zeharkakoa zioa dio. Proposamenaren azaltzen zaizkigun arrazoiak dira diru laguntzu berri horiek hauek abiatzeko ez ditugu zalantzan jarriko. Egia da, urte horrenak ospatzen hasi daitezkela kirol taldeak eta hori euren sendotasunaren irudia izan daitekela. Eta herrian sustraitu dauden kirol taldeek ospa ditzakete urte horrenak eta horiek laguntzea ontzat jotzen dugu. Gauza bera esan dezakegu nazioarteko kirol txapelketen inguruan eta egia da batzuk urtero ospatzen direla eta beste batzuk noizbehinka ospatzen direla. Arrazoi guzti horiekin ados egon gaitezke, baina egoki ikusten ez duguna da aukeratutako bidea. Diru laguntza izenduna hain zuzen ere. Zer gertatzen da urtean, urte hurren bakar bat eta nazioarteko txapelketa bakar bat dugunean, ez da garaz hori, baina bat, bi edo hiru urte horren izaten baditugu, zer egingo genuke orduan? Diru laguntza lerro izendun berriak sortu? Horri, ez diogu logika handirik ikusten. Asko be logikoagoa litzateke, diru laguntza lerro berriak sortu behar badira, lehian banatzen direnetakoak izateko. Beraz, hau da egin nahi dugun zeharkako proposamen ordezkatzailea.
esaten duenean 16.11 izenduna, 16.12 izenduna, esan dezala 16.11 diru laguntza lerroa leian banatzekoa eta kirol talderen urteurren desberdinak ospatzeko erabiliko dira. 16.12 diru laguntza lerroa leian banatzekoa eta maiztasuna zehatzea ez duten nazioarteko kirol txapelkate desberdinak laguntzeko dena. Eskerrik asko, Álvaro González. Bueno, la concurrencia competitiva... Leia funtseskoa da diru laguntzak ematerakoan eta alderaketa bat dagoen diru laguntza guztiei dagokienez. Kirolaren kasuan, oinarri batzuk ezarri behar dira leia hori esartzeko eta proiektu guztien arteko konparazioa egiten da leia egutegietan oinarrituta eta txapelketa guztia kontuan hartuta. Faktore horiek nahiko objektiboak dira, izan ere guztiok eskura ditzakegu datu horiek baldin eta ikusi nahi baditugu. Eta badaude zeharkako irizpideak objektiboak direnak proiektuak neurtzen dituztelako eta diru laguntzen oinarrietan behar bezala argitaratuta daude. Diru laguntza izendunen kasuan, askotan, zaila izaten da deialdi publikoa ez egitea. Eta hori da jorratzen ari garen bi lerroen kasua. Kirol taldeen urteurrena aipatu dugu. Kirol taldeek ez daukate antzik eta oso zaila da urteurren guztiak barne hartzea. Eta araudiak esaten duen bezala nahiko zaila da. Bigarrenik, nazioarteko txapelketa ofizialak ospatzen dira. Guztiak ez dira urtero egiten eta azkenengo legegintzaldietan behintzat ez da ofizialik ospatu. Munduko txapelketa ofizialik ez da hemen ospatu, Getxon. Horrez gain zaila da ulertzea txapelketa guztiak behar desberdinak dituela eta kirol motaren arabera zaila da dena bateratzea eta diru laguntza publikoa esartzea zaila da. Proposamena egiterakoan harremanetan jarri gara nola ez beste administrazio batzuekin ohitura handiagoa daukatenak horrelako eskaera jasotzeko eta beti erakutsi digute ez daudela oso pozik, ez eskatzaileek, ez administrazioak. Ez daude oso ados egindakoarekin eta oso pozik eta horregatik diru laguntza izendunak egiteko proposatu ziguten. Hau da, orain planteatzen diren bezala, hildo bakoitzeko edo lerro bakoitzeko bat eman beharko litzateke diru laguntzen araudiak esartzen duen bezala. Ibon Rodríguez, zure da hitza. Hombre, Getxon badaude kirol arloan okerrez banago eta honi jarraituz 10 lerro desberdin diru laguntzak emateko. 10 lerro desberdin. Lerro horien artean diruz laguntzen dira oinarrizko kirola, kirol desberdinetako oinarrizko kirola kiruz laguntzen da eta horretan kontuan hartzen da zenbat partaide dauden, nondik datozen partaideak, getxostarren diren kopurua, euskara, emakumezkoena, hainbat kirol proiektua, hainbat gauza kontuan hartzen dira. Ondoren, bigarren lerroan, diruz laguntzen da leia, nolabait izateko. Baina ezke gero badauzkagu beste lerro batzuk diruz laguntzeko herri kirolak, eta hor sartzen dira hainbat kirol oso desberdinak, hiriak eta estropadak esate baterako sartzen dira hor. Baina ezke lerroz diruz laguntzen dugu ere, kirol estremoa eta horiek badauzka bere zailtasunak ere neurtzeko eta lerro guzti horietan, zuk aipatu dituzun zailtasun guzti horiek gainditu dituzue. Eta bapatean topatzen zarete zailtasun bat, txapelket, maiztasuna finkoa ez duen txapelketa bat diruz laguntzeko. Berdin zaigu, beste batzuetan egiten duzuen bezala kirol proiektua eskatu, partaiden kopurua neurtu, guzti hori egin dezakezue baita ere, berdin zaigu, bakoitzak aurkeztuko du, batek aurkeztuko du estropadak eta beste batek aurkeztuko du nahi duena, sokatira nazioarteko txapelketa, bakoitzak ikusiko du, baina zailtasunaren aitzakia, beste 10 lerro desberdin, oso kirol desberdinak desberdin artean banatzen duenean dirua, iruditzen zaigu benetan nahiko kaskarra aurkeztutako emendakin honi zerbait esateko. Beste norbaite, bestela bai, Enrique Olaso. Ez, bakarrik esateko diru laguntza normatiboa kasu honetan, zehaztu egiten badugu horren beste,
azkenean geratzen gara bai edo bai nominatibo izan behar da, eta zer gertatzen da, nominatiboen kopurua hunditzen direla, eta guk erabat kontra gaude horrekin. Azkenean, irizpide orokorretan sartzen dugu, zehatzak diren puntuak eta zehatzak diren horiek justifikatzeko esaten dugu bai edo bai nominatiboak izan behar direla. Azkenean zer egiten dugu, gure irizpide orokorrak trakestu, aldatu eta gure nahira bideratu, eta horrekin ez gaude bat ere ados. Zuen proposamenari baiezkoa emango diogu. Beraz, zuzenketa bozkatzera goaz, zuzenketa EH Bilduk aurkeztutako zuzenketaren alde, EH Bildu eta guk gaitxo abstentzioak, Ciudadanos, aurka, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra. Beraz, zuzenketa bertan bera geratzen da, eta jungo inateke maigainean puntuaren arabera jarritako proposamararen eztabaida zabaltzera, inork nahi baldin badu honetaz zerbait ezan, bai, Ibon Rodríguez, zure da hitza. Bai, behin ja gobernua proposatuko aldaketan sartuta, gu lehenik eta behin argi eta garbi esan dugu, etzegula bat ere iruditzen, ondo iruditzen, Getxo Kirolakeko presidenteak dirulaguntza berri hauek gauzatzeko erabili duen prozedura. Gure ustez, Getxo Kirolakeko kontseilu artezkariak funtzio bat du, eta hori ez da bete. Eta bestetik, Getxo Kirolakeko artezkari kontseiluari errespetua zartzaio. Bertan gaudenok, ez gara beste inor baino gehiago, baina gobernukideak edo ez izan deno gara herritarren ordezkariak, eta horregatik zor zaio artezkari kontseilu horri errespetua. Presidenteak ez dio galdetu Getxo Kirolakeko kontseiluari artezkariari zer iruditzen zaio proposamena. Ez dio ez da kontseilu artezkariari honen berri eman aldez aurretik, guk galdetu genuen. Ez dela hau elitzateke gai ordenan sartuta egongo. Eta esan bezala ez du informazio modura ere gai ordenan sartu. Esan bezala kontseilu artezkari herritarren ordezkaria den heinean, eta gainera kontseilu artezkari horri pleno honek bideratu dio kirol politikaren eztabaida ia guztia, eta gainera era itxian, esan behar da momentuz ere era itxian ospatzen dalako eztabaida hori, eztabaida hori ukatu egin dio Getxo Kirolakeko presidenteak, asmatu ditu bi diru laguntza izendunak eta zuzenean pasatu ditu Ogasun taldera. Eta esan dugun bezala, gero hitz egingo dugu, Arenaz taldeari eman nahi dizkio zuen 40.000 euro edo Elabra Maritimoari beste 25.000. Eta esan dizuegu, ze arazo ikusten diogu, ze Arenazek aurten ospatzen du 100. urte horrena, baina datorren urtean ez. Eta orduan nori emango diogu izenduna eskatzen duenari, edo 2 edo 3 bat dira, gero arazoak sortuko dira, eta gero beste lerro batzu sortuko dira. Guri iruditzen zaigu izenduna planteatzen dienean da, batez be, leian ez direlako jarri nahi gauza horiek, baina kontuan hartu behar dugu azken finean, udara honek bitarteko murritzak dituela, edozein udalak bezala, eta bitarteko murritza horiek denen artean banatu behar dira. Klaro, izendunak direnean, eta horretarako gero ikusiko dugun kreditu gehigarria eskatzen denean, ez da leian sartzen. Zaila da, beste hainbat eta hainbat kirol taldek jasotzen duten diru laguntzarekin alderatzea, baina hori da gertatzen dena. Eta esan dugun bezala, etorkizunerako gure ustez, kudeaketa arazoa planteatuko digu. Ari gara plan estrategikoaren aldaketaz, eta zuek egiten duzuena ez da bat ere estrategikoa da. Guztiz unean unekoa da, eta horrek ez dauka inolako logikarik. Beraz, esan bezala, presidenteak erabili duen prozedura errespetu falta izugarria iruditzen zaigu, eta bestetik aukeratutako bidea okerra iruditzen zaigu, eta desde luego orain arte presidentak emaniko azalpenak edo jaso dugun txostenean dauzkagun azalpenak eskazak edo ez nahikoak dira. Eskerrik asko, beste norbaitek, Enrique Olaso. Bai, hemen berriro ikusten dugu atzamarra erabiltzearen arriskua. Neuk erabaki presidenzialismoa arriskua. Alde batetik, diru laguntza nominatiboak hori indartu egiten du, baina beste aldetik, azterkaritza kontseiluan egondako jokabidea hildo beretik doa.
Eta beste aldetik, aipatu nahi dugu beste gauza bat, zalantza daukagu noraino, ildo estrategiko gehiago sartzen diren neurrian eta sartu egiten direla elite kirol ekintza gehiago bultzatu, gehiago indartu, ze indartu egiten dira pilo bat, noraino, hildo estrategiko gehiago jarrita, benetazko hildo estrategiko egokienak noraino bultzaten diren. Eta zeintzu dira horiek? Emakumeak sartzen dira kiroletan? Oinarrizko kirolekintzak egiten dira gero eta gehiago? Gizartean dago osasun kultura sartuta? Gure ustez, egiten duzuen proposamenarekin hau difuminatu egiten da, kontra egingo du. Eskerrik asko, beste norbaitek. Bozketara pastzen gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, aurka, guk, Getxo eta EH Bilduk, behaz, onetsita geratzen da, puntua eta hurrengo puntura pasatzen gara, 46. puntura zuzen, konpromiso kredituak 2020 eta 2021 ekitaldietarako honesteko proposamena, Zatiztegi kaleko 1 eta 9 zenbakien arteko eremuan Urkijo Baso Mazela egonkortzeko obretarako. Idazkari jauna. Batzordeen proposamen hau da. Ikusirik, alde batetik nola azpiegitura eta zerbitzuen arloa atxikitutako unitate buruak eskaera egin izan duen konpromiso kredituak 2020 eta 2021 ekitaldietarako honesteko zenbatekoak 600.000 euro jotzen duela, Zatiztegi kaleko 1 eta 9 zenbakien arteko eremuan Urkijo Baso Mazela egonkortzeko obretarako, eta ikusirik, bezalatik nola kontu hartzailetzan nagusiak txosten aparatu izan duen egiaztatzen dudela ekitaldi horretarako bakoitzeko konpromiso kredituen zenbateko metua ez dela 125 adinakoa baino gehiagokoa azkena likidatutako ekitalditako eragik eta arrunten bidezko baliabideen alderako edukirik azkenaren buruan gastua baliabide bereki ez baliaturik eraba finantzatzeko dela batetik eta bestetik 10.003 foro araua Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontui buruzkoak. Eta aurrekontua betearazteko udala arauak zer duten 22. artikula eta 8. artikulan zeinen berean osoko bilkura elearazita proposamen eginda konpromiso kreditu honesteko ona. 2020ko 300.000 euro eta 2021 baterako beste 300.000 euro. Eskerrik asko, norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, Joseba Arregi, zure da hitza. Bueno, lo primero de contextualizar. Azteko testu inguruan jarri nahi dugu puntu hau zuzenean lotuta dago 54. puntuarekin, honek ere esaten du esku hartze bererako aurrekontu osagarria aurreztea, ezagutzen dugu Punta Begoña eta Portu Zaharraren esplanaren amaierako zati horrek balio geologiko handia du eta baita ere oso ahula da donarriadura maila handia du materialen konposaketa dela eta udalak jarraipena egin du 80ko hamarkadatik lur zati honena eta ekintzak egin ditu esku hartzeak tarteka ekintza plan bat ere idatzi du ondatzearen edo narriatzearen inguruan plan bat idatzita. 80ko hamarkadan egin ziren Portu Zaharreko taludetan esku hartzeak eta Txopos parkea ere esku hartu zen egiturazko aurreko akatsak zirela ete. Seguruenan hori maila freatikoen, azpiko maila freatikoen ondoriozko akatsak izan ziren. Gehiegizko eurien ondorioz ere lurralde masetan izan ziren akatsak eta lur luiziak izan ziren galarazita batetik bosterako atondoetan jendea bere etxe biztan sartu alizatea. Esku hartzeak egin dira, baina esku hartzeak ez dira behin betikoak izan. Mendimagal hori ez da egonkorregon eta antzematen dira mugimendu txikiak. Segimendu kanpainak egin dira, bereziki bizia 2007. urtetik, horregin baitzen lehenengo esku hartze proiektua. Jarraitu dira datuak aztertzen eta proposaturiko metodo aztertzen horregatik esku hartze denborak atzeratu egin ziren, naiz ez da jarraipenak aurrera jarraitu zuen. Gaur egun lehentasuna dira obrak hor,
batez ere azken hamarkadetan jaso diren datuen ondorioz izan ere, hainbat ez egonkortasun episodio gertatu dira baita taluden portaera aldaketak ere. Segurtasuna areagotzeko esku hartzea beharrezko denez, eta inbertsio ere bideragarria izan dadin, ekarritu ditugu hainbat akordio esku hartze horiek 2019-tik 21 egin ahal izateko. Lanak izango dira Arkait Eus Satristegi Bialeko horma horiek eraikitzea, Txopos Parkeko hormak indartzea, eta batetik bosterako atondo horietan ere esku hartzeak egitera. Ainguratze horiek, 93an egin zirenak indartuz. Helburua da lurzati hori egonkortu ahal izatea bizilagunen eta oro har herritarren segurtasunerako. Kike Prada, zurea da hitza. No, decía que desde Guk noski babestu egingo du hau halako arazoak konpondu egin behar direlako, baina bai baliatu nahi dugu momentu hau esateko getxon bi arazo handi ditugula gure ingurune fisikoaren segurtasunari dagokionez. Ez bat dira uholdeak eta besteak dira labarretan eta mendi magaletan dauden etxebizitzei dagokienez, mugimenduak ezaguna dira, arriskua dira, noski, gogoan dut orain ez usategin, baizik eta Herrigunako gune horretan ere izan zen luizi bat, eta mahai gainean jarri nahi genuen, hau ere atzealde, irikintzarekin loturiko arazo bat, ez hori egon daiteke atzealdean gogorazi nahi dut, jende askok esaten zuen baita Getxoko jendeak ere, bai, desde logo, uholdeak urak hartzeko lekuetan bizi den jende horrek bazekien non bizi zen. Eta noski labarren ertze horretan bizi diren bai txaletek, bai eraikinek ere, arriskua dute. Atzealdean irigintza dago, urbanismoa dago, horrez dira errespetatu hainbat arrisku egoera, eta noski Getxon baditugu puntaloiek eta esku hartu beharra dago, ez dago zalantzari, hor inbertsio egin behar da, eta segurtasuna da lehentasuna, baina nahi genituen puntu hauek gogorarazi. Maite Arraiza. Bai, egunon, guk ere baiezko bozka emango dugu, Urkijo Baso mendi hegal hori egonkortu behar da, lur jauzi gehiago egonez dadin, orain dela urte batzuk gertatu den modura. Bada beharrezkoa da hartu beharreko neurriak hartzea berandu baino lehen, eta horregatik gure bozka baiezkoa izango da. Beste norbaitek, bezala bozketara pastuko ginateke, proposamenaren alde. Hau batez, onartuta geratzen da proposamena. Beaz, urrengo puntura pasten gara, 47. puntura intzuzen gehigarrizko kreditu ematea honesteko proposamena kulturetzeko diru laguntza izendunen suskidura gehitzea. Eskari jauna? Batzordaren proposamen hau da. Honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 5.525 euro duela eta bertan agertzen da ze partidatik eta zertarako da. Norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, bestela zuzenean bozketara pasatuko ginateke. Bai, Oier, Iturralde zuea da hitza. Bai, egunon guztioi, eskerrik asko. Pozten gara, 2016an udal gobernuarekin erdietsitako aurrekontuen akordioaren baitan, adostutako diru laguntzen igoera betetzen ari dela ikusten ari garelako puntu honetan. Egia da, adostutako horrek krisiaren aurretik jasotako diru laguntza eskuratzea zuela helburu, eta aurten azkenik kultura elkarteek aukera izango dute beren garaian egindako murrizketa bere osotasunean berriro eskuratzeko. Hemendik aurrera, uste dugu ezinbestekoa dela diru laguntza guztiak berraztertzea eta egungo realitateari dagokion oinarrizko egoerare gertatzea. Eta horretarako, EH Bildutik hori bera sustatzen jarraituko dugu. Eskerrik asko. Zuri, beraz, zuzenean bozketara pasten gara, proposamenaren alde. Jeltzaleak eta sozialistak kontutan harturik idazkaria ez dagoela
Txefolanda boskatzeko, eta barkatu berriz EH Bilduk eta Alderdi Popularrak, abstentzioak, Ciudadanos aurka, abstentzioak Ciudadanos eta guk getxo. Beraz, honetzita geratzen da proposamena. 48. proposamena puntura pasatzen gara, kreditu gehigarria honesteko proposamena Getxo Kirolak erakundeak behar beste kreditu izan dezan Getxoko Arenas Klubari eta Real Club Maritimo de Labra diru laguntza izendunak eman ahal izateko. Eskari jauna. Proposamena hau da. Honestiak igarrizko kreditua emateko espedientea. Guztira 75.000 euro duela. Bertan agertzen dire, zertarako diren 75.000 euroiek. Bai, norbaitek hitzartu nahi baina badu, edo bestela zuzenean pasatuko gineteke bosketara. Bai, Ibon Rodríguez. Bai, arestian esan dugun. Como ya lo hemos mencionado hace poco, pues no nos parece adecuado el otorgamiento de este tipo de subvenciones, y eso ya lo hemos explicado, pero lo que queremos explicar ahora... Han cambiado el canal. Baina, está el servicio, ¿no? Vale, jarraitzen dugu beraz, bai. Bueno, esaten nuen, ez dakiz ere esaten nuen. Baina, bueno, bai, banintzen bidearekin ez gaudelako adoz, baina orain ari garaia ematen den kantitatea eta zergaitik ematen zaizkion kantita hori aztertzen. Lehen esan dugun bezala, hombre, lehen begirada batean, Real Maritimo Club de Labra delakoari 25.000 euro ematea, igual ez da behar gehien daukan taldea, edo agian Arenas taldeak igual ez da behar gehien daukan taldea, baina ez dakigu. Egia zateko ez dakigu, ez daukagu elementuak diru laguntza horien beharra aztertzeko. Ez dakigulako zertan datzan estropada hori, eta ez dakigulako Arenas taldeak zer egingo duen 40.000 eurokin. Arenas taldeak egin zuen aurkezpen publiko bat, aurkezpen publiko horretan aurkeztu zuen, edo esan zuen zer egin nahi zuen, baina udalak ez digu, edo udal gobernu tardeak ez digu esan zertarako erabiliko diren 40.000 euro. Eta ikusi behar dugu, 40.000 euro horiek zer suposatzen duten diru laguntzen banaketan. Hori oso garrantzitsua delako ere ikusteko noraino heltzen dan diru laguntza honen garrantzia. 2017ko datuei jotzen baldin badugu, eta dino 2017ko datuei jotzen baldin badugu, 2018koak ez direlako publikoak egin. Horran ez dakigu nola banatu diren 2018 urtean milioita gehiagoko diru laguntzak. Orduan joko dugu 2017ko datuetara, horiek badozelako memorian publikatuta. Urte horretan, diru laguntza gehien jaso zuen taldea, Arenas taldea izan zen. 150.000 euro jaso zuen. Orain emango dizkiogu, iaia, jasotakoaren erena, iaia, gehiago. Baina ezke, bigarren taldea, diru laguntza jasotzen, Getxo futbol taldea izan zen. Eta horre jaso zituen Arenas taldeak, baina 17.000 euro gutxiago. Eta hirugarren taldea, Galea txirrindularitza elkartea izan zela, Arenas taldeak baina 52.000 euro gutxiago jaso zituen. Baina beste referentzia batzuk ere baditugu. Adibidez, Saskibaloi taldeak, talde osoak 52.000 euro jaso zuen. Orain Arenazi emango dizkioguna urte horren bat ospatzeko. Bizkarre emakumezkoen taldeak, talde osoak 40.000 euro jaso zuen. Getxo Arraunek 58.000 euro jaso zuen. Baina beste batzuk ere badaude, emakumezkoen gimnasia taldeak 5.000. Arin atletismo klubak 500. Orduan, claro, ikusten dugu, dirua hain murritza den eta nola banatzen den, eta orain planteatzen zaigu orain, diru gehien jasotzen duen elkarteari jokalariak profesionalak dituena, hau da, diru honekin ere ordaintzen da kanpotik fitxatutako jokalarien egonaldia eta soldata, horiei 40.000 euro ematea. Hola, lehen begirada batean iruditzen zaigu como demasiado. Sin saber pa qué. Baina, egon gaitezke erratuta, eta ez dugu bukatzen. Baina ez daukagu informaziorik.
ez daukagu informazio jakiteko zergaitik kirol talde bati eman behar diegu dagoeneko jasotzen duen diru laguntzaren okerrez banago Arenas taldeak 2018 urtean ez zituen jaso 150.000 euro. Ez, izan ziren 160.000 baino gehiago. Ez dugu uste aurten gutxiago jasoko duenik. Aurten, hau gehitzen baldin badiogu izango dira 200.000 euro. Arenas taldeak 200.000 euro jasoko du, eta emakumezkoen gimnasia taldeak 5.000, agian 5.500, Arin Atletismo Klubak 500. Hombre, esango dugu agian biek ez daukatela pisu berdina, baina badau, Arenas bezalako pisua herri honetan dauzkaten taldeak ez dituztenak diru kopuru horiek jasoko. Esate baterako, Getxo Rubi taldeak 2017 urtean 85.000 euro jaso zituen, 85.000 euro. Getxo Rubi taldea 85.000 euro jaso zituenean, goreneko mailan zegoen, Arenas dago bigarren B taldean. Ez que gauza guzti hauek kontuan hartu behar dira. Orduan, zalantzan dia dauzkagu. Ez dakigu Arenasi ez diogun ja diru nahiko ematen. Are gehiago, atzetik ere, Arenas badauzkala finantziazio pribatu bat, ezaguna dana. Eta ez dakigu ere maritimori 25.000 euro eman behar dizkiogu. Ez que ez daukagu horrelako erabaki hartzeko daturik. Ez que, ona, planteatzen zaizkigu, Arenasek ospatu nahi dago, behar du diru hau, eta izendu nahi izan behar da, eta tira, eman egun dirua. Baina, zenbat diru eman genioniaz? Zer egin du diru horrekin Arenasek? Eta ez bakarrik Arenasek, ze orain kasua da, Arenas aipatzen ari gara, Arenas etorri zaigulakona. Baina beste taldeak aipatzen, zer egin dute diru horrekin? Non dago horren fiskalizazioa? Zergaitik ez dira publikoak egin 2018 urteko diru laguntzen banaketak Getxo kirolake? Rodríguez jauna, junzetez amaitzen. Bukatu dut. Esker. Beste norbaitek. Paola Mieba. Eskerrik asko alkate jauna. Bueno, en este caso... Kasu honetan gure taldetik abstenitu egingo gara. Aurreko puntuetan ere esan dugu, ez gaude diru laguntza izendunen alde, konkurrentzia nahiago dugu, baina nahiko genuke bereizi kluben jarduera diruz laguntzea edo ekitaldi puntualak diru laguntzea. Iruditzen zaigu, hau Getxo kirolaken errektore juntan itzegin zela, baina etzela gardentasunez tratatu. Diru laguntzen informazio faltaren eta urteurrenen artean iruditzen zaigu izendun eginda diru laguntzak baldintza berdintasunari uko egiten zaiola, talde guztientzat dena dela. Bidea irekiko diogu diru laguntzari, baina argi utzi nahi dugu konkurrentzia metodoan aldeago gaudela berdintasuna bermatzeko klub guztiei eta hori orain bertan espaitari egiten. Es muy fácil. Oso erraza da diru laguntza guztiak zaku berean sartzea eta gero esatea 200.000 euro direla. Diru laguntzak inorko oinarriak irakurtzen baditu, argi eta garbi daude, zergatik Arenak jasotzen duena, zergatik Getxok eta bere bostaldek jasotzen duena, hori oso argi dago oinarrietan, eta 2017ko datu horiek konkurrentzia kompetitiboan daude. Ez dakit bihar edo etzi geratu zaren teknikari batekin hitz egiteko, 2018koak ikusteko, baina presidenteak sinatzen dituen ebazpenean daude jasota. Guztiek ikus dezakezue hori, hildo guztien datuak argi eta argi daude, eta klub batek 500 euro jasotzen baditu, da puntuazioen arabera jasotako balorazioak hori dioelako. Eztabaidatu dezakegu, zenbatekoa ondo edo gaizki dagoen, baina konkurrentzia kompetitiboan egin bada, oinarrietako irizpideak aplikatzen dira, irizpide horiek edozeinek ikus ditzake, eta irizpideak aplikatuta ateratzen den zifra da, ateratzen dena. Orduan, konkurrentzia kompetitiboa eta 100 urte urrena nahaztea ez zaite egoki eruditzen. 100. urte urrena ez da urtero ospatzen, ez? Eta beste urte urren batzuk edo 100. urte urrenak tokatzen direnean, aztertuko dugu kasua, ez da? Beste diru sarrera batzuk eskuratu ezin baditzake, udalak edo Getxo kirolakek laguntza eman beharko diedo, alegin bat egin beharko du laguntzeko, baina argi dago gauzak nahazteak ez duela ezer argitzen, ez duela onik egiten. Bueno,
si desvirtúa, no lo pudo. Desbirtuatzen badu, ez argitaratu horrela memorian, nik memoriara jo dut. Beraz, zergatik ez dituzue gauza datu errealak argitaratzen memorian. Nik oinarriak irakurri ditut, guztiak. Eta ez dut ulertzen zergatikan bigarren lerroko oinarrietan, lehiaketari erreferentzia egiten dionean, zergatikan jasotzen duen gehiago segunda den dagoen talde batek, segundan dagoen batek baino. Ez dut ulertzen, lehenengo lerroen oinarrian, oinarrizko kirola babesten duenak, zergatikan hor 180 emakumeren fitxak dituen talde batez, zergatikan ez duen dirurik sentimo bat bera ere jasotzen. Eta hori oinarriei erreparatuta da. Beraz, ez hitz egin oinarriez. Ez aiezu nola balioztatzen diren oinarri horiek. Ze hori ez da argitzen, iruditzen zaigu estalki bat, tapadera bat direla oinarriak, eta esaten diozuela klubakoitzari zer izan behar duen eta egokitu egiten duzuela. Ez dago gardentasunik, nahi dugu jakin nola baloratzen duzuen eta nahi dugu jakin zertan gastatuko dituen Arenasek 40.000 euro agian, ondo justifikatuta dago, baina lehenengo begibistazo batean, 2017koari eta 2018koari erreparatuta, ari gara esaten 200.000 euro jasoko dituela. Arenas atletismo taldea baino garrantzitsuagoa dagoela mundu guztiak dauka. Argi baita Iturgitxi futbol taldea baino garrantzitsuagoa. Hori ez du inork zalantzan jarriko. Baina diru laguntzen irizpideak aztertuz gero ez dute kuadratzen. Ez datoz bat eta nahi eta ez bazaizu gustatzen zifrak bere osotasunean aipatzea, ez aplikatu oro har, xeakatu. Eta azaldu zergatikan eman zaion bakoitzari eman zaiona. Baina zuen memorian 2 kapitulu daude diru laguntzen banaketari buruz. 10.000 eurotik gora jasotzen dituzten klubak eta hortik bera jasotzen dituzten klubak. Hori da zuen bere izketa. Zuek aurkezten dituzue datuak batuta. Ni esaten ari naizen gauza bakarra da, ez dugula daturik hau onartzeko. Agian merezi ditu Arenasek 40.000 euro, ez? Kopa irabazi zuen eta erreplika bat izan zuen, baina datuak. Álvaro González. Sí, bueno, por terminar. Amaitzeko uste dut. 2017ko argitalpenean Arenasek jasotakoa ez dago naztuta, nik dakidala konkurrentzia kompetitiboaren bitartez bakarrikan jaso zuen dirua. Beraz, nik dakidala hemen gauzak naztu dituena zu izan zara. Gauza bakoitza bere lekuan. Bigarrenik. Oinarrizko kirolaren barruan, uste dut, 4 edo 5 klubek jasotzen dutela finantzak eta horien artean dago La Marca Getxo, eta hor bilduta daude La Marca Getxori lotutako klub guztiak, eta horien artean dago Bizkerre, nahiko nukeni Bizkerre emakumeen futbol talde bat izatea, baina gaur egun ez da hori, gaur egun talde maskulinoa ere badauka. Hori da egungo errealitatea. Gustatuko litzaidake Bizkarre klub femeninoa izatea eta errealitate hori aldatzea, baina gaur egun Getxo markaren barruan dago eta marka horren barruan funtzionatzen du. Eta egia da, halaber, emakumezkoen talde horrek bere berezitasunagatik aparteko diru laguntza bat duela. Orduan, ez esan ez duzuela ikusten, ze guztia dago argitaratuta, oinarriak argitaratuta daude, eseri eta aztertu zer egiten duen bakoitzak. Esan duzu, segunda ben, Arenasek Getxoko rugby taldeak baino gehiago jasotzen duela, baina ez da aztertu behar ze kategoria dagoen, ze kategorietan dagoen bakoitza. Batek 40 partidu ditu, besteak 20. Bigarren beko plantilla batek jokalari askoz gutxiago ditu. Hori guztia aztertzen da konkurrentzia kompetitiboan eta hortik ateratzen dira zifrak. Zein dira federazioaren bete beharrak, zein dira lehiaketa araudiaren eskakizunak eta hori dana ondo aztertu behar da. Egia esan ez du esanka ez buru, barkatu itxusi bat esan dut, ez du esanka ez buru esan dakoak. Bai, eskenengo txanda, Ibon Rodríguez.
Es que aquí hay que matizar unas cosas. Egia esan hemen pixka bat gauzak xeakatu behar dira. Nik esan dudan gauza bakarra da, 2018ko datuak ez ditudanez, 2017ko egingo diedala erreferentzira. Nik ez dakitze kontzeptupean jaso duen Arenasek 150.000 euro 2017an. Eta esan dut iruditzen zaidala 160.000 jasoko dituela. Nik ez ditut gauzak nahazten. Eta ez badu zuen nahi, gauzak nahazterik eman informazioa oso erraza da. Esan duzu. Guk eskaini dizugu ikustea, bai, eskaini dizazue eta etzi geratu naiz. Eta ikusiko dugu nola dauden gauzak. Baina zuk emandako datu guzti horiek, berrespen horiek guztiak baseekin oinarriekin konparatuta ateratzen dira, nik zalantza egiten dut. Horregatik nahi dugu txostena ikusi, bagian gu erratuta gaude. Baina behin da berriz esaten ari naizena da, ez dugula daturik hori balio esteko. Eta lehenengo biztazoan balio etxita, gauzek ez dute bat egiten dute kuadratzen. Eta esan beharra dago baita ere, berdin, diruz lagundu behar ditugun, amateur taldeak eta talde profesionalak. Hori ere, eztabaidotu beharko dugu udalbatza honetan. Eskerrik asko, alkate jauna, udalbatza honetara ekarritako proposamena babestuko dugu, egia esan eztabaida desbideratu eginda. Hemen hasi gara oinarri arautzaileak eztabaidatzen, 4 urteko legegintzaldian gaude dagoeneko, eta inork ez du planteatu oinarri horiek aldatzea. Zuek ere gobernu taldearekin akordio batara iritsi zarete, eta ez bazaizkizu oinarria gustatzen, zergatikan ez zuzenketak aurkeztu, ez duzue halakorik egin 4 urte hauetan. Eta aldiz, eztabaida honetan sartu zarete, bai, ematen du eztabaidan sartzeko, baina ez legegintzaldiaren amaieran 4 urte izan ditugu hontaz hitz egiteko. Gaur, 2 laguntza garrantzitsu ematen dira, izendunak, bat, Realkul Maritumo Abrakoa, 25.000 eurokoa, mundu mailako nazioarteko estropada bat egiteko. Oso ekitaldi garrantzitsua da, gure udalerria belaren munduan ikusgarri egingo du, kirol taldeak memoria bat aurkeztu du, eta diru eskatu dio udalari. Ondo iruditzen zaigu, ez? Egokitzaz joz gero ondo dago. Baina, eta Getxoko Arenasek ere, 100. urteurrena du aurten, egutegi bat aurkeztu du, eta xeakatuta azaldu du zer egin nahi dute, eta ez baduzu informaziorik, egin behar duzuen gauza bakarra da, Arenasi galdetu. Azkenean, diru laguntza eskatzeko, txosten bat edo memoria bat aurkeztu behar da, ez? Eta horren arabera eman zaio diru laguntza. Iruditzen zait, asko zentratu dela eztabaida Arenas futbol taldean, eta berriz ere gogorarazi, goreneko kategorian dagoela gure herrian. Eta zergatikan ez zentratu da eztabaida hemen, iruditzen zait erregearen kopa delako hortartean. Eta hori izan dela gakoa. Bosketara pasatuko ginateke, proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, guk Getxo eta EH Bildu, behaz, onetsita geratzen da proposamen eta hurrengo puntura pasatzen gara, 59. puntura zuzen, gizarte zerbitzutako diru laguntza izendunetarako kreditu gehigarrizko onespen proposamena. Idazkari jauna. Batzoraren proposamena da, onestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea, 72.000 eta 150 eurokoa, eta bertan agertzen da zertarako bideratuko direzen diru horiek. Norbaitek hitza hartu nahi balin badu, bestela, bai? Bai. Bestela bosketara pasatuko ginateke zuzenean. Bai, eskatu duzu hitza. Vale, Susana Andoio. Gracias, señor alcalde. Bueno, nosotros sin más decir que nos vamos a abstener en este punto. Puntu honetan hitz egin nahi dugu, uste dugulako eta jakin badakizue zein den diru laguntza izendunen inguruan daukagun iritzia. Horregatik ez dakigu zergatik elkarte hauek eta ez beste batzuk.
Ez dakit, zoritxarrez mundu honetan politikek desberdintasun soziala sustatzen dut eta ekimen berriak sortzen dira. Era denboraren poderioz horiek finkatzen ditugu eta nahitaezko beharrak direla pentsatzen dugu. Indartzen ekimena dago eta ez dugu hori ikusi, badaude elkarte ugari getxon eta zorionez borrokan ari dira eta laguntzak eskatzen dituzte horiek. Funtsezkoak diren gauza batzuetarako gure udalean eta gaur hona ekartzen zaiguna da proposamen bat. 3 diru laguntza izendun, 3 ideia zehatzetarako eta zentzu horretan soilik babestuko ditugu abstentzioarekin. Uste dugulako beste askok ere beharko luketela babes hori. Mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek. Nerea Ijarrubia. Bai, bueno, guk gure posizioa saltzea bakarrik, zatea bazterkeriaren aurkari diren eragile eta entitate askok esaten duten bezala diru edo zein diru edo ematen den dirua beti eskasa izaten dela bazterkeriaren kasu honetan badaude bi eragile zuzenean bazterkeriaren kontra. Nerea jaitsi pixka mikrofon igual ez da oso ondo entzuten. Bazterkeriaren kontra ari diren bi elkarte daude eta horiek eta beste askok esaten duten bezala edozein diru beti eskasa izaten da. Uste dugu urtero ematen zaien izendun diru laguntza horien atzean badaudela konpromiso sendoak, hitzarmena ere kasu batzuetan, eta horrek beraien lanari esker askotan getzon bazterkeriaren aurkako lan hori gauzatzen da. Beraiek baldin badira lehenengo lerroan, egunerokotasunean dauden horiek, eta, bueno, arrazionalikoak daudela uste dugu kasu honetan baiezkoa emateko. Eskerrik asko. Bozketara partzen gara beraz, proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak EH Bildu, Alderdi Popularra kontutan harturik zinegotziate jundela eta Ciudadanos. Abstentzioak guk getxo. Beraz, honetzita geratzen da proposamena eta hurrengora pasatzen gara, 50. puntuan hain zuzen, gehigarrizko kreditua emateko honezeko proposamena 2019-2020 ikasturterako eskolatze laguntzen gehikuntza. Eskari jauna. Batzordaren proposamen hau da, honesteak gehigarrizko kreditu emateko espedientea 50.000 euro duela eta bertan agertzen da zertakoa. Enrique Olaso. Ez bakarrik esateko berriro lehen esan dudana. Keltzek esan du, gizarte realitateari moldatu behar gara, eta hori da egin behar dena. Giza ezberdintasunak handitzen ari dira, laguntzak ematea zentzu orokor baten eta guztiei eta ez dauka inolako zentzurik. Gure ustez laguntza hau handitu beharko litzateke, baina batez ere irizpideak aldatu eta honetaz hitz egin dugu, baina, eta pentsatzen genuen aldatuko zela, baina berriro eskatzen dugu, familien errenta izan beharko litzatekele irizpidea, eta ez jarri den irizpidea, kontra egingo dugu. Beraz, bozketara pasatzen gara, proposamenaren alde, parkatu, bai. Santiago Sainz. Laguntzen alde gaude eta askotan esan dugu hori, plenoan aurkeztu direnetan esan dugu. Horrez gain, uler genezake eta babes genezake aldaketaren bat. Baldin eta errenta irizpideak aldatuko balira eta beste kasu batzuetan mailaren gainean jarri dira. Adibidez gukek orain proposatu du irizpideak aldatzea. Baina guk, lehen esan bezala, uste dugu aldatu beharko liratekeela emendakinaren bidez. Eskolatze irizpidea aldatu beharko litzateke ikasketa desberdinetara edatzeko laguntza horiek baldin eta finantzazio arazoak badituzte familiek, euren seme-alaben ikasketak finantzatzeko eta bizitzan hobera egiteko. Horregatik guk irailean mozio bat aurkeztu genuen. Eskatu genuen diruz laguntzeko matrikula gastuak edo irakaskuntza gastua finantzatzeko unibertsitate graduak, graduondokoak, masterrak, doktoregoak, lanbide heziketa, enplegu publikorako edo oposizioetarako laguntzak, eta beste zentro batzuetarako laguntzak eskatzen genituen. Horrez gain beste gastu batzuk finantzatzeko eskatzen genuen, adibidez material didaktikoa finantzatzeko,
horrez gain material informatikoa erosteko laguntzak eskatzen genituen, eta onuradunek ikasketak ordaintzeko laguntzak eskatzen genituen, eta uste dugu horrelako kontuak hartu beharko liratekeela kontuan oinarriak idazteko etorkizunean herritar guztientzat. Eta batez ere uste dugu lantalde bat eratuko balitz, bikainena izango litzatekeela hori egitea eta batez ere mahaiaren gainean jartzea alderdi bakoitzak egokitzat jotzen dituen irizpideak diru publiko hau ematerakoan. Horregatik, zuk eskainitako eskularroa hartzen dut eta bai, hori egin beharko litzateke eta errenta irizpidea esarri beharko litzateke, baina gauza batek ez du bestea ukatzen. Honek ere onuradun asko izango ditu familietan eta horregatik babestuko dugu, baina horreti asko lana egin behar zen. Eta guk aurkeztu ditugun diru laguntzak aztertzeko modukoak ziren eta horrek bidea irekitzen zuen irizpide zabalagoa esartzeko, laguntzen irizpide zabalagoa esartzeko hildo estrategiko honentzat. Eta guk uste dugu hori izango litzatekeela egokiena. Horregatik eta hala eta guztiz ere guk alde bozkatuko dugu, baina gobernu taldeari esaten diot hori izan beharko litzateke hildo garrantzitsua alderdi politiko guztiok esan ahal izateko zer egin behar den baliabide horiekin guztiekin eta batez ere hildo honekin funtsezkoa delako herritar guztientzat. Mila esker. Beste norbaitek, bestela Chef Holanda. No, para contestar un poco a Enrique, Enrikeri erantzuteko aipatu dira familia ahulak eta harrituta nago. Aurka bozkatuko duzue? Harrituta nago. Aurreikusitakoa osatuko da familia ahulentzat eta eskola materiala erosteko, ez da errenta irizpidea erabiltzen, baina horrek ez du esan nahi aleatorioa denik. Askotan aipatu dugun bezala eta Santiagorena gero aipatuko du denbora badaukat. Ideala izango litzateke errenta kontuan hartzea, bai, baina errenta irizpidea aplikatzea izapide bat da non beharrezkoa den dokumentazio guztia aztertzea eta horretarako pertsona bi kontratatu beharko lirateke, ez da itzakia, baina benetazkoa da. Hala, irizpide progresibo bat erabiltzen dugu, ez da aleatorioa den zerbait. Ez, katastro balioa da kontuan hartzen dena. Eskatzaileak direnak non bizi diren hartzen da kontuan, katastroa hartzen da kontuan, ez da imperfektua, eta ez du errenta mailak ematen duen beste informazio ematen, baina pista bat ematen du. Aurka bozkatu nahi baduzue, aurka bozkatu, baina besterik gabe esan nahi dut irizpideak hobetu ahal direla, bai, noski, begiratzen ari da, baina bai, guk asmoa geneukan eta etorkizuneko gobernu taldeak asmo hori dauka. Hau da, mantentzea, partida hori mantentzea, alba da areagotzea, eta bai, errenta irizpidea aplikatzea, hori da gobernu taldearen irizpidea eta asmoa, eta Santiago esandakoari erreparatuz, eta esan bezala, askotan aipatu da plenoan. Hezkuntza prozesua ez da inoiz amaitzen, eta horregatik mugatzen gara derrigorrezko hezkuntzara. Bigarren hezkuntza derrigorrezkoa delako. Bai, interesgarria izango litzateke batxilergoraino edatzea, inoiz ez harago. Derrigorrezko bigarren hezkuntza DBH-ko laugarren mailan bukatzen da, eta gero ikasten jarrai dezakegu, baina nik uste dut lehenengo etapa horietan defendatu behar dugu izaera hori, hau da, hezkuntzaren konpentsazio izaera dauka, eta zailtasun gehienak dituztenak lagundu behar ditugu, babestu behar ditugu. Sistema hori hobe daiteke, baina harrigarria iruditzen zait aurka bozkatzea, eta horregatik hitz egin nahi izan dut. Enrique Olaso. Guri ere egoera guztiz deserosoa egiten jaku. Gu egon gara zain, hau ez da gauza berri bat. Eskertu egiten du txefok, orain, esateak, irizpidea izango dela etorkizunean hori, baina hau ez da gaur ateratzen den gaia. Hau atera da lehenago, eta honetaz hitz egin dugu, eta irizpide hori izan beharko litzatekela, eta Keltzek esaten duena guztiz arrazoia dauka. Hau da, gizarte egoerak aldatzen ari dira, giza ezberdintasunak handitzen ari dira. Eta egin behar duguna zer da, oreka bilatu, erantzun horri, zer egiten ari gara? Handitu partida bat, handitu beharko litzatekena askoz gehiago, baina behar duten personei zuzenduta, eta hori hitz egin dugun askotan, zuk orain onartzen duzuna egin beharko dela etorkizunean guk esaten dugu, kitxo, egin behar dugu, geldi stop bat eta esan behar dugu, eske irizpideaz bada betetzen egiten ari gara zer, partida egoki bat, handitu beharko litzatekena, mantendu baina banatu holan, 40-60 euro denari,
Eta aipatzen duzuzuk, eta igual arrazoia daukazu, bai, badago irizpide, jarraitzen den irizpidea da nolabaiteko objektiboa, baina ez da egokitzen gizartea realitateari. Eta gizarte realitatea krudela da, eta erantzun beharriako. Eta hitz egin dugu, ez da, hau, lehenengo momentua gaia agertzen dena, eta espero genuen, irizpide hori ja jadanik jarrita egotea. Bosketara bazten gara, beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, Bildu aurka, guk getxo. Beraz, honetxita geratzen da, proposamena eta urrengo puntura pasatzen gara, 51. puntuan kreditu gehigarria suskitzea, honesteko proposamena, kirol klubei ematen zaien diru laguntzen suskiduaren gehikuntza finantziatzeko xedez, getxo kirolak erakundeari beharrezkoa den kreditua suskitzeko. Iaskari jauna. Batzordaren proposamena, hau da, onazteak gehigarrizko kreditua emateko espedientea, 116.000 eta 21 euro eta 32 zentimo. Bertan agertzen da, zertara bideratzen dire. Tekitza hartu nahi baldin badu, osea momentua, bestela bosketara pasatuko ginateke, bai, Ibon Rodríguez. Bai, lehen esan dugu ere 2016-garrenean aurrekontu akordio egin genuenean adostu genuela herri honetako talde guztiek pairatutako murrizketa berreskurapena eta aurten bukatzen da berreskurapen hori. Teoriaz ja, talde guztiek murrizketa, pairatutako murrizketa berreskuratu dute. Eta orduan oraintze, heldu zaigo momentuan diru laguntzen sistema berraztertzeko, esan bezala. Desoreka nabariak atzeman ditugula esan badugu aurrekoan, eta adibidez, faltan botatzen dugu emakumezkoen kirolaren aldeko apostua handiagoa. Lehenengo lerroan sartzen baldin bazarete, oinarriak aurten onartutako oinarrietan, emakumezkoen presentzia kirolean, oinarrizko kirolean, 5 puntu eman ditzake puntuazio horretan diru laguntza jasotzeko. Baina guztira lortu daitezken puntuak 110 dira. Agian horren inguruan hausnartu beharko genukela, eta agian adegian emakumezkoen kirola bultzatzeko lerro berezia atera beharko da. Antzeko zerbait gertatzen da euskararekin, kasu horretan euskara 10 puntu ematen ditu 110 puntuen artean, naizta helburuetan, diru laguntzen helburuetan esaten dela, helburuetariko bat euskara bultzatzea dela. Eta euskara bultzatzeko euskarari ematen zaion garrantzia ez da 100% heltzen. Orduan, geure ustez, azterketa sakona behar du, kirol, kasu honetan, kirol diru laguntzen banaketa sistemak, eta espero dezagun urrengo legealdian azterketa sakon hori ematea, ze gure ustez ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, gauza batzuk esan ditugulez ez ditugulako batere argi, eta gero bi gauza horiek adibidez faltan bota ditugu. Hau da, emakumezkin kirolak ez dauka gure ustez behar bezalako bultzada jasotzen, udal honetatik eta hori konpondu beharreko zerbait da, eta euskarak ere ez. Eta azkenean, eta aurrekoan gero, Andrade jaunak bere realitate partikularra atera duenez arira, hainbat gauza esan du, orain uste dut azaldu dio dela zergaitik orain arte ez ditugu diru laguntzen sistemaren azterketaren beharra ikusi, baina egia da ere, gero hainbat keja batzuen ostean ere sakonago aztertu dugula sistema hori eta ikusi ditugula gustatzen zaizkigun hainbat gauza. Baina gero Andrade jaunak esan digu guk proposatu dezakegu lerro berriak. Hombre, getxo kirolaken denok ezagutzen dugu noraino heltzen dira oposizioak proposatutako neurriak hasta el registro. De ahí no pasan. Beraz, hori esatea pizkat ironikoa da. Eta gero ja, bururatu zaio erregeko padalako haserre gaudela. Beitu, egia esateko ez. Egia esateko ez.
Egia da, guretzako edo niri bereziki errege hitza daukan ezer ranzio itxura hartzen dio dela izugarria. Baina agian horregatik, talde euskaldun edo talde katalan batek irabazten duenean errege kopa, nire postasuna bikoitza da. Eta gogoan izaten dut beti, Pikek esan ziona Real Madrideko jokalari bati, ahora vamos a ganar la Copa de vuestro rey. Beraz, horrengatik, lasai egon. Gu, zuen errege kopa irabazten dugun bakoitzean, nik nire postasuna bikoitza da. Bozketara pasten gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxoa zonetzita geratzen da puntu eta hurrengora pasten gara, 52. puntuan Euskarazko diru laguntza izenduneko gehitzeko kreditu gehigarrizko onespen proposamena. Idazkari jauna. Batzordaren proposamena, hau da. Kredito, honesteak gehiagiko kreditoa, espedientea, guztira 7.576 eurokoa. Bertan agertzen da, zertaran bideratzen da. Bozketara pasten gara, ez? Oier Iturralde, bale. Bai, lehenengo Oier Iturralde, gero Enrique Olaso. Bai, eskerrik asko. Bueno, arestian esan bezala oraingoan ere, esan behar dugu posten garela, 2016an udal gobernuarekin erdiatxetako aurrekontu akordian hitzartutakoa betetzen ari delako. Horri esker, Euskalgintzak krisi garai hartan galdutako baliabideak berreskuratu ahal izango ditu, getxon Euskararen normalizazioa eta erabilera bera sustatzeko. Eta lehen esan bezala, behin berreskurapena lortuta, uste dugu dirulaguntza guztiak berraztertu behar direla, eta egungo errealitateari egokitzeko aldaketak egin beharko liratekela. Baina zalantzarik gabe, Euskararen normalizazioaren aldeko dirulaguntza guztiak eskazak dira. Izan ere, Euskal hiztunen eskubideak bermatzeko baliabide gehiago behar dira. Hauek ona dira, baina behar dira are gehiago. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Enrique Olaso. Bi edo hiru gauza aipatu nahi ditut. Alde batetik, hizkuntz minorizatuak eta laguntza behar dute dudabarik. Beste aldetik, laguntza nominatiboei buruzko gure irizpidea berdin mantentzen da. Atzamarrez agindutako gauzak ez zaizkigu gustatzen. Eta hirugarrena, nahi izango genuke, eta horregatik ez zaigu gustatzen laguntza nominatiboa, nahi izango genuke euskararen aldeko eragile gehiago egotea, eta laguntza nominatibo hauek ez dute hori bultzatzen. Azten ditu egingo gara. Eskerrik asko, beste norbaitek. Bozketara pasten gara, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, abstentzioak, Ciudadanos eta guk getxo aurka, Alderdi Popularrak, beraz, honetxita geratzen da proposamena eta hurrengora pasten gara, 53. puntuan etxebizitzako diru laguntza emateko kreditu gehigarria honesteko proposamena. Idazkari jauna. Batzordaren proposamen hau da, honesteak gehigarrizko kreditu emateko espedientea 250.000 eurokoa dela. Etxebizitzarako bideratutako dirua. Jakin bakizue, Ciudadanos talde politikoaren aldetik zuzenketa bat aurkeztua izan dela, beraz, egokia ikusten baldin baduzue, Ciudadanos emango genioke hitza, irakurtzeko zuzenketa, eta gero pasatuko ginateke bosketara, eta gero oinarrizko proposamenera jungo ginateke. Santiago Sainz, zure da hitza. Eskerrik asko. Voy a comenzar leyendo la propuesta. Lehenik eta behin aldatzeko azken proposamena irakurriko dut, bestea kopia literala delako. A familias derecho, partida hori. Eta helburua da 250.000 euro areagotzea eta 500.000 heltzea kreditu gehigarria eta diruzaintzako geldikinera pasako da. Hau da, 500.000 euro hartuko dira guztira. Beraz, helburua da 250.000 euro areagotzea eta hauek dira arrazoiak.
Helburua da beste 250.000 euro bideratzea hildo hori finantzatzeko eta gutxik dauden etxe bizitzak hartzeko bizigune eta SAP programaren barruan. Hau da, 250.000 euro gehigarri horiek honela banatuko lirateke. Lehenik eta bengetxoko udala konpromisoa hartzen du 2 diru laguntza mota ematera eta biak batera lor daitezke. Batetik, 3 hilean behin emango da kontratua indarrean dagoen hilabete bakoitzeko alokabiderekiko hitzarmenaren barruan. Eta bestea da, ordainketa bakarrekoa izango da eta etxe bizitza egokitzeko emango da. Bizigunek horrelako eskaera egiten du ASAP programak bai, eta bigarrenik diru laguntzen zenbatekoa hau izango litzateke. Lehenik eta behin hileroko laguntzen gehieneko kontua 200 eurokoa izango litzateke eta bigarrena ordainketa bakarreko laguntzak emango lirateke bizigune edo ASAP programetara egokitzeko eta egindako gastuaren 50%koak izango dira eta muga izango da 2.000 eurokoa. Hori da guztia. Mila esker. Beraz, zuzenketaren inguruko eztabaida zabaltzen dugu, norbaitek hitza hartu nahi baldin badu. Paula Mieba. Eskerrik asko alkate jauna. Gaizki gogoratzen ez badut, 2019ko urtarrilean eztabaidatu genituen horrelako neurriak. ASAP eta bizigune gaien inguruan eztabaidatu genuen Ciudadanosen mozio batean eta orduan ez geunden jatorrizko proposamenaren inguruan. Eta hasierako proposamenaren antzekoa zen eta urtarrilean hitz egin genuen horren inguruan proposamenaren inguruan eta esan genuen ASAP programak eskatzen duela diru sarrera zehatz batzuk izatea 12.000 eta 30.000 euro bitartekoa eta gainera etxe bizitzen errentak ez du urteko diru sarrera astatuen 30 gainditu behar eta horrela lortuko litzatekeen gauza bakarra izango litzateke ASAP programaren kanpo gelditzea familiarik ahulenak. Izan ere gero eta handiagoa kontraprestazioa, gero eta familia unitate gehiago geratuko dira, kanpoan errentak diru sarrera astatuen 30 gainditzen duelako. Ingurua bara hori kontuan hartu behar da eta horri gehitu behar saio obariak hobetu direla eta diru laguntza bat emango dela etxe bizitza egokitzeko. Eta proposatzen da merkatu prezioak esartzea eta horregatik osorik baztertu behar dugu proposatutakoa. Etxe bizitza lege bezala aitortu beharko zenaren aurkakoa delako. Beraz, guk uste dugu proposamena egi bihurtzekotan ASAPen zentzua indargabetuko litzatekela eta horregatik aurka agertuko gara. Joseba Arregi. Guk ere aurka bozkatuko dugu. Guk getxoko Paula Miebak esan bezala, urtarrilean eztabaidatu genuen honen inguruan eta gai honen inguruan eztabaidatzeko atzeden hartu behar da eta pentsatu behar da zer nolako eskuartzea hartu behar den programak arrakastatsuak izan daitezen, baina konpromisoa hartu genuen eta horretan gaude, horregatik oportunista iruditzen zaigu hemen aurkeztea. Izan ere, horren edukia hutsala izan daiteke, edo Paulak aipatutako ondorioak izan ditzake. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Santiago Sainz. Benetan, nik uste dut, guketik ez dutela proposamena ulertu, ez daukalako zerikusirik urtarrilean aurkeztutakoarekin. Ez dauka zerikusirik. Neurri fiskalak aipatu ziren orduan, eta antza badauka da azken proposamenarekin lotutakoa, hau da, etxe bizitza hobetu behar da, eta legeak ezarritako baldintzetara egokitu behar da, izan ere, bizigune ASAP programetarako euskal araudiak zenbait baldintza esartzen ditu hori lagatzeko, etxe bizitza lagatzeko. Ez dugu esan araudia aldatu behar denik, edo diruz laguntzeko modukoak direnak aldatu behar direnik, ez, besterik gabe, esaten dugu bizigune programaren txat, gaur egun ematen dena, areagotu behar dela. Eusko Jaurlaritzak 600 euro ematen ditu, gehienez ere 400, 500 eman ditzake, eta merkatuko preziotik oso urrun dago, eta hori ematen dio jabeari, Eusko Jaurlaritzak zuzenean, eta horrek esan nahi du, igi ezinen espekulaziotik kanpo geratzen direla, eta guk eskatzen duguna, aldaketa honekin edo zuzenketa honekin da Eusko Jaurlaritzak ematen duena areagotzea, izan ere jabe askok lagatzen dute eure bizitza eta alokairuaren merkatu espekulatiboan gehiago kobratzeari uko egin diote eta guk esaten dugu edo eskatzen dugu 200 euro gehiago emateko udaletik. Ez duzue ulertu proposamena, aukera zeneukaten nire bulegora etortzeko, baina ez duzue egin bestalde.
etxe bizitza egokitu beharko litzateke gutxiengo horietara, bizigarritasun gutxiengo horietara, duina izan dadin. Eta horiek esartzen ditu Euskal Araudiak. Ez dugu esan nahi kolektiboak kaltetuko direnik. Ez, besterik gabe, esaten dugu lagundu nahi ditugula kolektibo batzuk eta Eusko Jaurlaritzak etxe bizitza gehiago izan ditzala nahi dugu eta pertsona askok interesik gabe lagatzen dituzte euren etxe bizitzak eta gutxiengo kontraprestazio bat ematen du Eusko Jaurlaritzak eta egokitu beharko lirateke etxe bizitza horiek kolektiborik ahulenentzat eta asapen kasurako akordio arautu bat egongo litzateke Eusko Jaurlaritzaren aldetik eta horrek gehiengo presioak esartzen ditu kontraprestazio bezala bertan bizi direnek maizterrek ordain desaketanaren inguruan eta gainera erakargarriagoa izango litzateke programa hori. Eta esan bezala getxon ASAP programan 0 etxe bizitza daude. Baina irizpide gehigarri hori bideratuta dago hain zuzen ere horretara, bizigune programara. Zehazki, asapena osagarriagoa da, naiz eta osatzen duen eta beharrezkoa den kontuan hartuta udalerrian izan duen arrakasta txikia. Nola nahi ere ez da inor diskriminatzen eta ez zaio inori mesederik egiten, ez da espekulazioa sustatzen eta ez dira kolektiboak baztertzen. Guztiz kontrakoa gehiago ematen dugu eta programak ospetsuagoak izan dadin nahi dugu eta Eusko Jaurlaritzak etxe bizitza gehiago izatea nahi dugu. Hain zuzen ere, saiestea horiek alokairuaren merkatu espekulatiboan buka ez desaten. Hori da erraztuko dena proposamen honekin. Horrelako laguntzak emango bagenitu, hori sustatuko litzateke izan ere, Eusko Jaurlaritzak gehienez ere 600 euro ematen ditu etxe bizitza bakoitzeko. Eta beste 200.000 emango lirateke udaletik zuzenean horretarako hain zuzen ere. Bizigune programa handitzeko eta besterik gabe esan nahi nuen ez duzuela proposamena ulertu sentitzen dut. Espero dut berriz ere hausnartzea, baina hala ez bada beste batean ere aurkeztuko dut. Mila esker. Paula Mieva. Bai, eskerrik asko alkateuna. Bueno, poner en nuestra boca palabras. Ez esan guk esan ez duguna eta ez esan proposamena ez dugula ulertu. Eta hori esatea ez dugulako irizpidea partekatzen absurdoa iruditzen zait. Arregi ere ados dago eta guk esandakoa bozkatuko dute. Beraz, berari esaten ezaiona ez esan guri mesedez paternalismorik ez gara bulegora joan ados ez geundelako. Zuk ere bazenukan aukera gure bulegora etortzeko. Beraz, mesedez, ez itzegin gure izenean eta ez esan ez dugula ulertu dugunean. Guk gure taldetik erabakitzen dugu hori eta ez zuk. Mila esker. Bozketara bazten gara, inork ez baldin batzu eskatzen, bozkatuko duguna horatu behar, Ciudadanosetik aurkeztuako zuzenketa. Beraz, zuzenketaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popularra eta aurka, jeltzaleak, sozialistak, guk getxo eta EH Bilduk, jaskari jaunak otutan harturik, horre bizi negotzi falta direla bozketa egiteko momentuan. Bai. Eta zuzenketa bertan behera utxiz, jungo inateke maigainan puntuan aurkeztutako proposamenaren inguruan bozketara egitera, beraz, proposamenaren alde, bai, hitza, bai. Zabaltzen dugu eztabaida beraz, hasieran aurkeztutako proposamenaren inguruan. Nerea Ijarrubia. Bai, bueno, aurrekoetan bezala, oraingoan ere posgarria da ikustea Getxoko gaztei begirako emantzipazio diru laguntzek indarrean jarraitzen dutela. Hala ere ulertzen dugu ere aurrerapausoak ere emateko unea dela eta bueno, agian ere maigaian jarri behar dugu diru laguntzak berrikusteko aukera hori eta agian eraldatzeko aukera hori. Une honetan gaztei begirako beste behar batzuei ganora zeltzeko azken finean, diru laguntzak emantzipatuko diren gaztei zuzenduta egon ez ezik dagoeneko jada emantzipatuta daudenentzako ere izateko aukera aztertu behar dela baloratzen du EH Bildutik. Zalantzari gabe asko dago egiteko herri honetako gaztek Getxon bizitzeko eskubidea izan dezaten, eta urtetan hainbatek pairatutako exodoari azkenik amaiera emateko. Eta horretarako neurri handana behar ditugunak eraginkorragoak bilakatu eta berriak abiatu. Eta bide horretan EH Bildu pres dago lanean jarraitzeko. Eskerrik asko. Bai, Paula Mieva. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Muchísimo. Tenemos muy claro que es... Buketik oso argi daukagu alokairurako laguntzak eman behar direla eta beste neurri asko sustatu behar direla etxe bizitzen erabilera areagotzeko.
Hori ez da nahikoa, izan ere prezioak oso altuak dira alokairuan getxon eta horregatik gazte askok inguruko udalerri askotara joaten dira eta erostea nahiago dute. Izan ere, horrelako laguntzak gora behera, alokairuak oso garestiak dira eta horregatik nahiago dute erostea. Modurik onena gazteentzako neurriak abiarazteko gaztea kontuan hartzea da. Izan ere, guk uste dugu beharrezkoa dela ahalik eta hoberen informatzea gazteak. Hirigintzako azkenengo batzordeetan aipatuta udal laguntzak daudela eta Eusko Jaurlaritzak ere laguntzak ematen dituela etxebizitzarako eta kasu batzuetan irizpideak berberak zirela eta beste batzuetan ez. Horrek nahasmendua sor dezake horrelako laguntzak eskatu nahi dituztenen artean eta positiboa izango litzateke informazio egokia ematea pertsona horiei guztia alokairuan daudenei alegia. Izan ere, kasu askotan ez dakite horiek existitzen direla edo zein da horien arteko desberdintasuna eta zer nolako izapideak dauden eta zein epetan ematen diren. Beraz, alde bozkatuko dugu, argi eta garbi, eta espero dugu horrelako alderdiak hobetzea. Izan ere, herritar interesdun guztiek ezagutu beharko lituzkete hain beharrezkoak diren diru laguntza hauek. Mila esker. Asko, norbaitek Joseba Arregi. Bueno, yo sí creo que tenemos que poner... Nik uste dut nabarmendu behar dugula zerbait. Laugarren urtea da horrelako laguntzak emango ditugula. Emantzipaziorako diru laguntzak emango zaizkie gaztei eta gogorarazi behar da akordio politiko baten ondorioa dela 2016an EH Bilduren eta EAJaren eta sozialisten arteko akordioa egon zen, eta hori izan zen proposamenetako bat. Horrelako lan egiteko moduari esker, diru laguntza hauek emango dira, eta horrez gain, utzik dauden etxebizitzen azterlana daukagu, eta horrela etorkizuneko politikak egikarituko ditugu zentzu honetan eta eremu honetan. Utzik dauden etxebizitzen realitatea gaurkoa hori da. Eta laguntza hauek ere lagun dezakete etxebizitza horietakoren bat alokairuan jartzen. Paraleloki, eta nereak esan bezala, lan egiten ari gara eta oinarriak egokitzen ari gara alik eta lasterren argitara daitezen eta emantzipazio berriak eman ditzagun eta egungoak finka ditzagun. Izan ere, hori aldaketa bat izango litzateke aurreko 3 urteekin alderatuta. Gogorarazi behar dugu etxebizitza horiek 18 eta 35 urte bitarteko getxostarrentzat direla, errodatuta daudenak orain dela 3 urte, eta iazko diru laguntzak eman ziren 900 eurotan, eta kasuren batean 1200 metro karratuko pisuetarako eman daitezke 5 lagun bizi badira etxe berean, eta datu historiko bezala, azkenengo 3 urteotan 226 pertsone jaso dute diru laguntza, eta orotara 420.000 euro inguru eman dira, eta hori izan da guztia, mila esker. Asko, norbaitek. Santiago Sainz. Nosotros siempre que han venido... Guk osoko bilkurara onelako laguntzak aurkeztu direnean beti alde bozkatu dugu. Nik uste dut ez dela harrigarria gauza bera egingo dugu, oraingoan ez da harrigarria. Plenora ekartzen diren guztietan gauza bera esaten dugu. Egiten dugun guztia, etxebizitzaren eremuan eta zehazki laguntza hau, beste politika batzuen hanka da eta hil horretan lan egiten jarraitu behar dugu. Utzik dauden etxebizitzak aipatu ditugu, Arregik esan bezala, zenbait ekintza egikaritu daitezke, utzik dauden etxebizitza horiek hartzeko. Egindako azkenengo txostenean, hori eskatu egin dugu, eta udalean egin den azken txosten horretan, aipatzen zen 202 etxebizitza zeudela utzik, eta horiek kudeatu ahal zirela. Hori izaten zen, eta kasu horretan Arregik esaten zuen onelako laguntzekin, aukera geneukala 902 etxebizitza horiek kudeatzeko eta merkatura ateratzeko. Eta hor gaude, alokairuaren merkatua, espekulazioaren merkatua, hor gaude hain zuzen ere. Horrelako laguntzek hori eragin dezakete, hau da burbuila, areagotzea eragin dezakete merkatu horretan. Eta administrazio publikoak erakarri beharko lituzke horiek baliabide publikoekin etxebizitza politika eraginkorra sustatzeko lurralde osoan, hau da, Bizkaian. Hori guztia bizigune programaren bidez, utzik dauden etxebizitzak erakarri nahi dituenak gizarte erabilera emateko horiei guztiei. Hori esaten dugu eta hori eskatu dugu beste batzuetan eta hori ezin dugu ahaztu. Bestalde badaukagu 2009ko etxebizitza plana, gobernu taldeak egindakoa, sozialistekin itundutakoa. Horretan,
soilik bete zen etxe bizitzak eraikitzeari dagokionez, aurre ikusitakoaren gainetik 11% inguru. Eta horrela ikusten dugu, eraikitzea, eta gure kaleak etxe bizitzaz betetzea ez dela, konponbide bakarra. Bestelako laguntzak eman daitezke, adibidez gaurkoa bezalakoa eta bizigune programa ere babes daiteke. Eta bestelako gauzak egin genitzake, aurreko kreditu gehigarria aipatu dugu, etxe bizitza horiek egokitzeko, eta hori eskatzen du programan lagatzeko, eta beste aukera bat izango litzateke adibidez, gutxitan esan da udalbatza honetan, logelen alokairua merkeagoa delako, eta hori sustatzen ari delako Europar Batasunaren gainerako herrialdetan, eta gaur egun aukera hori ez da aztertu, baina guk nola ez, hauze etxe bizitza politikaren beste hanka bat denez, babestu egingo dugu, eta nola ez, alde bozkatuko dugu, mila esker. Zuri, beste norbaitek, bozketara pasten gara, beraz, proposamenaren alde, hau batez, honetsita, geratzen da proposamena eta urrengo puntura pasatzen gara. 54. puntura inzuzen, statistikaliko bat eta 9 zenbakien arteko eremuan, Urkijo Baso Mazela egonkortzeko obretarako kreditu gehigarria honesteko proposamena. Eskari jauna. Batzorde proposamena da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea guztira 250.000 eurokoa da. Norbaitek hitzartu nahi balin badu, ezi da momentua, bestela bosketara pasatuko ginateke. Bai? Proposamenaren alde beraz, hau batez honetsita geratzen da proposamena, beti posgarria eta urrengo puntura pasten gara, 55. puntua kreditu gehigarria honesteko proposamena, Punta Begoñako galerien balioa nabarmentzeko 3. planaren 3 urtetako lehenengoan egin beharrezko lanetarako. Ia eskari jauna. Batzordeen proposamena da, honestea gehigarriko kreditu espedientea, 550.000 euro, zuzentzeko Punta Begoña ekintzetarako. Joseba Arregi. Tenemos hoy la propuesta. Gaur bigarren kreditu osagarri bat onartzeko proposamena dugu hau, eta lehenengo irurtetako lehenengoa osatzera dator. 250.000ko kreditu hau abenduko plenoan onartutakoari batzen zaio, baita ere sustapen ministerioak emandakoari ere. Nire ustez, komenigarria da une honetan 3 urteko plan horren oinarrizko edukia zabaltzea eta azaltzea. Lehenengoz, monumentuaren plan zuzendaria egiten dio erreferentzia, balioan jartzea eta ondoren mantentzea eta etorkizuneko erabilerak ere hor sartuko lirateke. 3 urteko horietan marmolak, pintura, mortairuak hori dana berreskuratuko litzateke eta uda amaieran bukatzea aurre ikusi dira. Arte Ederretako restauradore talde batek egingo du 2019 eta 21 artean. 3 urteko horretan bestalde barneko fatxadaren zutabeetan esku hartuko da 24tik ipar ekialdeko 24-28 galeriatan esku hartuko da, hormak, zoruak eta sabaiak berrituko dira. Bestalde, kanpoko fatxadan, aretoaren kanpoko fatxadan ere esku hartuko da, eta erabat amaituta utziko da, baita ere ego ekialdeko galeria ere. Azkenik, nazten ari naiz, barkatu. Ego ekialdeko galerian, 20-20 krujia hoien tartea eraberrituko da, errematatuta geratuko da, etorkizunean galeria guztiak bezala, baina esku hartze horiek egitzeko iragaz gaiztu beharko dira teilatuak eta egitura indartu egin beharko da ego ekialdeko galerian. Gaur egun aretoaren itxiera horren arotzeria lanak amaitzen ari dira,
bisita sistema ere egokitu nahi da, eta bisita gidatuak eta libreak, askeak egongo dira, baina beti zaintzapean. Eta familiaentzako tailerrak eta eskoletarako bisitak egitea ere aurre ikusi da, bisita horiek egokitu egingo dira prestakuntza ziklo bakoitzera, eta urtero ere jarduera programa bat izango da. Gogorarazi behar da bestalde, proiektu hau Euskadiko Zientzia, Teknologia eta Berrikuntza Planen barruan dauden beste hainbat proiektutako bat dela, finalista izan dela Espainiako Arkitektura Bienalaren 14. edizioan, horrez gain Europa Nostra sarirako izangai ere bada, ondarean eginiko esku hartzeak saritzen dituen lehiaketa bat, eta Sustapen Ministerioa, Fomento Ministerioak ere diru laguntza eman dio 19 eta 20 urteetarako. Horrez gain, beste diru laguntza batzuk ere jaso ditu, Eusko Jaurlaritzak 300.000 euro, 125.000 foru aldundiak, eta ez dezagun ahaztu aurreko kontratuaren ebazpenean 1.000.000 eurotik gorako diru laguntza jaso zela. Europako Erasmus Plus funtsen tara ere aurkeztu da, hainbat informazio kudeatzeko, plataforma bat kudeatzeko, plataforma horrek esango du nola partekatuko den informazioa, bai ikerketei begira, bai zientzia ikaslei begira, bai eta informazio grafikoa, turismoa, bizilagunak, eta zuzeneko sarbideak eta telematikoa izango dela. Programa horretara lider gisa aurkeztu gara, beste 6 herrialdetako hiri eta erakundeekin batera. Horregatik proposatzen dugu, hau onar dadila. Txartu nahi baldin badu, bai Eduardo Andrade, eskatu lehenengo hitza, gero Paula Amiba. Bai, eskerrik asko. Gracias, señor alcalde. Nosotros vamos a... Guk kontra bozkatuko dugu, beste guztietan esan dugun bezala. Eta horretarako historia pixka bat egin behar da. 2013an ekarri zen planeko lehenetako bat, eta han bi aukera zeuden 12 urteko obrak eta 8 milioitik eurotik gorako gastua, eta bigarren aukera senerrek aurkeztua zela urtebeteko obra eta 2 milioi euroko inbertsioa galeriak berreskuratzeko. Esan bezala, 3 urteko 3. akordioan sartuak gara, urtean milioi bat balin bada, 6 urte daramatzagu ordutik, eta urtean milioi batetik gora gastatu diguru, eta iruditzen zait gastatutako 6 milioi euro horiek ez dutela inolako eraginik izan Getxoko herritarrengan. Polita izango da, eta saria jasoko zituen, baina nire ustez baditu Getxok beste lehentasun batzuk horren gainetik, eta ez du justifikatzen horren beste diru gastatzea. Badugu beste eraikinik, Neguriko geltokia, hainbat eta hainbat eraikin daude, eta ez dute inolako baliabiderik eraberritze horretarako. Iruditzen zaigu Punta Begoñako obrei amaiera eman behar zaiela, ondo eta argi esan behar dela ze etorkizun ikusten diegun, diru zenbateko bat konkretu bat inbertitu, eta hor bertan bera utzi behar direla. Iruditzen zait beste 6 urte geratzen zaizkigula, eta ez dut uste merezi duenik urtero Punta Begoñari eskainako 1 milioi euroa, 1,5 milioi euroa hitz egiten jarraitzea. Horregatik ez dugu babestuko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, como hemos... Beste batzuetan esan bezala, Punta Begoñako galerien eraberritzearen alde gaude, baina beti ere bermatuta baldin badago erabilera publikoa izango dutela. Askotan gogorarazi izan ditugu hirigintzako komisioetan EAJak esandako hitzak, eta beti esan izan du hor funts publikoak inbertitzeak zentzu guztia duela, publikoaren mesedetan delako. Eta gu ados gaude, baina berdintasun baldintzetan. Punta Begoña ez da eraikin bakarra, badira beste eraikin batzuk, gure ustez zahar berritu behar direnak erabili ahal izateko eta auzoak ere bizi berritzeko. Agian ez dira hain ikusgarriak izango, hain salgarriak.
badakigu galeriak oso ikusgarriak direla eta bisitagarriak, baina inoiz ez dugu gogoratzen hori hotel kate bat izaldu nahi izan zitzaiola. Horregatik gu galdetzen dugu zergatikan ez eraberritu auzoetako beste eraikin batzuk aspaldi auzoen aldarrietan izan direnak, eta ez bakarrik galeriak izan ere, galeriei urtean, Alderdi Popularrak esan duen bezala, 1.000.000 bat urtean eskaintzen zaie, eta nik uste dut badirela beste lehentasun batzuk gure ustez kudeaketak luke izan behar hain zentralizatua. Geroago hemen tratatuko dugun beste puntu batean, hitz egingo dugu gu proposatzen dugun beste urrats bat, eta hau da fundazio bat sortzea galeria horiek kudeatzeko, eta gure ustez hori akats bat da, eta esango dugu geroago zergatik. Hori gertatzen da Erromoko nagusien etxearekin. Zer gertatzen da horrekin eta beste espazio batzuekin, izan ere hiltzen uzten dituguna bertan beste eraikin batzuk eraikitzeko, guk ez dugu bizkarra emango galeria horietarako inbertsioari, baina erreklamatzen dugu auzoei kaso egitea, eta ez ustea eraikin historikoak hiltzen, izan ere auzoetarako eta auzoen bizitzarako oso garrantzitsuak baitira. Joseba Arregi. Bueno, brevemente por aclarar. Labur eta gauzak argitzeko, nik uste dut proiektu hau bere kabuz azaltzen dela dula aspalditik. Javier Martín Ramirok esan zuen 2018ko maiatzean, Sustapen Ministerioko zuzendaria, punta begaina ikusgarria da eta haren eraberritze lanak erreferente dira. Iruditzen zait Getxoko Alderdi Popularrak bere gain hartu behar duela, edo onartu behar duela, esaten duena ez dela egia. Naiz eta behin eta berriz errepikatu. Senerrek ez du punta begoina eraberritzeko eta balioan jartzeko inolako proiekturik. Punta begoina ikusgarria da eta haren eraberritzea jarraitu beharreko adibidea da. Eta hain da horrela, aintzatespen ugari jaso dituela Diputaziotik, Europar Batasunetik, Espainiako Gobernutik, eta arkitektura eta erigintza saria ere jaso zuen lehen esan dudan bienal horretan. Zaila da diskurtso horri eustea inkoherentzian erorik gabe, eta horregatik eskatzen dizuet, mesedez, ministerioan duzuen ordezkari horiek egin zutena. Paula, noski, erabilera publikoa oinarriak irakurri badituzu, 50 urte dira, ez dakit ze zalantza dituzuen, edo ez dakit ziurgabetasun horri eutsi nahi diezuen. Ondarea mantentzea bete beharretako bat da, eta Getxok oso ondare berezia du, eta punta begoinako agian izango da bitxiena, bereziena. Argi dago mantentzearen muga eraikinen edo higiezinen balioan dagoela, eta higiezinen balioa indarreko legediak ezartzen du, eta horrek beste lehentasun batzuk ezartzen ditu, zuek esaten dituzuen atzetik desberdinak, eta hori ere araua da. Beraz, hain zorrotzako azarete arauarekin hori ere aintzat izan beharko zenukete. Hainbat gauza daude hor, eta zorionez, itxasalde hori guztian, eta kanpoaldeko ondare bikaina dugu balioan jartzeko, noski. Baina mundu guztiak esaten du, eta 6 urte dira, jende askorekin bildu gara, ia 15.000 bisita, adituak, unibertsitateak, punta begoinakoak bezalako galeriak bakarra dago. Harri bitxi bat dugu, eskain diezaiogun denbora dirua, eta eskerrik asko EH Bilduri proiektu honetan zehar denbora guztian babestu bai gaituzue. Argi dago izan direla beste proiektu batzuk, baina egia da, errealitatea da, gaur egun harri bitxi bat dugula esku artean eta zorionez ez diguteken du. Nerea Ijarrubia. Bai, eskerrik asko. Asko bezala, oraingoan ere, EH Bilduk honako proposamena babestuko du, galeriak herritar guztien ondare baitira, eta EH Bilduk aspaldi aldarrikatu zuen publikoak eta herriarenak nahi dituela. Eta horrela aldarrikatu dugu urteetan zehar,
baita hotelen kate baten esku erortzeko arriskuan egon zenean ere, defendatu genuen erabilera publikoa eta herritarra izatea. Eta zorionez gaur egun egoera horren aurrean aurkitzen gara. Izan ere, lehen aipatu du Andrade jaunak, baina orain esku pribatutara erortzaren mehatzua ez da orain dela inbeste urte. Horretik positiboki baloratzen dugu eta babesten dugu udal honek EHUrekin erdietzetako akordioa eta ordutik aurrera eramandako prozesua. Gainera, uste dugu orain arte bezala galeriek ere jarraitu behar dutela herritarrentzako espazio irekia izaten, non eskaintza kulturalak eta bestelako eskaintza batzuk ere egiten diren bertan. Eta bai noski ezin dugu ahaztu altzor bat daukagula, baina altzor asko dauzkagula getzon, eta askotan ez diegula atera beharreko argitasuna edo distira ateratzen, ez? Jakin badakigu ondare asko daukagula, batzuk fizikoak beste batzuk ukiezinak, baserriak, tokien izenak, 11 eraikin historiko, nagusien etzea, Erromoko nagusien etzea, Galeako gotorlekua, benta, badaude auzoetan, eraikin asko, zaindu beharrekoak, abestu beharrekoak eta balorean jarri beharrekoak. Eta hori da garrantzitsuena lanean azial izateko bertan. EH Bildutik beti egin dugun bezala, ondare horren guztiaren babesa eta gordetzea aldarrikatzen dugu. Izan ere, Getxostarron historiaren eta izaeraren adierazgarri direnak gorde behar ditugu. Herri memoriaren bidez egungo erronka anitzari aurre egin ahal izateko. Eraikinak gorde, birgaitu eta jendarte Getxostarraren beharrei egokitu. Hori da benetan ondarearen gordetzea babestea eta horren alde egiten jarraituko dugu. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Eskerrik asko, alkate jauna, guk ez dugu esaten eraikina ez denik ikusgarria, egia esan ikusgarria da eta eraberritze lanak ere jarraitu beharreko adibideak izan daiteke, baina ze kostupean? Egia esan antzokian gastatuta gero iruditzen zaigu, gutxi dela, terraza batzuek eraberritzen gastatutakoa, nola ez den zuena dirua, baina hor dugu Galeako gotorlekoa, hor ere Espainia Nostrako kategori horretan dago, baina zerrenda gorrian zergatik oso narriatuta dagoelako. Zuek diruz laguntza bat galdu zenuten Galeako gotorlekoa kurako emandakoa, oporretan zeundetelako eta etzinendelako garaiz iritsi, baina Galearako ere emantzi zueten eta etzineten garaiz ibili, pixka bat ez nago ibili izan bazinate, dagoeneko eraberritua izango litzateke gure ustez, Punta Begoñako galeriak konpondu daitezke noski, baina diru gutxiagorekin eta denbora gutxiagoan ere egin ziteken. 6 milioi gastatu ditugu eta nire ustez diru horrekin dagoeneko akabatuta, errematatuta egon zitezken, amaituta eta ondo konponduta. Gainera gogoratu nahi dut, inork ez duela esan zertarako erabiliko diren. Seguru bi legegintzaldi barru fundazio bat sortuko dela, patrono pribatuekin, destino publiko esaten dugu, baino ez dakigu zertarako hori izaten da, diru xauketa hori guztia zuritzeko. Askotan hitz egin da, beste gauza batzuetaz, Neguriko geltokia, Bentako eraikina, eta hori guztia balioan jarri behar da, baina gero zer egiten da? Urtez urte, milioi bat, beste milioi bat onartu eta besterik ez. Eta beste eraikinentzat ezerrez. Zergatikan ez da Labentako eraikina konpontzeko erabiltzen. Guk esaten duguna beti da, zentzudunak izan behar dugula diru publikoarekin eta gastu publikoarekin. Azkenengo txanda. No, solo para aclarar. Argitzeko bakarrik, Galeako gotorlekuari dagokionez ez dugu dirurik galdu, baina lehentasunak ezarri behar dira, garai hartan, Ministerioko ordezkariek apustu asko zer sendoagoa egin zuten Punta Begoñako galerien alde egia da, hor bazela 6. puntu bat, eta ez genduela baliatu ez oporretan geundelako, noski batzuk bai, abuztua zelako. Baina ministroari okurritu zitzaion, bururatu zitzaion,
Uztailaren 28an ateratzea hori eta 15 eguneko epea ematea, eta gauza horiek gertatzen dira administrazioan, baina guk erabaki genuen horretan sartzea, ahalegin ekonomiko eta pertsonal handiak eskatzen dituelako eta garai horretan ez genituelako, eta gogorarazi nahi dut, Alderdi Popularrak gobernatu duela eta eman dituela eragonkortasun lege batzuk eta langile kontroleako neurri batzuk, guk asko sufritu ditugunak. Eta ez dugula lortu erabat osatzea, eta denbora bat beharko dugu horretarako. Hola, Mieba. Bai, labur esango dut, noski ikusi behar da araudia, mugak balioztatu alizateko eta ikusteko nola baliatzen ditugun aurrekontuak getxoko auzoa, baina iruditzen zait ez dela eraikinak balioan jartzeko neurri bakarra, eta ikusi ondo aztertu behar dugula zer gertatzen den auzoetan, zer eraikin dagoen, zer eskatzen duten bizilagunek, ze askotan arrazoi sendoak dituzte eskatzeko eraikin batzuk ez eraistea, naiz eta araudian muga batzuk egon, eta hor ere badago lehentasun politikoaren gaia, baina hori talde bakoitzak bere irizpidea du. Eta ziur naiz, edo sinestuta nago, galerien hobekuntzak ez duela beste eraikin batzuen kontra joan. Gero, bai esaten da, erabilera publikoa izango dela, baina ez dakigu zein den erabilera, badakigu jarduera asko egin direla, baina ez dakigu azken xede, azken helburua zein izango den. Eta ditzen zaigu fundazioaren kontuarekin oinarri batzuk ezartzen direla, guretzat ez direnak erabat positiboak, besterik ez, eskerrik asko. Bazten gara, beraz, proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak eta EH Bildu, abstentzioak, Ciudadanos eta guk getxo aurka Alderdi Popularra. Beraz, honetxita geratzen da proposamena eta hurrengora pasen gara, 56. puntuen zuzen getxo Kirolak, erakunde autonomoaren inbertsioak finantzatzeko kreditu gehigarria honesteko proposamena. Idazkari jauna. Batzordaren proposamen hau da, honesteak igarrizko kreditu emateko espedientea guztira 850.000 eurokoa. Norbait teke hitz hartu nahi baldin badu, Ibon Rodríguez. Bai, 855.000 euro getxo Kirolaken inbertzioak egiteko. Bate pentsa dezake, eskaria hain garrantzitsua izanik, zehazki da udalak getxo Kirolari ematen dionaren gutxi gora berako 20% urtean, baina hain garrantzitsua izanik, bate pentsa dezaki, getxo Kirolako presidenteak zuzenean, ogatzun batzordera eraman beharrean, artezkari batzordean eztabaidagai jarriko zuela, baina ez da horrela izan. Eta hori behin da berriro esan dugu. Baina kasu honetan ez da bakarrik horrela ez dela izan, baizik eta emaniko hitza bete ez duela presidenteak. Otsaileko artezkari batzordean onartu ziren Thinking Faduraren inguruko aurre proiektuak, eta horren azken orrialdean jartzen du hurrengurratzak lehentasunen zerrenda egitea dela, eta getxo Kirolakeko presidenteak esan zuen hurrengurratza izango zela teknikari prestatutako lehentasunen zerrenda artezkari batzordera eraman zuela bertan bozkatuak izan daitezen. Ez da hori gertatu, eta hemen ja dirua eskatzen zaigu getxo Kirolakeko Thinking Faduraren ondorioz etorritako inbertsio batzuk egiteko. Baina, joan gaitezke, banan-banan eskatzen zaigun inbertsioa aztertzera. 200.000 euro Garagardotegi zaharraren oinarrizko proiektua egiteko. Gogora ekarri nahi dugu Garagardotegi zaharra errezenean, hasiera batean gobernu taldeak 400.000 euro inguru gastatuko zuela horren konponketan esan zigula, ondoren prozesu parte hartzaile mugatu baten ostean, eta Thinking Faduraren lehen zati bezala aurkeztu zitzaiguna, eta aurrera eramateko 18.000 euro gastatu zirela, aurre proiektu bi aurkeztu zitzaizkigun. Bata 200.000 euroko ingurukoa, 900.000 euroko ingurukoa, eta bestea 1.100.000 euro ingurukoak, infografia politak eta guzti. Hau da, 400.000 eurotatik ja
bageuden gutxienez 900.000 eurotan. Eta ointxe eskatzen zaizkigu 200.000 euro aurre proiektu bat egiteko eta oinarrizko lehen ejekuzioak. Ez dakigu, baina bide honetatik ez dakigu noraino helduko dan Garagardotegi horren konponketa, baina zalantza dazkagu. Premiazko beste obra bat jartzen zaigu, eta dela hokei zelaiaren aldaketa beharra, berdegunaren aldaketa beharra. Lehen beste gauza batzuetan esan dugun bezala ez dakigu, eskatzen zaigu dirua, baina ez dugunez artezkari batzordean onartu, ez dugu ikusi berdegune horren aldaketa beharra den ala ez, baina ez dugu zalantzan jarriko, baina ez da bertan onartu. Eta gero 400.000 euro barkatu zinkin fadurako. Eta hor esan bezala presidenteak ez du bete emaniko hitza, eta ez du bete onartutako proiektu edo aurre proiektu horretan esaten dana. Eta horiek aztertzen baditugu gainera ikusten dugula bapatean atletismo eta velodromoaren inguruko arrezia jartzeko 153.000 euro eskatzen direla. Ez dira 150.000, ez da 153.000 euro. Beraz, agian pentsa dezakegu edo oso gaizki pentsatzen dugu beti, baina hor proiektuak egina dozela eta segurtasun neurriak aitzaki jarri zituen presidente jaunak, Getxo Kirolakeko presidente jaunak, segurtasun neurriak aitzakiak jarri zituen, baina aldez aurretik aurre proiektu bat edo horren beharra aztertuta bazegoen artezkari batzordean azter genezaken, baina hori ukatu egin zaigu. Ondoren, igogailua jartzeko proiektua egiteko eraikin nagusia 1.000 euro. Hombre, igogailua jarri beharra dela, ados, baina hori ere artezkari batzordean aurkeztu behar dela. Hala, igogailua egiteko proiektua 1.000 euro, oraingoan nor dator, frangeri ala. Osea, ez dakit, igogailuak beste leku batzutan ere egin dira, eta 1.000 euro tapur gehiagorekin igogailua jarri egiten dira. Jarri egiten dira eraikin barrutan, ez dira aurre proiektuak egiten. Eta bukatzeko beste 167.000 euro zinkin fadurako beste gauza batzuentzako. Zeintzuk? Auskalo, ez dugu inork esan, beste gauza batzuk. Total, guri ez egoa zola, orduan ez ditugu eztabaidatzen. Guri eskatzen zaigu bakarrik diru ematea. Zertako? Bueno, ikusiko dugu. Gure ustez, gauzak ezin dira horrela egin, eta informazio gehiago behar da, eta desde luego, artezkari batzordeari zorzaion errespetua, eta artezkari batzordeari ezin zaizkio eztabaidak ukatu, eta artezkari batzordeari ezin zaio hitza eman gero ez betetzeko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Quique Prada. Eskerrik asko. Hombre, es más que evidente. Argi dago eta inork ezin du ukatu, Getxo Kirolaken instalazioek eraberritze bat eta inbertsioa behar dutela. Badira gai kezkargarri batzuk aspalditik, gauza asko dago egiteko eta iruditzen zait gauza kezkagarria direnean bakarrik egiten direla. Baina une honetan ez dugu hortaz hitz egingo duguna da, hau gai politiko bilakatuko duloako, eta guk egingo dugu aldik eta kritikarik zorrotzena, ze honen atzean, Ibonek esan duen bezala, gauzak egiteko modu bat dago. Erabat kritikoak gara gauzak egiten diren moduarekin. Batzorde rektorea gobernuaren tresna bada, ez dago eztabaidarik, gauzak modu itxian egiten dira. Ondo dago begirada klubetara eta kirolarien gana zuzentzera eta haien beharretara, horretan guztiok gaude ados. Baina presidenteari esango nioke politikari gisa beste talde politikoak ere erdigunen jarri beharko lituzkela herritarren ordezkari baitira. Sistematikoki desbirtuatzen da batzorde rektorea, ez direlako aintzat hartzen gainerako alderdiak gauzak ez dira horrela egiten. Eta hau ez da ona ez Getxorentzat ez inorrentzat. Eskerrik asko. Álvaro González. Egunon berriro. La propuesta... Pleno honetako 56. proposamenak esaten
du osoko bilkurara lasti direla urrengo proposamena. Beraz, presidente honek egindako edozein proposamen ogasun batzordera eramatekoa da, eskumena ogasun batzorde horrek duelako eta dagokion plenoak. Batzorde rektorean informazioa falta da, aintzat hartuta plenoko 25 kideetatik 17, hau da, 2 eren batzorde rektorean daudela, iruditzen zait gardentasun faltaz eta informazio faltaz hitz egite iraingarria dela, niri iraingarria egiten zait. Argi dago, puntu hau onartzeko informazio guztia, informazio batzordera eraman zela, ark bai du eskumena hori guztia bilkura honetan aurkezteko. Araudia jarraitzen ari gara, nahi badugu araudia aldatu, hau da, batzorde rektorea bada gauzak plenora eramateko arduraduna, nik ez dut arazorik, baina kasualitatez, gai ekonomiko guztiak ogasun batzorretik pasa behar dira. Iaz, adibidez, aurrekontua, Getxo Kirolakeko onartu egin zen, baina ez dago indarrean. Ez dago indarrean, ez zuelako ogasuneko batzordeak onartu. Beraz, gobernu organoa, bai, izango da, baina gobiernito agian. Beraz, agian, planteatu beharko genuke gogoeta bat egitea batzorde rektorearen eskumenei buruz. Baina orain arte, ogasun batzordetik pasatzen dira gai ekonomiko guztia. Batzorde rektoreak zer esaten duen gora bera. Beraz, presidentea denez eskabidea ogasun batzordeari egiten diona, azalpen horiek ogasuneko batzordean egiten dira. Eta berriz ere esaten dut batzorde horretan pleno honetako 17 pertsona daudela. Eta esku hartzeak laburtzeko agian dokumentazioa irakurtzea ere komeni zaizue. 200.000 horiek gara-garotegirako eskatzen direnak dira 11 txosten egin behar direlako, aurre proiektua, eta txosten tekniko asko egin behar dira, horregatik eskatzen dituzte 200.000 euro. Urrengoa da jokei zelaia, baitare esan nahi dut, gai hauek guztiak teknikari batzorde horretatik pasa direla, eta horrek ere egingo du bere txostena. Baina orain ezin ditugu gauzak gelditu hauteskundeak daudelako. Eta denbora guztiak errespetatu behar direnen, beste guztia gelditu egiten da, ez. Nire proposamena horretarako da. Hau da, alderdi politikoak hauteskundeak prestatzen ditugun bitartean, herritarrek ikus dezaten beraien parte hartze prozesuak aurrera jarraitzen duela. Amaitzeko besterik ez. Jokei zelaia aldatu eginda, edo aldatu behar da segurtasun arazo bat dagoelako. Horretarako joan zaitezte eta ikusi. Besterik ez. Egia esan gauza batzuk atzeratzen aritu gara, segurtasunarekin loturiko gauza batzuk atzeratzen, nahi genuelako parte hartze prozesuaren hainbat gauza entzun, batez ere alderdi estetikoei dagokienez. Eta igogailuei dagokienez, nik ezin dut ezer esan, bado txosten tekniko bat, eta esaten duena igogailu batek 1.000, bakoitzak 1.000 balio dituela, zuri iruituko zaizu frangeri, niri iruitze zait agian motz geratzen garela, baina gu ez gara teknikariak eta beraiek esaten dutenari men egin beharko diogu. Eta thinking fadurarentzat proposaturikoa Eduardo Andradek esan berri du, pilotalekoei buruzko esku hartzea, horrek hori handia izango da, proposamena ere lantzen ari da, eta teknikari taldeak esan du. Thinking faduran instalazio berri buruz ezer egin baino lehen, egonkortu egin beharko direla eta mantendu egun ditugun instalazioak. Orduan hitza ez betetxeaz egoztean niri, oso ondo, baina nire ustez lehentasuna da herritarren parte hartze prozesua ez gelditzea eta hodana ogasun batzordeari eramatea. Hemen bakoitzak nahi duena esan dezake, baina egia da. Badakigu funtzionamendua, badakigu zer pasa behar den ogasun batzordetik, eta zer eztabaidatu behar den edo ez batzorde rektorean, eta badakigu
zer egiten duen Getxo Kirolakeko presidenteak, baina badakigu baita ere zer esaten duen azken horriak, onarturiko aurreproiektuaren azken horriak, eta baita ere badakigu zer esan zuen errektore batzordeko presidenteak batzordeari. Hartu akta, onarturiko akta, orain dela astebete onartu genuena, non zuk esaten duzun, hasteko lehentasun zerrenda bat egingo dutela teknikariek eta hori batzorde errektoreari aurkezuko diozula. Beraz, bileren sekuentzia aintzat hartuta, errespetua erakusteko baino ez bada, besterik ez bada ere errektore batzordeari esateko oraindikan lanak egiteko gaude, baina hauek lehentasunezkoak dira. Gero emango dugu ogasun batzordera, hori ez duzu egin, ez duzu errespetu hori izan eta behintzat gauzak adierazi. Los técnicos, y tú ibas a presentar... Zuk esan duzu aurkeztuko zenuela artezkaritza batzordean, eta hori nahi duzun bezala aztertu nahi duzu, eta esan alduzu guk esaten duguna, esaten dugula, bale, ados, baina aktan dago dana, aktara jo dezakezu eta ikus dezakezu gai zerrendan non dagoen hori, eta gero ogasunera eramaten duzu alduzulako, bale, ados, baina bertan esaten ez duzuna, desaten duzuna barkatu, beteko ez baduzu, ez esan, oso simplea da, baina mesedez, ez egiten duzuna, bai, esaten duzue, gardenak zaretela eta dena jakinarazten duzuela, baina Getxo Kirolaken kasu zehatzean, ez, informazioa da, zuek eman nahi duzuena, ez, guk eskatzen duguna da, eta batzuetan eztabaidatzeko eskatzen duguna, hori da, artezkaritza batzorde bakarra, non ez den onartu oposizioak aurkeztutako puntuak gehitzea. Bai, beste, genaita ez onartu dute, baina Getxo Kirolak da bakarra. Gardentasun aipatzen da, eta gauza asko aipatzen dira, baina argi euki behar ditugu gauzak. Galdera argia da, eta zuzenean egiten dizut. Tú dijiste que los Zuk esan zenuen teknikariek inauguratu edo egingo zutela lehentasunen zerrenda eta aurkeztuko zenuela artezkaritza batzordean. Bai edo ez? Egin duzu bai edo ez? Beste norbaitek, Kike Prada. Eskerrik asko. No voy a insistir en detalles como ya ha apuntado Ibon. Ez naiz hartuko Ibonek aipatutako zehetasunetan, denok ezagutzen dugulako, nola funtzionatzen duen Getxo Kirolaken artezkaritza batzordeak. Informazioa ez da jariakorra, ez da zehatza eta ez dago eztabaidarik. Gauzak eginda eta itxita ekartzen dira artezkaritza batzorde horretara eta presidenteak esan bezala gobernitoa da. Horrekin ez dugu ezer gehiago esan behar. Bozketara pasten gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra abstentzioak, Ciudadanos eta EH Bildu eta aurka guk Getxo. Beraz, proposamena honetxita geratzen da eta hurrengo puntura pasten gara, 57. puntura izun zen, Itxe Iturriitzi Nerbioi Baizabal kaleetako irisgarritasuna hobetzeko eta bidea konektatzeko kreditu gehigarria honesteko proposamena. Idazkari jauna. Batzordeen proposamena da, honestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea, 500.000 eurokoa guztira. Joseba Arregi. Bueno, dentro de los trabajos de urbanización. Urbanizazio lanak egingo dira, Iturribarrin eta konexioak egingo dira, UBZ-arenen dagoen gunearekin, eta egikaritze unitatean esen aurre ikusten urbanizatzea kale osoa itxe. Kasu honetan, bakarrik ardatzeraino, hori aurre ikusten zen hasiera batean. Horregatik, beharrezkoa da kale horren zabalera amaitzea eta Iturgitzi Nerbioi eta Ibaizabal kaleekiko konexioarekin amaitzea. Horrela, behin hori amaituta, konektatuta egongo da bai oinezkoen ikuspegitik, bai trafikoaren ikuspegitik. Gainera, ekintza hau proposatzen dugu, finantzatzeko proposatzen dugu, eta aurreikusi egingo du obren amaiera, bizesak aurreikusitako etxe bizitza ofizialen amaiera aurreikusita dago, eta lizentzia horretako emanda dago, eta zehazki proiektuak aurreikusten du itxe kalea luzatzea ardatzaren erdian, eta 1 metroko luzera batean, hain zuzen ere horrela, bukatu egingo dira espaloiak, fatxadak, zuaitzak, argiztapena, hornidura, eta beste gauza, eta 1.300 metro karratuko azalera batean lan egingo da. Norbaitek. Bosketara pasten gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak,
beste guztiak, beraz, onetsita. Geratzen da puntua eta urrengora pasatzen gara, 58. puntuan, algortan adineko zuzendutako eremu bat egokitzeko kreditu gehigarria onesteko proposamena, 2019ko parte hartze izaerako aurrekontuak. Eskari jauna. Batzordearen proposamena da, honesteak igarrezko kreditu emateko espedientea 200.000 eurokoa. Norbaitek hitzartu nahi baldin badu, Susana Andoio. Sí, bueno, no nos vamos a extender. Bai, ez gara gehiegi luzatuko aurreko puntuan adierazitakoa berretsi nahi dugu, zuzkidura honi dagokionez, espazioak egokituko dira adinekoentzat eta kasu honetan aurka bozkatuko dugu. Aurka bozkatuko dugu nahi eta esaten den guk taldea aurrekontu parte hartzaileen aurka doala. Getxon sentsazio bat dago prozesu parte hartzaileen inguruan. Batzorde hauen inguruan esaten du transparenteak direla, gaztelaniaz esaten den bezala. Hori da sentsazioa, getxon dagoena. Nola helarazi ahal diegu gure hautesleei zer egiten ari den herritarrek eskatzen duten horrekin, guk ezin dugu ezer esan. Zer gertatuko da urgulekin, ez dakit. Ez dakit, 2 solairu zituen eta bat ez da izango orain adinekoentzat. Zer gertatuko da horrekin guztiarekin. Eta hori aipatzen dut, orain onartuta dagoelako. Gero daukagu Santanako txukun programa, jendeak eskatu zuen egokitzeko geltokia, bus geltokia, eta bat egin da angulategiaren aurrean. Hemen, esaera batek esaten du, gaztelaniaz hacen de la capa un saio, eta hori egiten du gobernu taldeak herritarren proposamenekin. Oia, Iturralde. Bai, zerrik asko, bueno. Ezin gara adosago egon guk udaltaldearekin, erabat ados, esan nahi dut. Udal gobernu honek prozesu parte hartzaileak ulertzeko daukan moduarekin ez dugu bat egiten, inondik inorare. Kasu honetan, zuzenean, BBK banketxaren 157aren jabetzan duen fundazio bati diru eman nahi dio, 200.000 euro, haun zuzen ere, prozesu parte hartzaile bat abiatzeko. Kudeaketa zuzena egin zezakeenean eta guk horren aldeko apostu egiten dugunean. Nagusientzako espazioak egokitzeko konpromiso hartu baduzue, herritarrekin zergatik ez duzue zuek egiten, kudeaketa zuzenaren bidez, eta ez fundazio banketxe baten menpe geratuta, eta udal diru publikoa haiei eman da. Hitzarmena egin duzuela diozue, baina zeintzuk dira hitzarmen horren nondik norakoak? Zeintzuk dira gauzatuko gomen diren proiektuaren setasunak, ez daukagu ideiarik ere. Ez dugu onartzen beraz, udal aurrekontuetatik esku pribatuetara eta ere gutxiago banketxe batetara diru publikoa igarotzea. Proiektua zertan oinarrituko den ezagutu barik. Bide batez, aukera hau aprobetxatu nahi dugu gobernu honek daukan desoreka salatzeko. Izan ere, badirudi parte hartzearen izenean nagusien alde egiten duela, baina aldi berean, erromo hori begiratzen baldin badiogu, han, Ibar Nagusien etxearen zuzendaritzak eta bere erraitzaileen gehiengo batek ezezko borobia adierazi dionean, han adierazitekoari, horri kasurik ez dio egiten. Desoreka nabarmena, bere interesen arabera jokatzen duelako, kasu honetan udal gobernuak, eta are gehiago, banketxe bat diru emanez, eta berriro salatzen dut, udal kudeaketa zuzena egin beharrean. Beraz, argi geratu den bezala, nahiko arrazoi badaude honi ezezko amateko, eta guk ezezko emango diogu. Beste norbaitek. Bozketara pasatzen gara, beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra, abstentzioak, Ciudadanos, aurka, guk Getxo eta EH Bildu. Beraz, honetxita geratzen da proposamena eta hurrengora pasatzen gara, 59. puntura faktura. Onartzeko proposamena Getxoko udalerriko kanpoko argiketa publikoaren instalazioak mantentzeko zerbitzuaren 2019ko otsaiaren 14 eta 2019ko otsaiaren 28 artekoa. Eskari jauna. Batzordearen proposamen hau da, Elektrikaz Motor Uriarte, enpresak egindako ondorengo faktura onartzea, jarraian azaltzen den setasunarekin eta dagokien obligazioa etortzea, ordenketa egiteko agindu emateko 2019ko ekitaldiko udal aurrekontuaren kontura. Guztira 19.203,05 euro. Eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, bestela zuzenean goaz bozketara, bai. Proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak,
guk Getxo EH Bildu eta Ciudadanos aurka Alderdi Popularra, beraz, honetxita geratzen da proposamena, eta jarraitzen dugu gai zerrendarekin, hirigintza obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren esparruan sartu, 60. puntuan Punta Begoña Fundazioa eratzeko eta estatutoak onartzeko proposamena. Iraskari jauna. Batzorde proposamena hau da. Lehenengoa Punta Begoña Fundazioa eratzea. Bigarrena fundazio horren estatutuak espediente jasotzen direnak. Hirugarrena zuzkidura funtsarentzako 12.637,85 euroko doaintza honestea ekarpen partzial gisa bat etorriz Euskal Autonomia Erkidegoko Fundazioaren legearen 12.2 artikuluan sedatutakoarekin. Laugarrena, Fundazio Euskal Autonomia Erkidegoko Fundazioen erregistroan inskribatzeko eskatzea. Bosgarrena, alkate udalburuari hermena emango zaio Getxoko udaleko alkate gisa zein Punta Begoña Fundazioko presidente gisa erabaki hau egikaritzeko beharrezko jarduketak egiteko. Eskerrik asko. Joseba Arregi. Bueno, Azkenengo hamarkadetan Euskadi nazioarteko referentzia bihurtu da ondare kulturalaren eremuan. Hain zuzen ere kudeaketa eredu bereziak esarri dituelako eginkizun soziala sustatzeko, publikoari irekitzeko eta birgaitze prozesuak egokitu direlako gardentasunean eta parte hartzean oinarrituta. Hala, ondarean gastatzetik inbertitzera pasatu gara, erabilgarria izan daitezen eraikin horiek publikoarentzat, adibidez Gasteizko katedral zaharra egokitu zen, inguruak egokitu ziren, zenbait jauregi egokitu dira, Tañanako salinak egokitu egin ziren, eta eredu horrek aitorpenik garrantzitsuena jaso izan du. Bereziki Europar Batasunaren eremuan, eta gainera eredu hori errepikatu eta kopiatu egin da munduko zenbait lekutan. Hala, UNESCO da gure bazkide nagusia Punta Begoña galeriak nabarmentzeko eta eredu hori babesten du. Hala, monumentua ikertu da sakonki eta hori egingo da gizartearen zerbitzura eta ezagutza, prestakuntza, jarduera kulturala, proposamena eta herritarren parte hartzea, hirigintza, birgaitza edo ekonomiaren bultzada bezalako alderdietan. Ibilbide hori daukagu proiektuen ikerketan eta garapenean eta horri esker Punta Begoña galeriak berreskuratzeko prozesua, gaur egun prozesurik nabarmenetarikoa da, ondare kulturalaren eremuan eta parte hartzaile mailarik handienetarikoa duena da. Oraindik ikerketa fasean dago, baina jaso ditu zenbait aitorpen, adibidez, arkitektura eta hirigintzako Espainiako bienalaren aitorpena jaso du eta Fomento Ministerioarena ere bai. Eta horrek guztiak erakusten du zer nolakoa den proiektua. Orain proiektua ekintza eta esku hartze fasean dago eta 2018an garatu egin dira obra nagusiak aretoan eta zenbait lekutan eta zenbait jarduera parte hartzaile egin dira, 100 bisitari joan dira eta zenbait jarduera kultural eta artistiko garatu egin dira. Eta prozesuak aurrera egiten du. Zer gertatuko ote da Punta Begoñarekin? Orain badakigu, prestakuntza gune bat da, aisialdirako gune bat eta eskuragarri dago getxostarrentzat eta bisitarientzat. Beste arrakasta eredu batzuetan gertatu den bezala, beharrezkoa da tresna bat edukitzea arinagoa izan dadin obra publikoaren esku hartzea, herritarren parte hartzea eta inbertsioaren rentabilizazioa. Hori guztia gardentasun printzipioetan, gardentasunean oinarritu baita prozesu osoa. Tresna hau horri jarraiki Punta Begoña Fundazioaren eraketa da. Horien helburuak dira, galeria horiek berreskuratzea, monumentua eta espazio kulturala herritarrei itzultzea, Getxo referente bat bihurtzea ondare kulturalaren eremuan, Getxoren historia edatzea Bizkaian eta Euskadin eta bar. Proiektu hau gabe ez lirateke hori guztiak ezagutuko. Hala, proiektuak erakarriko dira udalaren inbertsioa murriztuko eta gainera horrek itzulera soziala eta ekonomikoa izango du udalaren alde. Arintasun hori planteatzen da, baina gardentasuna bermatuko da. Eta patronatuan, hau da, Ugasaba horretan alderdi politiko guztiak egongo dira ordezkatuta. Baita elkarteak eta ondare izaerako beste entitate batzuk ere. Hala, Punta Begoña Fundazioa eratuko da, eta horrekin sustatuko da erakunde horretan parte hartzea, Euskadiko erakunde horretan parte hartzea. Baita Euskadikoek ere zehatzak diren babesak emanez, eta aldi berean,
Aukera izango dute garapena egiten den bitartean kide bihurtzeko. Punta Begoña Fundazioa sortzen da paisaia kultural paregabea berreskuratzeko, gure historia edatzeko eta parte hartze prozesua arintzeko, herritarren harrotasuna sustatzeko eta horretaz gozatzeko. Ezin diogu ukatu izen batzuen aitorpenari. Izan ere, azkenengo 6 urteotan pertsona askok lan egin dute aktiboki, profesionalki edo voluntarioki Punta Begoñan, espezialista edo ikasle bezala edo bizitari bezala. Eta nik proposatzen dut horiei aitortzea orain lortu duguna. Oraingo egoran gaude horiei esker eta horretaz gozatzeko aukera izango dugu etorkizunean. Eta horiek dira Urko Bajizkueta, udal arkitektoa, Agustin Azkarate eta Juanma Madariaga, ikerketa liderrak herrialdean, eta Maria Peraita, arkitekta dena eta ikertzailea dena. Eta prozesu osoaren zuzendaria izan dena. Horregatik, proposamena honesteko eskatuko dizuegu. Paula Mieba. Eskerrik asko alkate jauna. Azkenengo hirigintza batzordean esan bezala, ez da sekretua forma juridikoaren inguruko lehentasunak ditugula. Guk uste dugu partzuergoa eratu beharko litzatekeela publikoa delako guztiz. Fundazioa ez da guztiz publikoa. Izan ere, fundazio batean funts pribatuak erabil daitezke eta gerta baiteke privatizatzea espazio hori. Gainera, gure proposamena ez da kontuan hartu. Ezarritako epeen barruan bidali genuen proposamena joan den urtean eta berriz ere beste taldeek ez zuten gure inguruko informazio gehiago izan. Guretzat ez da batere logikoa eta gainera absurdoa da. Ez ziguten erantzun eta ez ziguten informazioa eman aurrera pausoen inguruan ez geundelako ados fundazioa egitearekin. Eta hori izan zuen zehazki hirigintza arduradunak. Gutxiengoa da ez da erantzutea eta prozesua nola zijoan. Batzordean galdetu arte inork ez zigun informaziorik eman. Eta proposamena orain ekarri da ona eta kontu emateren bat egonda guk eskatu dugunean. Horri gehitu behar diogu ez dugula ezagutzen Punta Begoñako galeriek izango duten erabilera, beste puntu batean galdetu dugun publikoa edo pribatua izango den, eta horregatik ez da ulertzen fundazio bat sortzearen beharra. Ez dakigu zein den horren helburua eta zergatik egiten den hain presaka. Estatutuak ezartzerakoan ikusten dugu zenbait puntu daudela non susmoa sortzen den publikoaren erabileraren itxiera. Izan ere, gerta liteke guztiz pribatua izatea inolako arazorik gabe. Zenbait adibide daude, adibidez, ikus dezakegu 3. artikuluan, atalean esaten duela ondare kudeaketako eredu bat egongo dela, baina zein izango da? Zein izango da etorkizunean? Udalaren eta udalerriaren erreferentziazko ikurra izatea nahi da, eta ez da inoiz esaten kudeaketa hori publikoa izango denik, eta bigarren puntuan balizko jarduerak aipatzen dira, eta eremu pribatua eta publikoa uztartuko direla esaten da, eta fundazioaren lagunen kluba sortuko dela esaten da, eta hori irekita gongo da enpresentzat eta partikularrentzat, eta gainera voluntariotza aipatzen da, bitarteko pertsonalak estaltzeko, merchandising aipatzen da, kudeaketa zuzena eta zeharkako aipatzen da, zalantza asko sortzen zaizkigu, eta esaten da jokabide eta jardunbide egokien kode bat ezarriko dela. 7. orrialdean agertzen da, udalekoak bezalakoak izango dira, horiek ez betetzeko eta informazio horik ez emateko, nork fiskalizatuko du hori betetzen dela? Esan bezala, zalantza gehiegi daude airean eta ziurtasun batzuk ditugu berresten dutena guk daukagun ideia. Asko egokiagoa da partzuergoa sortzea, non koordinatu, kudeatu eta fiskalizatu egingo den guztia, eremu publikotik erakunde desberdinen artean eta administrazio publiko desberdinen artean, maila desberdinetakoak, adibidez beste udal batzuk, Aldundia bera, Bizkaiko Foru Aldundia, edo Eusko Jaurlaritza azaldutako guztiagatik proposamenaren aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek. Bozketara pasatzen gara beraz, bai? Nerea Ijarrubia. Eskerrik asko. Bueno, arestean aipatu bezala, Punta Begoñaren prozesua entitate publiko bat egidatuta izango zela jakin genuenetik, prozesu horretan zehar herritarren erabilera publikoa izango zela jakin genuenetik, babestu egin dugu bide horretan emandako urratsak. Gure baloreak, printzipioak eta ideiak izan ditugu gidari erabaki horietan guztietan, ez besterik. Punta Begoñan gauzatzen ari den ikerketa ondarearen babesa eta kultura eta ezagutzaren zabalkundea defendatzen dugu, jakinda ondare ugari daudela Getxon baloran jarri behar eta honetan behar beste babestu barik. Eta horretan zeregin handia duela Getxoko udala berak.
Proiektuaren izaera publikoa mantentzea berebizikoa garrantzia dauka guretzako, eta estatutuetan horren bermea da erakunde publikoen nagusitasuna bermatuz, erabakiak hartzerako orduan ere bai. Gainera garrantzitu iruditzen zaigu ere ordezkaritza politiko guztiak leku bat izatea fundazioaren organo gorenean, eta hori ere estatutuetan jasotzen da, EH Bildu talde politikoaren aldetik egin ziren bi proposamen horiek izan zirelako. Izan ziren eta onartu egin ziren. Proiektua kudeatzeko formula aldatzen da, fundazio horren sorrerarekin, baina ustez proiektuaren izaera publiko eta erabilera publikoa bermatuko du formula horrek ere bai, eta hori da garrantzitsuena guretzako. Hainbeste borroka eta aldarrikapenen ostean, ez baitugu ulertzen punta begoña publikoa eta herritarren erabilerarik gabe. Beraz, baiezkoa emango diogu. Eskerrik asko, beste norbaitek. Beraz, orain bai, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu eta Ciudadanos, abstentzioak, aurka, guk, Getxo eta Alderdi Popularra. Beraz, honetxita geratzen da puntua eta mozio eta interpelazioen esparruan sartu, 71. puntuan guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa, BOE Fadura Iturribarri Uholde arrisku eremuan. Kike Prada, zure daitza, bai. Eskerrik asko. Mozion UB. Guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa BOE Fadura Iturribarri Uholde arriskuko eremuan. Bai, logikak, bai, zenonak egokia den adierazten digute, baina ez da beti hori aintzat harturik jokatzen. Esaldi hori, zegoen 2016ko ekainean Getxon Uholdeak izateko arriskua duten eremuetan, ez eraikitzea lortzeko aurkeztu genuen mozioaren hasieran. Gure herrian jasan behar izan duguna eta gazaten duguna kontuan hartuta, gai horretan zorrotzak eta eredugarriak izateko eskatzen genuen mozio horretan, indarrean dagoen araudia eta batez ere horren espiritua aplikatuz. Izan ere, pertsonen eta beren ondasunen segurtasuna beste dozein interesen gainetik egon behar da. Mozio horren eztabaidan hirigintzako arduradunak honako hau esan zuen aktan jasotzen den moduan. Udalak ez du onartuko Uholde arriskuko eremuetan eraikitzea. EH Bilduk adierazi zuen agerikoa iruditzen zitzaiela gobernu taldeak aipatutakoa. Alderdi Popularrak aldiz abstenitu egingo zela esan zuen, eskatutakoa semaforoak gorri daudenean bidez gurutzatzeko eskatzea bezala zelako. Joseba Arregi jaunak legea bete egin behar dela esanez jarraitu zuen, bai eta Iturribarriko zonan eraiki daitekela ere, eta eraikuntzak ez daudela lehentasunezko fluxuko eremu batean, Gobela ibaian egin diren jarduerei esker. Hau da, gukeko kideok azpimarratzen genuen bitartean Uholde arriskua lehentasunezko fluxuko eremu bati eta bertako eraikuntza proiektuari larriki eragiten ziola, gobernuak hori ukatzen jarraitzen zuen. Ez jakintasunaren testuinguruan baino ezin daiteke ulertu errealitate hori, eta hori oso larria da, edo bestela, gezurraren testuinguruan, are larriagoa dena. Eusko Jaurlaritzaren eta uraren arrisku mapak argiak ziren, baina ez ikusiarena egitea edo eskutatzea nahiago izan zuten, eta ez jakintasun edo gezur horretan oinarrituta. Joseba Arregik ezin okerrago amaitu zuen bilkura hura. Trampa mozio bat zela eta Iturribarri buruz adierazitakoa gezurra zela esan zuen eta zentzugabekeria borobiltzeko Jose Luis Landa ingurumen arduradunak Kike Pradaren adierazpenak kritikatu zituen, araudiaren kontzeptuak nahaztu egin zituela esanez. 2016ko urrian gukeko kideok berriro alegeindu ginen egoera konpontzen, ala Iturribarriko ukitutako laugarren lursatean eraikitzeko planak birpentsatu eta berrikusteko eskatu genuen, berdegune bihurtual izateko. Joseba Arregik berriz ere ziurtatu zuen ez zela eraikiko indarrean dagoen legeria betetzen ez duten Uholde arriskuko eremuetan. Hala ere, ordu hartan bai, aitortu zuen arriskuak eremuari eta lursatiari eragiten ziela. Eta babes ofizialeko etxebizitzak eraikitzea lehentasuna zela esaten hasi zen arren, behintzat aurrera pauso txiki bat eman zen egoera aitortzeari dagokionez. Ingurumeneko arduradunak ez zuen hitz egin. 2 urte eta erdi geroago egoera penagarria da. Bisesak eta Eusko Jaurlaritzak egindako proiektu proposamenean, eraikin batek lehentasunezko fluxuko eremu hartzen du, eta araudiarekin bat ez datozen betelanak eta kote igoerak proposatzen ditu. Udal zerbitzu teknikoek proposamenari buruz egindako adierazpenean jaso zuten bezala. En este momento se hace difícil. Une honetan zaila da saltzen nola iritsi ahal izan garen egoera honetara. Eta nola adierazi ahal izan diren halako gauza kontuan hartuta gune horretako realitatea sobera ezaguna dela. Uraren mapek, istorioek eta bizipenek hala baieztatzen zuten. Eta berriz ere baieztatu du uraren eta Sener enpresaren 2018ko azken azterketak. Izan ere, uraren txostena falta denez, orain bai, eskatu dena, eremuak lehentasunezko fluxu deritzun arriskua du. Hau da, arriskurik handiena. Bada, une honetan
urbanizatutako eremu bat ez denez, ez da sartzen jabari publikoko hidraulikoko erregelamenduaren 2016ko azken aldaketan. Onaino iritsita guk Getxoko kideok berriz ere proposatu nahi dugu gauza bera. Izan ere, uste dugu konponbide esain daitekeela arrisku handiko eremuak, naiz hiritarrak eta ondasuna babesten dituzten araudiak errespetatzeko. Horregatik guztiagatik, guk Getxoko taldeok kideok honako erabaki proposamena egiten diogu bilkurari bakarra. Getxoko udalak udal gobernu taldeari eskatu nahi dio, udaleko zerbitzu eta teknikariek aztertu, ikertu eta mai gainean jar dezaten plan orokorra aldatzea proposatzeko aukera. Horrek balizko aldaketak albidetuko lituzke kalifikazioetan eta erabileretan, bai eta balizko trukeak ere, besteak beste. Hala, arrisku eremu hori Fadura eta Iturribarriko bizilagunen gozamenerako espazio libre bat izango litzateke, eta proposatutako etxebizitza sozialak beste nonbait eraiki ahalko izango lirateke. Aiboako Institutu Zarra errepideen eta zarataren eragini gabeko gunea da, bada aukera eta eredu gisa balio dezake. Mi esker. Eskerrik asko zuri, beste norbaitek, Joseba Arregi. Azkenengo eztabaida izan genuen bezala hasiko gara. Iturribarrin ez da eraikuntzarik egingo uholde arriskua dagoen eremuetan baldin eta indarreko araudia betetzen ez bada. 2 mozio horietan aipatu genuen eta gaur errepikatu egingo dugu. Gauza berbera. Baina eztabaida ez dago zentratuta Iturribarrin baizik eta laugarren Lursatian. Izan ere, babes ofizialekoa da hori gaur egun. Mozioa irakurri duen pertsonak esan bezala, urari eskatu zaio txostena eta nahitaezkoa izan zen. Hirigintza araudi guztia onartu zenean, 2016an. Hori igorri zaio Bisesari, lizentzia ematearen aurretiazko txostena, eta horiek aurkeztu egin dute oinarrizko proiektua, eta horren ostean aurkeztu eginda, eta idazleek aztertu egin dute proiektua, eta Bisesari eta udalari jakinarazi zioten zenbait alderdi tekniko egokitu behar zirela orubea ondo egokitzeko. Horretako emandako arrazoiak ziren Lursatiaren forma irregularra zela, Lursatiak malda zeukala, eta eraikigarritasuna berezia zela, zaila zela bizikidetza esartzea ondoko eraikinekin, eta zenbait ingurumen afekzio egon zitezkela, beti bertan egon direnak nola ez. Horrekin guztiarekin, zailtasuna konpondu genituen eta peria egokitu genuen Lursati horretarako, eta horrela 2019ko urtarrilean idazleek Bisesak eskatuta aldaketa partziala aurkeztu zion udalari Iturribarriko perian laugarren Lursatian hain zuzen ere, eta honelako proposamenak egin zituen. Eraikuntza konpaktatzea alineazio batzuk eginez, partzelaren gune zabalak albidetuz eta areneazpikaleko zenbait puntu egokituz. Horrela, hobekuntza bat egongo da eraikuntza guztientzat, eta hori izan da herritar askoren eskaera. Horrez gain, aldatu beharko da aurreikusitako altuera 4tik 6 solairura, eta horrela hiri ingurune horretan egokitu eta moldatu egingo da, bertan 6 eta 7 solairuko eraikinak daudelako eta konexioa egongo da hiri zaharraren eta berriaren artean. Eta eraikuntza konpaktuagoa izango denez, azalera gutxiago galtzen da, atarietan, eskaileretan, igogailuetan eta espazio komunetan, eta horrek albidetuko luke etxe bizitzak areagotzea. Hain zuzen ere, bederatzik gehiago egongo lirateke. Produkzio eta mantentze kostuak murrizten dira, eta hori bereziki garrantzitsua da etxe bizitza babestua delako. Hala, aparkalekuak antolatuko dira, rasantearen azpian, baina bigarren solairua behar da, eta alineaziora egokituko da arrapala berria behar delako. Eta horrez gain, hobetu egingo da, ingurumen afekzioekiko hobekuntzak egingo dira, uholde arriskuak ebasteko, eta hori esango du uraren txostenak heltzen denean. Horrekin guztiarekin eta aldeko txostenak ditugularik, atzo gobernu batzordean periaren aldaketa onartu zen, oraintxe azaldu ditudan terminoetan, eta aldaketa hori jakitera emango da gutxi barru, eta behar bezala izapidetu ostean behin betiko onartu beharko du pleno honek. Bukatzeko, 2 kontu aipatu nahi ditut. Urbanismoan lege kontrol zorrotza dago, eta zuen proposamena une honetan zuek adibide bezala egiten duzuena ez da horretara egokitzen, eta legegintzaldia amaitzera doa, eta berriz ere galdetzen dugu. Zein da zuen proposamena etxe bizitza beharrari erantzuteko Getxon? Non eta nola egin daiteke? Asko gustatuko litzaiguke zuek daukazuena eztabaidatzea, baina legegintzaldi honetan ezingo dugu hori eztabaidatu, oso denbora gutxi falta zaigulako. Hala eta guztiz ere ez dugu itxaropena galdu, eta bide batez Aiboako Instituto Zaharraren lursaila balio du denetarako. Ez dakit azkenean bertan dorre bat egingo dugun ala ez. Eskerrik asko,
Norbaitek, Kike Prada. Bueno, con todos los respetos, es un... Errespetu handiz, esaera bat da, vuelve la burra al trigo gaztelanez esaten den bezala, gobernu taldeak beti esaten du gauza berbera. Ematen du ez dakitela nola irten, hortik, ez dakite gure planteamendutik beste modu batera irten. Ez dakite, kontua da dirua ez zautzea milioika euro ez zautzea diru publikotik. Zuek bazen ekiten ezin zela proiektu hori egin partzela horretan. Nola salduko diezue herritarrei diru publikoarekin milioika euro gastatzen dituzuela proiektu batean jakinda benetan proiektua ezin zela horrela egin? Nola salduko diezue? Gero, Joseba, ulertu dut, atzo onartu zen? Gobernu batzordean? Asko errepikatzen dugu gai hau, gukek, bai, legegintzaldi honetan asko errepikatu dugu gai hau. Beraz, hori kontuan hartuta, zergatik ez diguzue informazio eman honen inguruan irigintza batzordean? Urtarrietik bizesak aldatu du proposamena, aldatu du prozesua eta zertara itxaron duzu, Gukek itxegin arte itxaron duzu, hori ez dago ondo. Gauzak ez dira horrela egiten, hori nik uste dut ni iluso bat naiz, noski, ematen dugu ilusoa naizela. Nik uste dut gauzak bestela egin daitezkeela, beste modu batera jorra eta azter daitezkeela, baina gai hau oso garrantzitsua da guretzat. Mundu guztiak ezagutzen du zein den lurzatiaren egoera, eta herritar batzuk daude eraginpean, orain lau beharrean 6 solairu izango dira, eta litigio bat dago, desjabetxe bat dago, eta ez dakigu epaiketetara helduko den, baina Iturribarrin gertatu zena badakigu metroa gaizki hartu zen, eta 50 metro hartu zitzaizkion herritar bati, eta 2 urte beranduago enteratu zen, ikusiko dugu nola bukatzen den. Azaldu duzu, Joseba, zeintzuk ziren baldintzak. Denok dakigu, zergatik gastatu behar ditu Eusko Jaurlaritzak 80.000 euro gero sakarrera joango bada? Nola salduko diozue herritarrei hainbeste ezautu duzuela? Eta berriz ere esaten dut informazio hori, noiz emango zen igun? Noiz pentsatu du gobernu taldeak informazio hori partekatzea? Atzo onartu zen, gaur plenora etorriko ginen, ez dakit ez dut oso ondo ulertzen eta ezaigu zentzuduna ikusten, iruditzen horrela kudeatzea informazioa. Gure proposamena argia da. Guk uste dugu partzela hori partzela publiko bezala geratuko da, eta hori izango da gurea, uholde arriskurik handiena daukana. Loteria tokatu zaigu, ezta? Udalari eta guztioi tokatu zaigu loteria partzela horrekin. Guk uste dugu gune publiko berde bat egin behar zela, bertan, Fadurak eta Iturribarrik ez daukate hori, sortasun eremua delako, metroaren sortasun eremua delako, Iturribarri ez dago diseinatuta, berdegunerik edukitzeko Fadurarekin partekatuta, eta egokiena izango litzateke bertatik ateratzea eraikina, espazio publikoa egiteko, eta esaten baduzu guken proposamena ez dela bideragarria? Txosten tekniko bat duzuelako esango duzu, ezta? Suposatzen dut, ez dakit. Orain ez bada, denbora daukago oraindik zuk azaltzeko irigintza batzordean, adibidez. Eskerrik asko, ez norbaitek. Bosketara pasen gara, beraz, mozioaren alde, guk gehitxo abstentzioak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, aurka, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, bertan bera geratzen da mozio eta hurrengora pasatzen gara. 70, bai, Nerea Gijarrubia boskaren azalpenak emateko txanda. Bueno, zalantza sortu zaizkigu mozio honi ezarri dizkio zuen helburuekin. Ez dugu uste oraingo honetan boskak batzea izan duzuen helburu, baina gero ere mozioan zehar hainbat aspektu nahasi azaldu dituzue eta uste dugu gauzak ere ez direla modu argigarrienean azaltzen, horregaitik eta mozioa apur bat zehazgabea delako, horregaitik guztiagatik abstenitu egin gara. Nahiz eta ardura ere konpartitu zentzu batean, baina uste dugu mozioa zehazgabea izan dela. Eskerrik asko, 72. puntuan guk udal taldeak aurkeztutako mozioa 2019ko udal aurrekontuak. Paula Mieba. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, por todos y todas es sabido
guztiok dakigu amaitzear dagoen legegintzaldi honetan aurrekontu bakarra onetsi egin dela 2016koa. Eta hori luzatu dela 2017an, 2018an eta 2019an. Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzko abenduaren 2ko 10/2003 foru arauaren 50. artikuluan jasotako terminoetan. Etengabe luzatzearen egoera horren kausa nagusia da alkateak sistematikoki urratu duela 10/2003 foru arau hori. Zehazki 14,4 artikulua. Horren bidez, udalburuari esartzen zaio aurrekontu orokorra osatzeko eta bidaltzeko ete beharra. Kontu hartzailetzaren txostenarekin eta aranzkinekin eta 6. artikuluan zehaztutako dokumentu guztiekin batera. Hori baino lehen eta urriaren 15aren aurretik arauzko izapidea egin behar da eta osoko bilkurari aurkeztu behar zaio. Honesteko, zuzentzeko edo itzultzeko. Irregulartasunez eta legez kanpo jardute horren azalpena beti bera izan da. Udaltaldeekin negoziatzen ari dela eta ondorioz, izapidetzea aukera politikoaren mende egongo dela. Horren adibide da 2019ko urtarrilaren 23an Ogasuneko informazio batzordean aurrekontua izapidetzeko egutegiari buruz egin genuen eskaerari Uriarte jaunak eman zion erantzuna. Hitzez hitz. Batzordeko presidenteak erantzun du negoziazio erronda bat ireki dela eta aukera politikoaren mende egongo dela. Lehen urratsa izango da Artezkaritza Kontseiluetatik igarotzea Ogasun batzordera ekarri aurretik eta batzorde honek onetsitakoan aurkeztean indarrean dagoen udal antolamenduaren erregelamendutik eratorritako epeak irekiko dira. Jardute horren benetako arrazoia da aurkezten duten aurrekontua osoko bilkurak itzuli edo zuzentzea ekidin nahi dutela, ez besterik. Hori ekidin ahal izateko udaltalderen batekin akordioa lortu nahi dute, izan ere horrek sinatzaileak behartzen ditu gainerako udaltaldeek aurkez ditzaketen zuzenketak osokoak edo partzialak ez estera. Onartezina iruditzen zaigu segurtasun juridikoaren eta legezkotasunaren printzipioa etengabe haustea. Izan ere, 10/2003 foru arauaren 14.4 artikuluaren berariazko aginduaren gainetik jartzen da alkatearen eta bere gobernu taldearen borondatea. Hala, nahi dutena da osoko bilkuraren ematen duten aurrekontua ez zuzentzea edo itzultzea. Arauak eta jarraitu beharreko prozedura argiak dira. Alkateak urriaren 15 baino lehen egin behar du eta aurkeztu behar dio osoko bilkurari hurrengo ekitaldiko aurrekontua. Bada, epe hori agortu eta 6 hilabete beranduago, alkateak ez du oraindik egin eta ez di osoko bilkurari aurkeztu arestian aipatutako artikuluak agintzen duen forman eta moduan 2019ko aurrekontua. Arestian azaldutako guztiagatik guk Getxo udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. Bakarra, Getxoko udaleko osoko bilkurak udalbatzako alkate udalburuari eskatzen dio 2019ko aurrekontu orokorra osatzeko eta bidaltzeko. Kontu hartzailetzaren txostenarekin eta aranzkinekin eta 20/2003 foru arauaren 6. artikuluan zehaztutako dokumentu guztiekin batera. Hori baino lehen eta 2019ko aprilaren 17aren aurretik arauzko izapidea egin behar da. Hala, aprilaren 30ko osoko bilguran aurkezteko eskatzen zaio landu ahal izateko eta honesteko, zuzentzeko edo itzultzeko. Esan bezala, mozio honetan azaldu bezala, foru arau horrek esartzen ditu epeak. Eta horietan aurkeztu behar dira aurrekontuak. Epe horiek betez, alegia. Gobernu taldeak epe horiek bete behar ditu udal aurrekontuekin urtero. Legegintzaldi honetan, oraindik ez dakigu zertarako balio duen foru arau honek, ez delako bete udal honetan. Badakigu beste udal batzuetan aurkezten direla aurrekontuak urrian edo azaroan, eta hori ez da inoiz egiten Getxon. Beti aurkezten dira urtearen azkenengo hilabetean, eta askotan aurre proiektua aurkezten da. Ez denez proiektu bat, ez edukitzea bezala da. Ulertzen dugu izapideak antzekoak dira udaletan, taldeekin biltzeari dagokionez, eta bai, parteka dezakegu udal gobernu bakoitzak bere jarduteko modua duela, baina horrek ez du esan nahi gaur eskatzen dugun alde batera utzi behar dugunik. Hau da, ez da foru araua betetzen. Eta horregatik ez daukagula egutegi bat datak esarrita dituena eta gainera ez daukagu bermerik aurrekontuak osoko bilkuran aurkeztuko diren benetan eztabaidatzeko eta onartzeko. Askotan orain dela gutxi hilabete eta apur bat gehiago esan digute legeak esaten duen agora bera aukera politikoa behar dela. Nola hitz egin dezakegu aurrekontuen inguruan honela? Nola esaten da diru publikoaren kudeak eta aukera bat dela? Ez daukagu eskubiderik beste taldeok aurrekontuen eztabaida egiteko? Dagozkien kudeaketak egin behar dira batzordeetan, noski baina aukera daukagu gure proposamenak egiteko eta bozkatzeko. Hori egin daiteke, naiz eta akordioak ez dauden eta nahiko hurbil dago. Adibidez, orain dela gutxi kongresuan
Estatuko aurrekontu orokorrak aurkeztu zituen alderdi sozialistak naiz eta akordiorik ez egon, eta zer gertatu zen? Eserrez, talde bakoitzak bere proposamenak egin zituen, eztabaidatu zen eta bozkatu zen. Eta zein da kasurik okerrena? Ez honestea eta lusatzea? Badaude lusatuta. Eta hori esaten zen prentsa oharren batean. Adibidez, 2019ko txaiaren 6ko oharrean. 2019ko aurrekontua 109 milioi euro inguru. Lusatutako aurrekontu finkatua Getxoko udalean 2019ko udal kontuak hartzen dituena eta bar. 101 milioi eurokoa da eta bar. Horregatik eskatzen dizuegu legea betetzeko epean aurkeztu gauzak beste hori aurkezten eta eskatzen diguzuen bezala eta zuen lana bete eta eginkizuna bete aurrekontuak aurkeztuz. Ez duzue baimentzen aurrekontua aukera politikoatik eta hori ez da ona demokrazia hobetzeko eta gardentasuna eta adierazpen askatasuna eskatzen ditugu eta kreditu gehigarri asko ekarri dira pleno honetara, eta ematen du aurrekontuen pleno bat izan dela, bai, aukera ona zen pleno hau horren inguruan eztabaidatzeko. 39. puntuan Ogasuneko arduradunak aipatu ditu 2018ko kontuak, eta esan bezala momentu ona zen, baina ez dira 2019koak ekartzen. Ea noiz hitz egiten dugun 2019ko aurrekontuen inguruan 2019an. Mila esker. Eskerrik asko. Ignacio Uriarte, zurea da hitza. Bai, alkate jauna, eskerrik asko. Bueno, yo me remito a lo que ya he dicho. Nik hainbat aldiz esan dudan errepikatuko dut hemen. Eta mozioan aipatu egiten nautenez. Ezin dut askoz ere gehiago erantzi askotan esan dut, argi dago nire erantzuna. Eta mundu guztiak ezagutzen du gainera. Baina bai erantzi dezaket, eta hori politikotik esaten dut, eta legegintzaldia laburtzeko edo, badira 6 talde politiko pleno honetan, 6 horietatik 2 gobernuan dira, 3 saiatu dira herritarrentzat hobekuntzak bilatzen, finantzak eta akordioetara iristen, 2 aldiz aurrekontuak adostu dira, bat 2016an, hori errespetatu zenen 2018an ez, eta etzen plenora ekarri naiz eta informazio batzordeatik pasa, baina bada talde politiko bat, iruditzen zaidala hurrengo legegintzaldian 2 edo 3 izango direla, eta horrengoan bai alderdi gisa, nuluak direnak edo urrats, nuluak, ez dutela urratsik eman adostasuna bilatzeko, herritarren alde egingo duen partidarik bilatzeko eta udalerria hobetuko duen urratsik emateko. Haien urrats gehienak zuzendu dira alderdi guztietatik udal gobernuaren ekintzak geldiaraztera. Iruditzen zait Getxok etekin handiago atea diola obstrukzionismoari, polemikari eta batzuetan baita difamazioari ere. Edo hori pentsatu dut talde horrek, iruditu zaio, onura handiagoa ekarriko ziola oztopoak jartze horrek akordioak bilatzeak baino. Ideologia, berain ideologiatik, noski. Baina gauza da, amaierako emaitza dela, talde bakarra dela, eta horregatik irudituko zaitez direla talde bateratu bat izango, hurrengo legegintzaldian. Hain zuzen horregatik ez dutelako inongo momentutan herritarren hobe beharra bilatzen. Zerbitzu publiko hoberik ez dute bilatzen. Niri iruditzen zait, Getxo taldea 4 urte hauetan ez dela saiatu. Obstrukzionismoa, oztopoak jarri besterik, edo jartzen besterik ez da saiatu, baino ez du lortu. Zorionez, beste 5 taldeak, gobernuan diren 2 eta oposizioan diren beste 3 lan egin dutelako zorionez, batzuetan bide honenetik, beste batzuetan ez hain honetik, baina beti bilatu izan dute hemengo herritarrei zerbitzurik onena ematea, eta ez zait iruditzen hala denik Getxo taldearen kasuan. Mila esker. Ibon. Bueno,
Inaziok aukera eman digula, esan gu gauza bat, gu urtero egon gara aurrekontuak eztabaidatzeko prest. Urtero. Urtero jarri dugu aurrekontuen eztabaidari ekin aurretik baldintza bat. Eta da, akordioa egon, ala ez egon, aurrekontu horiek plen honetan eztabaidatuak izango zirela. Urtero jarri dugu aurre baldintza hori. Lehenengo urtean, aurre baldintza horren baldintzak adostu genituen. Urrengo urtean ez ginen gehiagi firatu gertatutako gauza batzuen ostean. 2018an eta 2019an negoziazioak aurrera egin ez badu, izan da guk jarritako aurre baldintza horri gehitu nahi geniolako alkatearen sinadura konpromisuren adierazbide bezala. Eta zuek ukatu egin duzue. Ukatu egin duzue behin da berriro. Honekin esan nahi dut, aurrekontuen eztabaida plen honetan gure aldarria izan da beti, eta zentzu horretan posten gaitu benetan guk taldeak mozio hau gaur ona ekartzea, beti ere guk taldeak legeari helduta eta epei helduta hori aldarrikatu du baitu, gurekin batera, baina batzutan nabaritu izan dugu agian epekin ere jorazeko tentazioa izan dutela, baina ematen duela ez, beraz horregatik posten gara. Baina aurrekontuei itzulita, aurrekontuak dira, edo izan barko lirateke, osoko bilkura honetan urteoro ematen den eztabaidari garrantzitsuena. Zergaitik, aurrekontuetan gobernu taldeak esaten duela daukan diruarekin, esaten du nondi jasoko du dirua eta daukan diruarekin zer egingo duen. Zertan gastatuko duen eta zertan ez duen gastatuko. Zertan inbertituko duen eta zertan ez duen inbertituko. Hau da, bere proiektuaren, propagandatikat, bere proiektuaren benetako islada aurrekontuak dira. Eta baina ez bakarrik gobernu taldearena. Oposizioko taldeok ere aurrekontu eztabaidan esaten dugu zer ez genuke egingo gobernu bezala eta nora bideratuko genuke diru hori. Baina zuek, eta konstienteki, eztabaidori ukatu diozue herri honetako herritarrei, ez bakarri legealdi honetan, baina legealdi honen inguruan esango dugu 2017 urtean, 2018 urtean eta 2019 urtean. Eztabaida hori ukatu egin diozue, eta gainera gero gardentasunaz hitz egiten diguzue. Baina ez da bakarrik eztabaida ukatu egin duzuela. Ezke gero, ezaizue eurpegia jausten, getxo berri bat ateatzen duzunean, azkenengoa izan da el rizar el rizo. Hau da, aurrekontuak era batera aurkezten duzue, eta urreko getxo berrian partida guztiak eraldatu dituzue, beste multxokak eta batzuk egin dituzue, eta hola botatzen duzue. Hau da egingo duguna. Bueno, hau da egingo duguna inorrekin eztabaidatu gabe. Eta nik ez dakit, edo guk ez dakigu, guk taldeak esan duen bezala, legala den, ala ez den, aurrekontuak pleno honetara eztabaidatzera ez ekartzea. Baina legala bada ere, dana da iluna eta oso itxusia. Beraz, horren inguruan, ezer gutxi esan dezakegu. Baina eske hortik horrez dira bukatzen gauzak. Osea, gero, ahoa betetzen zaizue aurrekontu parte hartzaileaz hitz egiten. Eta aurten, ari zarete 2020ko aurrekontu parte hartzaileak saltzen. Baina izan zazue lotza apur bat. Ze aurrekontu parte hartzailea salduko dituzue 2020 urterako milioi batekoa, por cierto, milioi bat dedikatzen da horretarako, 100 milioiko aurrekontuaren eztabaida osoko bilkura honi eta herritar guztiei ukatu diezuenean eta zuen propaganda organo berezia erabili duzuena, zuek nahi duzuena esateko inoren erantzuna jasotzeko aukera izan gabe. Osea, benetan, izan zazue pizkat lotxa apur bat, eta bete zazue, ez da ezer gertatzen aurrekontuak ona ekartzea, eztabaidatzea eta atzera botatzea. Hobeto geratuko zinateke hori egingo bazten dute, eztabaidaren beldur izkutatzen bazarete baino. Baina zuek egiten duzuena da izkutatzen eta zuen propaganda organoa erabili. Eta, zer esan, ados gaude gukekoekin, eta noski baiezko zuzena emango diogu, orain eta beti esango dizuegu. Edozer gauza negoziatzeko pres gaude, baina aurrekontuen kasuan baldin bada, lehenengo baldintza beti izango da akordioa egon, ala ez egon, eztabaida egon behar dela osoko bilkura honetan. Eskerrik asko, beste norbaitek, bai, Santiago Sainz.
guk nik ere esan nahi nuen, mozio hau 2018ko ekainean aurkeztu genuenaren ildotik doala, eta gure jarrera berdina izango da. Hori dago gure dinamiken barruan eta gure politiken barruan. Ogasuneko zinegotziari eta gobernuko taldeari esan nahi diot, gu getxok esaten duen bezala, legezko bete behar bat dela getxoko pleno honetara ekartzea kontu guztiak, ala ezartzen du foru araudiak, Bizkaiko foru araudiak eta lege maila du. Hortaz, zuek egin behar duzuena urtero da zuen aurrekontua aurkeztu eta esan zer egingo duzue herritarrek ematen dizueten diruarekin. Zegu gara herritarren ordezkariak eta bai guk bai herritarrek jakin nahi dute EAJak eta PSek zer egingo duten diru horrekin, jendeari irabaztea horrenbeste kostatzen zaion diru horrekin. Beraz, mozioa, esan dudan bezala, babestu egingo dugu, nola ez. Gainera oso bitxia da ikustea nola egiten duzuten, nola jokatzen duzuen atzeratutako kontuekin. 2016 eta aurrerago eta atzerago ere 2016an eta 2012an ere, luzatu, prorrogatu egiten dituzue kontuak hemen aurkeztu gabe eta behin luzatuta kreditu osagarriak onartzen dituzu etengabe, kreditu transferentziak edo kreditu inkorporazioak. Eta hemen esan den bezala bankarietara jolasten dugu udala garenean eta gure lana denean akordioetara iristea. Eta naiz eta ez aurrera atera, ez dagoelako gehiengorik, aurkeztu ez izan lotxarik. Pedro Sánchezek ere egin zuen, aurkeztu zituen, ez zituzten onartu, baina ez da ezer gertatzen. Eta Pedro Sánchezek ere azaldu zuen bere proiektua, eman zuen egokitzat jotako publizitatea, esan ez zertan gastatuko lukeen dirua, eta getxon ez gara hori egiteko. Gai, beraz, izan zaitezte serioak, izan zaitezte ausartak eta batez ere Bizkaiko lurralde historikoko legedia araudia bete, aurkeztu beharritu zue kontuak, eskerrik asko. Hola, Mieba. Eskerrik asko. Zer egiten dugun aurrekontuen legearen ez betetzea ez hitz egiteko. Eta noski, 39. puntuan ere aizatu dira gobernuaren lorpenak. Eta gainera sartu zarete guk garen moduarekin, txerrikeria bat iruditzen zaigu. Beti, aukera izan dugun guztietan, batez ere irisgarritasunari buruzko ordenantzan, gu izan ginen ekarpenak egin genituen bakarrak, eta ez ikusirena egin zeniguten. Horretarako konturatzen gara gurekin akordietara iristeko prestasun handiena duena EAJ dela. Eta politikan ados egon ala ez, gu ez gara inoiz sartuko beraien barne egoeran, beraie gurekin egiten duten bezala. Foranda. Un par de cosas. Pare bat gauza. Urtarrilean saiatu ginen EH Bildurekin, urtarrilak 17 akordietara iristen aurrekontuen inguruan, eta urtarrilaren 17an hain zuzen egon ginen guk getxoren bozera mailearekin. Eta oraintxe aipatutako bi arrazoi horiek ere atera zitu, jarri zituen mai gainean. Eta urtarrilearen 17an esan zenuten eszeptikoagoak zinetela zaborren kontuarekin eta irisgarritasunaren kontuarekin eta hasi zineten eta denboraren zatirik handiena eman zenuten, kudeak eta zikina izan zela eta guri herrita egiten. Eta bai, esan duzu horrek mina egiten duela, baina gainera lan egiteko garaian astuna da. Baina tira, hori nire balorazio pertsonala da. Baina eztabaida ezina dena da zuek konpromiso bat hartu zenutelan, eta zen proposamen bat egingo zenutela, eta hori egia da.
ez ginen akordioetara iritsi eta zuen proposamenaren zain geratu ginen, irizpide edo hildo nagusi batzuen zain. Gero Santiagorekin izan ginen 10 terdiak inguru, ez 11etan, Santiago Sainzekin. Eta eskubide guztiarekin, eta zilegiz esan zuen, etzela egokia aurre kontuak eztabaidatzeko garaia. Eta zergatikan ez zitzaion iruditzen egokia, hauteskundeak gainean edo hurbil zirelako errespetagarria da. EH Bildurekin eta Nerearekin egon ginen, egon ziren aurtu eman batzuk, egia esan horrez gara ados jarri, aurre irizpide horretan, eta aurre irizpide hori da, akordioa egon ala ez plenora ekortzea, bai oso demokratikoa da, baina ez da oso praktikoa. Gutxiengoarekin ari gara gobernatzen, eta gehienekin adostu behar izan dugu, baina batzuekin ez, baina ez dago arazorik. Argi dago, ez gara gehiengoa, eskua zabaldu dugu, beste taldei zabaldu diegu, eta aurrekontu batzuk ekartzea pleno honetara, inolako babesik izan gabe, ez dut berme ez hitz egin nahi, ez dago inoiz bermerik. Iaz oso pozik gehinen, baina iaz bi ordu lehenago PP alde batera egin zuen, ez da? Ez baduzu behar adina babes, arriskua dago Frankenstein aurrekontu bat bihurtzeko. Hemen beste prozedura batzuk agintzen dute. Nik ez dakit txerrikeria bat den ala ez, baina egia da, begibistako egia, duela 2 urte, guk getxok proposamen bat egin zuen, folio eta erdian, aurkeztu zuen bere aurrekontua eta irizpideak oso orokorrak ziren, eta helburuetako bat zen, getxoko gizarte desorekarekin amaitzea, bai ados nago, baina ez dira neurri konkretuak iaz WhatsApp batekin erantzun zuen, eta aurten ezerrez, eta hau esan nahi dut argi gera dadin pleno honetan. Norbaitek, Paula Mieba, azkenengo txanda. Ematen du ez dagoela egia absoluturik. Nik esan nuen proposamen bat egingo genuela, baldin eta erantzuten bazen nik paper batean eraman nuen proposamen bati. Eta behin, egutegia izan da eta jakinda proiektuan noiz emango zitzaigun eta ez aurre proiektua, orduan egingo genuela gure proposamena. Beraz, egiak erdizka esatea era ez da komeni. Nik esan nuen proposamen bat egingo genuela proiektu hori behin jasota. Beraz, esan ditzagon gauzak argi eta garbi, eta horregatik galdetzen dugu, eskatzen dugu berriz egutegia. Eta behin egutegi hori eskuartean duguna, guk ekarriko dugu gure proposamena. Baina, esan nahi dudana da, behin berriz ere azpimarratu dut, zenbat gauza egiten diren aurrekontu legeaz ez hitz egitearren. Eta EH Bildu eta Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popularra eta aurka jeltzaleak eta sozialistak beraz bertan bera geratzen da mozioa. Idazkari jaunak bai nahi nuke esan Miguel Ibabek zinegotzea jun behar izan duela osoko bilkuratik eta horretarako mai gainean jarri dela justifikatu induela. Miguel Ibabek joan da, bai, hori da. Beraz aktan agertzeko ere bai. Urrengo moziora pasatuko ginateke. 76. puntua nahi zuzen. Getxo EH Bilduk alderdiko udaltaldeak hartutako mozioa, getxoko eraikin utzak berreskuratu eta balioan jartzea. Parkatu. Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko. Getxon asko dira itxita edo abandonatuta dauden eraikinak, eta horietako asko baliteke ondare arlotik baliogarriak izatea. Etxe hutsak daude San Joseren parkean, San Martinen, Algortako etorbidean, Joakin Arizagan, Arrigunagako jaitsieran. Gure ustez, eraikin horiek guztiak behar bezala mantendu eta balioan jarri behar dira. Izan ere, etxe horiei eman behar diezaiek egun erabilera askotarikoa da. Besteak beste, udal zerbitzuak barne hartuko dituzten ekipamendu dotazionalak, kultura etxe xumeak, auzokidei zuzendutako lokalak,
edota alokairura bideratutako diren etxebizitza eredu berriak. Baina aurreko agina izateko lehenengo pausua etxebizitza horiek guztiak berreskuratzea da. Jakina da, berreskuratze lan horrek oztopo administratibo ugarirekin topo egingo duela, eta bestelako eragozpen batzuk ere sortu daitezkela. Horrekin batera, esan gabe doa proiektua martxan jartzeko beharrezkoa izango den inbertsioa ez dela makala izango. Horregatik guztiagatik, gure ustez ezinbestekoa da udalak, hainbat urteetarako plana martxan jartzea, eraikin horien berreskuratzea eta balioan jartzea ahalbidetzeko, eraikinen titulartasuna publikoa zein pribatua izan. Plan horrek epeak eta inbertsioak zehatz-mehatz jaso beharko ditu, bentaren berreskurapenean gertatu diren hankasartzeak etorkizunean errepikatu ez daitezen. Izan ere, bertan prozesu parte hartzailea eten eginda udalak adostutako konponketei oraindik ez dielako hasierarik eman. Horregatik guztiagatik, honako akordio proposamena luzatzen diogu Getxoko osoko bilkurari bere onarpenerako. Lehenengo puntua, Getxoko udaleko osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio plan bat diseinatu dezala hutsik edo erabili gabe dauden eraikinak berreskuratu daitezen. Horiek berrerabili eta balioan jartzeko. Planak gutxienez honako hauek jaso beharko ditu. Hutsik edo erabilerarik gabe dauden eraikinen zentsoa eratuko du beraien titulartasuna zehaztuz, publikoak edo pribatuak. Hutsik dauden udal eraikinen kasuan, plan bat abiatuko da horiek balioan jar daitezen. Hala, prozesu parte hartzaile bat burutuko da auzokideekin eraikinari eman dakiokeen erabilera beharrezkoa izango den inbertsioa eta exekuzio epea zehazteko. Titulartasun pribatuko eraikinen kasuan, horien berreskuratzea helburu duen protokolo bat eratuko da honako urratsak zehaztuz. Jabeen identifikazioa, jabeekin elkarrizketa fase bat zabalduko da 6 hilabetekoa gehienez, eraikinaren birgaitzea eta berrerabilpena aztertzeko. Akordiorik egonezean, udalak modu subsidiarioan prozesua abiatuko du aipatu eraikinen birgaitzea erdiesteko. Laugarrenik, jabeekin lankidetza akordioa lortu izan ez gero, hitzarmena gauzatuko da lagapena eta erabilera arautzeko. Proiektuaren exekuzioa burutuko da epeak eta inbertsioa behar bezala zehaztuz. Eta azkenik, Getxoko udaleko osoko bilkurak, udal gobernuari eskatzen dio plan honen gauzapenera gutxienez urtero 1,5 euro bideratu ditzala. Eskerrik asko, Joseba Arregi. Bueno, desde... Nire erantzukizunetik mozio hau, zuzenketa hau irakurtzean, egia esan pixka bat artegatu egin nintzen, ze azken finean proposamen honek hainbat gauza nahazten ditu, kudeak eta publikoa, gero pribatua, jabetza pribatuari eragiten dion alderdi bat, beraz ez nekien oso ondo nondik heldu. Argi baitago lehenengo puntura jotzen badugu, bada dagoeneko plan bat, esaten diguna zeintzuk diren balioa duten eraikinak, hori plan batean dago jasota, indarren dagoen plan orokorraren barruan, eta azkeneko puntura jotzen badugu, protokolo bat aipatzen du, eraikin pribatuak berreskuratzeko birgaitzeko protokolo bat, hor tresna, hori nola egin ezartzen duen tresna edo tresnak legezkoak izan behar dute, eta legeak ezartzen du, egin dezagula plan orokor bat, jar dezagula erreta puntu jakin batzuetan, pixkanaka ejekutatzea, baina legeak eskatzen digu alaber, plana onartzean, bideragarritasun ekonomiko bat justifikatu behar duela. Horregatik, alde batetik, asmo ona ulertzen dugu eta partekatzen dugu, hau da jabetza pribatuaren zeregin soziala edo hirian eraikitako eraikinena, publikoak ere izan daitezkenak, hori partekatzen dugu, baino ezin dugu edukia babestu. Zergatik badagoelako beste tresna batzuk hau guztia islatzeko, horregatik ez genuke zer berririk asmatu behar, eta horregatik proposatzen dizuegu plan orokorretik abiatuta lanean jarraitzea, hor dagoen antolamendua jarraitzea, horra ezarrita baitago zein diren udal interesekoak, eta beste lege batzuek ezarritako tresna konkretuagoak erabiltzea, ez da, lehen aipatu ditugunak. Beraz,
ezezko bozka emango diogu, baina atea irekita uzten dugu, horren atzean dagoen guztiari atea irekita uzten diogu. Kike Prada. Hombre, desde Gukek ontzat ematen du proposamen hau eta are gehiago beharrezkotzat jotzen dugu hemen planteatzen dena lantzea. Utxik dauden eraikinez hitz egiten du proposamenak, hori lotuta egon daiteke ondarearekin ala ez, baina gauza bat argi dago, eta da halako planteamendu orokor batek balioa duten edo ez, pribatuak, publikoak edo ez, baina hori guztia proposamenak dioen bezala plan batean jasotzea, bai, ados gaude, errolda bat, bai, plan bat, bai, ados gaude, udal eraikinak, prozesu parte hartzailea balioan jartzeko, bai, ados gaude. Pribatutasun, titulartasun pribatukoak, zergatik ez baloio etxi protokolo hori ezartzeko aukera? Zenbatekoa, 1,5 milioi eta erdi, ez dakit, hori da gutxienekoa. Guretzat garrantzitsuena da, landu beharreko gai bat dela, garatu beharrekoa, plan bezala. Iruditzen zaigu, positiboa izango zela, ez dakigu zehatz-mehatz nola heldu horri, Josebak esan du plan orokor bat badagoela, eta horre ezarrita dagoela dena ez, laburtzearren. Baina zergatik ez landu plan bat talde politikoekin eta herritarrekin batera, guk oso ondo ikusten dugu eta aldezko bozka emango diogu. Bosketara pastzen gara, orduan, mozioaren alde, guk Getxo eta EH Bildu, abstentzioak, Ciudadanos aurka, Jeltzaleak, Sozialistak eta Alderdi Popularra, beraz, bertan behera geratzen da mozioa eta hurrengora pastzen gara. Getxok EH Bildu Alderdiko Udal Taldeak aurkeztuko mozioa, Getxon gerra ontzirik ez. Ibon Rodríguez. Aurreko martzoaren 22an, Juan Carlos Lehena gerraontzia Getxoko portura heldu zen, eta ez da lehen aldia mota honetako gerraontzia gure herrira datozela. 2015 urtean, Blas de Lezo fragata heldu zen Getxoko uretara. Armadak askotan aukeratu du Euskal Kostaldea Getxoko portua zehazki geldialdi edo erakusketa militarra egiteko. Instituzioak bakea eta bizikiretza bezalako balioak sustatzen ari diren garai honetan, armadaren presentziak eta erakustaldi armatuek ez dute helburu horietan batere laguntzen. Zalantzarik gabe horrelako ontziak, gerra, heriotza, bidegabekeria eta miseriaren kausa eta irudi dira. Hala ez dira herritarrei transmititu beharreko balioak eta ideiak. Ezaguna da herritarrek armadarekiko eta oro har egitura militarrarekiko duten atxikimendu eskasa. Besteak beste, inkesten bidez aitortua eta Euskal Herrian bereziki nabarmena da armadarekiko atxikimendu eza. Izan ere, datuen arabera, intsumisioaren mugimenduen lurralde hau izan baitzen, soldadizkari uko egin ziotenen proportziorik handiena izan zuena. Atxikimendu eza horren eta armadaren errefusatzearen adibiden nabarmena izan da, Getxon ere martxoaren 23an, gerra hemen azten da leropean, ongi etorri errefusiatuek deitua gauzatutako mobilizazioa, baita bestelako herri eragileek deitutako mobilizazioak ere. Hori gutxi balitz, Juan Carlos Lehena gerra ontzia Getxora datorren bitartean, Espainiako gobernuak elkartasuna eta bizikiretza sustatzea helburu duten Aitamari eta Open Arms ontziei itxasoratzeko debekua denbora luzez ezarri die. Aurreko martxoaren 15ean, egindako bozenamalen batzordean, aurrera pausua izan zen, desadostasuna adieraztea gerra ontziek Getxon daukaten presentziarekiko. Halere, udalak baliabide gehiago dauka horrelako etorrerak saiesteko. Hortaz, osoko bilkura honi horrelako akordioa proposatzen diogu. Udalak aurrerantzean beharrezko kudeaketak egingo ditu Defentsa Ministeritzakin eta Armadarekin gerraontzien etorrerak ekidin eta Getxoko udalaren desadostasuna adierazteko gerraontzien presentziaren inguruan. Getxoko udalak bakearen eta bizikiretzaren aldeko apostua berresten du eta adierazten du armadaren agerraldi eta erakustaldiek ez dutela hildo horretan laguntzen eta ere gehiago
aurkako norabidea eragiten dutela. Esan behar dugu, gure ustez, hegazkin ontzia izan dugula igaro den asteburua, eta ezin ukatu hegazkin ontzi hori ikusteko aukera karrakasta izan duela. Hori ukatzea lelokeria litzateke. Milaka lagun etorri da gure arma erraldoi bat ikustera, eta hori ezin dugu ukatu, baina justo arrakasta horrek ematen dio mozio honi indarra eta zentsua. Kirol portuan jendea hiltzeko tresna ikusteko etorri zen pertsona bakoitzak azpimarratzen du mozionen beharra eta aurretik dugun lana. Egia da horrelako ontzi batek jakingura zor dezakela, beste batzuk etorriko ziren ejertzitokiko lotura dutelako, eta beste batzuek zergaitik ukatu Espainiar armadarekiko atzekimendua dutelako. Baina esan bezala, guzti horiek zentzu ematen diote mozio honi. Bon Clausewitz-ek esan zuen, gerra dela politikaren jarraipena beste bitarteko batzuen bidez. Gu ez gaude horrekin ados. Gu da politikaren porrota, elkarrizketaren porrota, eta gudarako gure burua prestatzen dugun bitartean, porrotarako ari gara gure gizartea prestatzen. Lan handia dugu aurretik, gure ereduak aldatu behar ditugu, txikienetatik hasita, aurrak direnetik hasita. Telebistan ikusi ahal izan dugu, eta ez da lehenaldia, aur bat fusil batetik begiratzen, tiroa egingo balu bezala, edo aita bat umeentzat ona dela gerrauntziak ikustea ezaten. Hori onartezina da guretzat. Aldatu beharreko zerbait. Errotik aldatu behar den zerbait. Historia eredu batzuei erantzuten eraiku dugu gure historia. Herri guztien historia. Irabazitako eta galdutako gatazken jarraipena bezala balitz. Heroiak borrokalariak dira beti, gudariak, eta gainera zinemagintzak erromantizismoaz estali digu heriotza eta sufrimendua. Eta eredu kapitalista hori sustraitik aldatu behar dugu. Hori albidetzen duen eredu kapitalista. Eta hasi bargara orain, ez bihar, orain, berandu gabiltzalako dagoeneko. Heroiak ez dira soldaduak, ez dira kapitainak, ez dira konkistatzaileak. Heroiak herritarrak dira langileak, esklaboa, sorginak, okinak. Ofizialak sortutako sufrimendua pairatzen duten herritarrak dira benetako heroiak. Guzti horregatik gaude ejertzitoen, edozelako ejertzitoen kontra. Getxon egon diren hegazkinak, egun hauetan, Euskal lurraldea suntsitzen aritu dira, jendea hiltzen ikasteko, sufrimendua zabaltzeko trebatzen. Horrekin bukatu nahi dugu. Armada ikusteko ateak zabaltzen diren egun horiek utzi nahi ditugu. Jendeak horri bizkarra ematea nahi dugu. Gizarteak, edozein gizarteak, bitarteko murritzak ditu, eta bitarteko horiek armetan eta gerran gastatzea gizartea pobretzea da. Ongi etorri errefusiatuak esandakoaren arabera, hegazkin ontzi hori egiten Urdulizko ospitalea bezalako beste 6 eraiki daitezke. Pentsa dezagun zenbat pertsonen bizi baldintzak hobetu genitzake armak eraikitzeko diru hori beste zerbaitetan erabiliko bagenu. Espainian, krisi egoeran ere, gastu militarra ez da jaitsi, eta hamarkaderetarako zorra bereganatu ditu Espainiar estatuak armak erosteko, lotsagarria benetan. Ez zaizkigu gustatzen ere ez ejertzituek igortzen dituzten balioak. Ez dira onak, obedientzia itxua, matxismoa, arrazonamendu eza, demokrazia eza, bortizkeria, gauza guzti horien kontra ere egin nahi dugu. Eta bukatzeko gure aldetik ez dizuegu ukatuko beste ikuspuntu bat ere badugula. Horren inguruan egiten den erabilera nazionalitarioa. Espainiar ejertzituaren ontziak ekartzen dira ona argi usteko Espainiak bortizkeriaren ahalmena duela eta herri honen nahien gainetik dagoela. Baina bortizkeria, violentzia beti aterako da galtzaile, askatasun eta demokrazia nahien gainetik. Eta milaka lagun etorri direla esango diguzue, eta guzti horiek lurralde honen espainiartasun eta jendearen atzekimenduaren adibide direla esango diguzue. Zuek ikusi, bakoitzak egiazateko jakingo du zifrak eta gertaerak nola interpretatzen dituen eta zein testingurutan kokatzen dituen. Zifra asko daude aztertzeko, baina ez da hori gaurko debatea. Arrakasta izan du gudaontzi batek eta arrakasta hori hezkuntzaz, demokraziaz eta herri mobilizazioenkin itzali nahi dugu. Gure etorkizuneko Euskal Errepublikan
Ez dugu ejerzitorik nahi, ez dugu ejerzitorik behar. Euskaldunon dirua gizartea hezitzen inbertitu nahi dugu eta ez heriotza lantzen. Eskerrik asko, Paula Miba. Bai, eskerrik asko. Bueno, aunque debatimos sobre este... Gai honen inguruan eztabaidatu genuen orain dela 2 aste batzordeen boseramaien batzorde, baina hausnartu behar da horrelako bizita baten inguruan eta zer dakarren aztertu behar da, batez ere gerraontzi bat delako. Gerraontzi honek asko balio du eta esan bezala 50 ospitale edo 500 ikastetxe eraiki lirateke diru horrekin eta luzu hori ezin dugu baimendu, izan ere arma horrek hezkuntza eta osasuna kaltetzen ditu eta horiek beharko lituzketen baliabideak xahutzen ditu. Guk uste dugu baliabideak beste helburu batzuetarako erabili beharko genituzkeela eta herritarrek dituzten beharrak ase beharko genituzkeela. Joan den hilabetean esan genuen bezala beste ontzi batzuk aztertu nahi ditugu, izan ere beste ontzi batzuek gerran dauden herrialdetatik ihes egiten duten pertsonak salbatzen dituzte, adibidez Aitamarik. Izan ere zenbait herrialdei saltzen dizkiegu armak eta gerra ontziak eta gerra horietan parte hartzen dute bakean bizitzen uzten ez dietenak. Azkenengo boseramaien batzordean alderdi gehienok adierazten genuen ez geundela ados horrelako gerra ontziak ekartzearekin, naiz eta pauso hori eman dugun kontuan hartu behar dugu nelako akordio batzuetan kongresuan dauden alderdiek babestu egin dutela armak saltzea Arabia Saudi bezalako herrialdeei. Agian udalen bitartez horrelako pausoak eman ahal ditugu hori saiesteko, hau da, gerraontziak museoak balira bezala erakusteko eta jendea kontzientziatu gabe horrelako gerraontziak izango duen erabileraren inguruan. Ongi etorri errefusiatuak bezalako kolektiboek aurre hartu diguti horrelako aldarrikapenean. Mozio honetatik ateratzen denarekin ezingo dugu inor behartu, hau da, gerraontziek aukera izango dute etortzeko, baina bai aipatu aldugu zeintzuk diren horren ondorio negatiboak. Gerrak ez dira antzerkiak eta gerra guztiak ezin dira bromatzat hartu eta ezin da aintzat eman ez daukatela zerikusirik. Horrelako gerraontzi bat ekarri digute eta barrualdea ireki da museo bat bezala, trofeo bat bezala, lorpenak onak balira bezala eta hori ez da horrela. Are gehiago erantzukizun falta da herritarrekiko eta noski gure iritzi izan ere nahiko arrazoi sendoak ditugu alde bozkatzeko. Andrade. Gracias, señor alcalde. Buenos días. Eskerrik asko alkate jauna eta egunon berriro. Pentsatzen nuen mozioa baztertuko zenutela. Mozioak berriz ere erakusten du plenoko alderdiak ez daudela konektatuta udalerriarekin eta Bizkaiarekin oroar. Deskonektatuta zaudete gizarte errealitatearekin eta bakarrik horrela justifika daiteke mozioaren edukia. Herritarrek ez daukate atxikimendua armadarekin. Eta hori erakutsi egin dute inkestek eta esaten du. Atxikimendu falta horren adibide izan zen martxoaren 23an. Orduan mobilizazio bat egin zen. La guerra comienza aquí izenekoa eta beste mugimendu batzuen bitartez hori erakutsi zen. 13.000 pertsona inguruk bizitatu zuten gerra ontzia eta milaka pertsona geratu ziren kanpoan eta horiek guztiek erakusten dute ez dutela mozio babesten. Zaska bat da eta argi geratzen da zein den gure herritarren sentimendua eta bestalde hori ere agerrarazten da egiten diren inkesta guztietan izan ere indar kidegoak dira maitatuak diren kidego nagusietako bat eta zaska horrek zalantzan jartzen du alkatea. Alkatea saiatu da gerra ontzia ez etortzea lortzen eta aurka agertu da, heldueraren aurka agertu da eta gainera oztopo asko jarri ditu gerra ontzia normaltasunez etortzeko. Izan ere udaltzaingoaren presentzia gutxi izan zen eta gaizki antolatuta zegoen. Ez zen ohartarazpenik egin udaletik ezta babes zibiletik ere herritarrei sare sozialen bidez trafikoaren bilakaerari eta ilarei dagokienez. Eta laburbilduz esan dezakegu alkateak ezuela herritarrek esan nahi zutena entzun nahi eta aitortu beharrean eta herritarrak lagundu beharrean ahal izan zituen oztopo guztiak jarri zituen. Politikari jaun Andreok lankideok, errealitateak berriz ere gainditu zaituzte eta zuen amets gaiztorik zaharrenetan ezin zenuten pentsatu
gerraontzi espainol bat etor zitekela. Nik uste dut hori dela zure arazoa, espainola dela, gerraontzia espainola da. Euskalduna izango balitz, ziurazki zuek bertan egongo zinateke oso tente. Eta amesgaiztorik txarrenetan ezin zenuten irudikatu horrelako ospea lortuko zuenik. Bide batez. Egindako gure eskudagoren kontsulta independentistek baino babes gehiago izan du gerraontziek eta 8.000 pertsonek bakarrik hartu zuten parte kontsulta horietan eta soilik egin ziren ilara kalkateak bozkatu zuenean argazkilari asko zeudelako bertan beraren argazkia egiteko. Okortu zarete asko eta modu nabarian, zergatik? Manifestaldia egin zuten 200 pertsonek oker egin zuten bezalase eta bertan zeuden. Milaka pertsona horien aurrean. Armada ez da heriotzaren eta miseriaren ikurra mozioan esaten den bezala. Dagoeneko ez da hori. Armada bakea, bizitza, justizia eta aberastasunaren banaketa da. Gure armada, lurrekoa, itsasokoa eta airekoa, gaur egun natura eta izaera desberdineko jardueretan ari da eta bakea mantentzen dute eta gainera giza laguntza ematen dute. Gaur egun 15 misiotan parte hartzen du gure armadak eta gure 500 soldadu baino gehiago daude horietan. Tropak ditugu, gogoraraztearren Sofian adibidez, gizakien trafikoaren aurka borrokatzen eta imigranteen heriotza saiesten Mediterraneoan. Turkian ere baditugu gizarte zibila babesteko, tropak ditugu adibidez Las FARC eta gobernuaren arteko bake prozesua egiaztatzeko eta tropak ditugu ontziak pirateriaren aurrean babesteko Atlantan eta beste batzuk ditugu Iraken Daesh gainditzeko eta laburbilduz esan dezakegu mundu osoan ditugula tropak. Gainera, zenbait misio agertzen dira desastre naturalak daudenean edo suteak daudenean Bizkaian gertatu zen bezala eta ona etorri zen Berangon egondako suteak itzaltzera. Esan bezala, gure ejertzitoa bakea da, bizitza da eta aberastasunaren banaketa da. Horregatik guztiagatik, gure herritarrak getxora etorri ziren Juan Carlos I gerraontzia ikustera eta masan joango dira Juan Sebastián Elkano ontzia ikustera ekainean. Espero dut ordurako getxostarrek hausnartu izana eta Alderdi Popularraren alkate bat izatea ordurako. Hori da nik espero dudana, Alderdi Popularraren alkatea izatea. Gure herriaren izena zikindu beharrean, portura joaten dena eta eskaileretan ohorekin hartzen dituena gure armada. Ez izan zalantzarik, alkate bezala, nik hori egingo dudala. Eskerrik asko, ez den norbaitek, bai, parkatu, amaituko ingo dugu bozeramalekin, bai, Santiago Sainz. Bien. Decir que el sábado Getxo colapsó. Durante todo el día. Kolapsatu egin zen Getxo ilara pilo zeudelako Juan Carlos I ontzia ikusi nahi zuten tabernetatik bigarren kaia dagoen lekuraino eta arrakasta izan zen. Askok esaten zuten bezala ez zen porrotik egon. Adin guztietako pertsonak egon ziren eta ikaragarria izan zen eta denok joan ginen horiek babestera eta gure babesa erakustera egiten duten lan horretan. Eurek babesten gaituztelako kanpoko mehatxuetatik. Ezin dugu ahaztu itsas armada dela marinelak eta ontziak babesten dituena, Euskaldunak, alegia, Somaliako kostaldean, eta hori horrelakoa da. Eta Euskal Marinelek eskatzen dute itsas armada espainola bertan egon dadila laguntzen lan egiten dutenean. Itsasoan lan egiten dutenean edo kostalde honien aurrean lan egiten dutenean. Halaber, esan beharra dago, aipatzen dituzuenean horrelako alarde militarrak, eta esaten duzuenean ez dutela laguntzen bake balioak sustatzen eta bizikidetza sustatzen, nik uste dut, asko jakin behar duela esker abertzaleak, bakea eta bizikidetza sustatzearen inguruan asko jakingo duzu, ez da? Ongi etorriak egiten dizkiezue hiltzaileei eta hori ere eginda Getxon, eta horrelako barbari terroristaren alardean aurrean ez duzu ezer esaten, ez zaituztegu inoiz ikusi, eta horiek ez dute balio, bak eta bizikidetza balioak sustatzeko, eta horrez gain, txikia beti defendatu duzue, V plazaren kontua sari naiz orain, eta gero, aipatzen duzu herritarrek ez daukatela atxikimendua armadarekiko, baina ez da, egia, izan ere, egunaren lehenengo orduetatik eta iluntxera arte,
hilarak zeuden bukea ikusteko, eta hori aitortu duzue egia delako, baina barregarria da, oso paternalistak zarete. Izan ere, zuek esan nahi diguzue zer den morala eta zer ez, eta gure ekintza kritikatzen dituzue eta gure askatasuna murrizten duzue. Eta nik uste dut bagarela nahiko nagusiak, nahi duguna eta nahi egin ez duguna jakiteko edo egin alduguna eta ezin duguna jakiteko eta horrek guztiak izango dituen ondorioak ezagutzeko. Horrez gain, Ezker abertzaleak horrelako lekzioak ematea, mesedez, nahikoak, lekzioak nahikoak. Horregatik oso barregarria da, fragata aipatzen da, eta gerraontziarekin alderatzen da, eta horrelako mozioak aurkezten dituzue, eta performance batzuk egiten dituzue, horien aurka, gerraontzi hauen aurka, hain zuzen ere espainolak direlako. Eta bitxia da, kontuan hartu behar da, joan den urtean beste gerraontzi bat etorri zela, konbateko urpekari bat, Holandakoa, eta Ezker Abertzaleko, EH Bilduko inork, Santurtziko eta Bilboko inork zuen ezer esan. Zergatik? Zergatik interesatzen zaizuelako hauze egitea, antzerki hau egitea, Armada Espainolaren ontziak datozenean eta ez beste herrialde batzuetakoak etortzen direnean. Hori da gertatzen ari dena. Eta honekin bukatuko dut, ni esker. Zuri, beste norbaitek, bai, Ibon Rodríguezek eskatuzun hitza, zure da hitza. Resulta evidente que cada uno se pone... Begibistakoa da, bakoitza petarrekoak nahi duen bezala jartzen dituela, eta espero genituen erantzunak entzun ditugu, batzuek ez dute merezi erantzunik. Gure ideia argia da, uste dugu gerra erakusteko moduko gauza bat izatea aurrentzat ez dela, ona, ez da zuzena. Hori da gure iritzia. 10.000 pertsona esan zuten, 13.000 pertsona dira orain, agian batzuk oraindik daude itxaroten, bai, 1.000 pertsona egon daitezke, 1.000 pertsona egon daitezke, bale, gauza bera esango dugu, alde hemendik eta gerrarik ez. Naiz eta bakarrik gauden hor egongo gara, gauza bera esaten, eta hoberena da ez gabiltzala oker, azkenean arrazoia izango dugulako. Gauza batzuk zuzendu behar dira. Nik ikusi ditut horren inguruko informazioak eta ikusi dut jendea horren inguruan hitz egiten gure auzokideak, Sestaukoak, Santanderrekoak, Barakaldokoak, Basaurikoak, horiek guztiak berbetan zeuden eta alkateak ordezten ditu horiek guztiak, ez da? Eduardo Andradek esandakoaren arabera, hala da. Oso bidezkoa da aitortzea jende asko etorri dela gerra ontzi ikaragarri bat ikustera, gainera ezi gaituzte hori pentsatzeko, eta bai, oso bidezkoa da esatea guztiak ezirela getxostarrak, eta gainera aldeak begiratuko ditugu, ikusiko dugu zenbat etorri diren nondik, eta gero betiko gauza bera. Babesten dituzte arrantzaleak? Eztabaida genezake noraino daukagun eskubidea herrialde industrialak ez diren herrialdeen aurrean. Horrez gain, arrantzalek daukaten babes gehiena pribatua da. Zuteak itxaltzen dituzte? Bai, hidroegazkinak dituzte ministerioan eta horretan beharrean beste gauza batzuetan inbertituko bagenu, ez genuke beharko hidroegazkinak ona etortzea. Eta gero aipatu dira bake misioak, Andradek aipatu ditu, baina ez du Afganistan aipatu. Lehenengo gerra egiten da eta gero esaten zaien nola lortu bakea. Iranen ere gauza bera gertatzen da, Iraken ere gauza bera gertatzen da. Libanon, Espainiako estatuak Israelekiko eta Siriarekiko duen jarrerak asko dauka. Zerikusirik horrekin. Askotan bake misioak aipatzen dira eta suposatzen da Espainiako ejerzitoak horietan parte hartzen du. Eta batzuetan misio horien beharra ejerzitoek eurek sortu dituzte. Batzuetan Espainiakoak eta beste batzuetan beste batek. Espainiaren azken garaipena Alderdi Popularreko ministro batek kontatu zuen. Eta gauza horietarako soberan ditugu soldaduak eta soberan ditugu armak eta nahiago dugu baliabide beste gauza baterako erabiltzea. Beste norbaitek, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. La verdad es que es complicado cuando... Zaila da, hainbeste gauza nahazten dira erabakitzeko eskubidea eta aipatzen da, nik uste dut akatsa dela eta benetan oker dagoela horrelako gauzak aipatzea. Orain ez gara horretaz ari, eta nik uste dut gauza guztiak bereizi behar direla eta hori nahitaskoa dela. Aipatzen da Alderdi Popularraren aldetik bakea dela,
benetan, bakea botatzen dute, justizia banatzen dute, eta horregatik daude blindatu, eta benetan, itxasoan salbatzen dituzte pertsonak, benetan, misioak ondo baderitxosue, zergatik Aita Mariren aurka bozkatu zenuten, hori bai, salbatzen dituzte pertsonak, eta hori da egiten duten gauza bakarra. Kasu honetan, gerraontziaren beste funtzio batzuk ez baditu ez duzue babesten, ez dugu oso ondo ulertzen. Gerraontzi bat etorriko bada, berdin digun ondik datorren Euskalduna, Espainola edo beste herrialde batekoa den. Kontua da, gerraontzi bat dela, nongoa den gora behera. Beraz, getxotik nolabait esan ahal badugu ez gaudela ados gerraontzi hori egotearekin, nik uste dut hori egiten jarraitu behar dugula. Eta besterik gabe, Ciudadanosetik aipatzen dute, kanpoko mehatxuetatik eta erasoetatik babesten gaituztela. Zer nolako erasoak, nork babesten gaitu? Beldur hori sorrarazten da eta gerraontzi horiek ekartzen dira beldurra sorrarazteko eta beldurraren teoria hori dago, beldurra izan behar dugu, norbait behar dugu gu babesteko eta horregatik ekartzen digute ontzi erraldoia ikusteko nork daukan handiena eta dena dela zoragarria ezin da gerraontzi bat erakutsi, herri batean ez dago horretarako misioak izan ditzake aurka egongo gara edo ez, baina argi dago ez dela erakusteko eta ez dela harro egoteko zerbait. Guk ez dugu inor mugatu, ez diogu inori esan joan dadila edo ez dadila joan, norbait bakoitza libre da, nahi duena egiteko, iritzia erakusteko eta kolektibo batzuekin ados egoteko edo ez egoteko gara libreak eta nik uste dut ez dugula inor mugatu eta bakoitzak norberak nahi duena egin duela eta hau konparatzea presoekin hobeda hori alde batera uste iruditzen zaidalako guztiz absurdoa dela. Esko, este norbaitek bosketara pasten gara beraz, mozioaren alde, guk etxo eta EH Bildu, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Beraz, bertan behera geratzen da mozioa, Koldo Iturbe, boskaren zentzua sartzeko txanda. Bai, Eusko Alderdi Jeltzalearen boska saltzeko Getxoko udaleko bozeramaien batzordeak bere desadostasuna agertu zuen martxoaren 3an gerraontzien presentziarekin Getxon. Hau izan zen martxoaren 15ean EH Bilduren eskaerari erantzunez Getxoko bozeramaien batzordeak gehiengoaren adostasunez onartutako erabakia. Errespetuz eta koherentziaz bat egiten dugu gaur ere erabaki honekin. Eusko Alderdi Jeltzaleak berriz ere berretsi egiten du hartutako erabakia. Gehiengo zabal batez onartutako izan zelako, 75% inguruan. Dagokion foroan eta forman eman zelako, eta gobernu talde honek eta Eusko Alderdi Jeltzaleak ere, Getxon elkarbizitza, tolerantzi eta bakearen bidean bultzatzeko proiektuan gerraontzien presentziak lekurik ez duelako. Eskerrik asko. Botuak azaltzeko. Alderdi sozialisten izenean, boskaren inguruko azalpenak emateko, bai. Después de haber oído lo que he oído... Entzundakoa, entzun ostean gogoak ditut gehiago esateko, baina eskotan aipatu eginda errespetua artezkaritza batzordean eta niri mozioa aurkestea errespetu falta iruditzen zait. Izan ere, bozeramaien batzordean akordio bat hartu zen eta formalki ez da onargarria mozioa aurkestea naiz eta edukia desberdina den eta honetxitakoaren bekin alderatuta, edukia desberdina da, baina prozedura da egokia iruditzen ez zaidana. 75. puntuan Ciudadanos talde politikoak aurkeztutako mozioa feminismoa. Santiago Sainz, aldez aurretik idazkari jauna, Kike Pradak zinegotzea alde egin du eta ere arrazoi justifikatuak direla medio. Santiago Sainz. Sí, comunicar a este salón de plenos que vamos a retirar esta moción. Osoko bilkurari jakinarazi nahi diot, mozioa bertan bera utzi nahi dugula. Ciudadanos taldeak mozio hau eta beraz urrengora pasatuko inateke, 76. puntuan ere Ciudadanos talde politikoaren aldetik aurkeztutako mozioa neutraltasuna eremu publikoetan. Bai, Santiago Sanz. Moción neutralidad. Neutraltasuna espazio publikoetan. Zioen azalpena. Urte askotan zehar, behin eta berriz ikusi behar izan ditugu kaleetan esker,
kaleetan ezker abertzalearen pankartak, kartelak eta pintaketa, baina gogoratu beharra dago kaleak denonak direla, hiriaren espazio publikoa baita. Hori dela eta ezinbestekoa da kaleak mezu politikorik gabe mantentzea, espazio publikoen neutraltasuna bermatzeko. Batez ere, auzoetako jaietan bizilagun guztio finantzatzen baititugu udala aurrekontuarekin, ideologia horretakoak izan edo ez. Ezin dugu ahaztu, Getxon, ideologia politiko oso desberdinak daudela, osoko bilkura honen osaerak aditzera ematen duen bezala. Ahalegin egin behar dugu, aipaturiko espazioen neutraltasuna bermatzeko eta mezu politikoz gainezka agertu daitezela saiesteko. Espazio integratzaileak izan behar dira, eta inor ez da sentitu behar iraindua edo lekuz kanpo. Izan ere, ezin baitugu normalizatu batere normala ez den egoera bat. Gainera, herriaren defendatzaileak, Francisco Fernández Maruganek, 2018ko irailaren 3an, adierazpen instituzional bat egin zuen, eta horretan honela adierazi zuen. Eduki ideologiko dun simboloen presentzia hori jabari publikoko elementuetan ere gertatu hoi da, kaleak, hirialtzariak, parkeak eta bar. Espazio publikoa, zuzenbidezko estatu batean, eduki desberdineko arauen menpe dago, espazio partekatu bat izan dadila bermatzeko. Batzartzeko eta manifestazio egiteko eskubideak edo espazio publikoen erabilera ez dira mugagabeak, hain zuzen ere, segurtasuna eta elkarbizitza zaintzeko. Azaldutako guztiagatik, eta Getxoko udaleko gobernu batzarraren gobernu onaren kodean sedaturikoa kontuan hartuz, balio zibikoak eta giza eskubideen errespetuzko balioak eta herritarren askatasuna jarduteko printzipio gisa hartu behar dira eta sexuaren, arrazaren, erlijioaren, iritziaren edo bestelako egoera pertsonal nahi sozialaren ziozko bereizkeria eragin dezaken jarduketa oro saiestu behar da. Argi dago nola jardun behar den gure udalerrian ematen den eta bereziki herriko jaietan mezu politikoen, mezu abertzaleak, etengabeko presentziaren aurrean. Baina aurreko guztiaz gain, jaigiroko esparruen neutraltasuna bermatzeko, gure jaietako programen adi egon behar dugu. Udalak, gainera, programa horien berri izan ohi du erakunde antolatzaileek diru laguntza eskaerako egin ohi dituztelako. Horrela esartzen baita Getxoko udalerriak jaiak eta interes kulturaleko ekitaliak antolatzeko ematen dituen diru laguntzen oinarri arautzaileetan eta deialdian. 5. aurkeztu beharreko dokumentazioa, F atalean kasu honetan. Hori dela eta, saiesgarria da urtero jai zehatz batzuetan eta talde terroristaren presoei eskainitako jarduerez osaturiko programak aurkitzea. Adibidez, txosnetan egin ohi diren euskal preso eta errefusiatu politikoen aldeko baskariak, txosnetatik abiatu ohi diren euskal preso eta ieslari politikoen kaleratzea eskatzeko manifestazioak, euskal preso ieslari eta erbesteratuen eskubideen aldeko poteoak, preso politikoak etxera itzultzeko eskatzeko manifestazio edo kalejirak eta bar. Are gehiago. Iaz, gobernuaren ordezkariak, Jesus Loza Agirrek, esku hartu behar izan zuen udalerri honetan ordena esartzeko eta aipaturiko jarduerak gauzatzea ekiden zuen. Gogoratu ditzagun Imanol Landa Jauregi gure alkateak egindako adierazpenak 2007ko abuztuaren bateko El Correon azalduak. Bertan, alkateak azpimarratu zuen tokiko gobernu taldeak jai parte hartzaileen eta politizatu gabeko jaien aldeko apustu egiten zuela. Eta legezko bete beharra da euskal botere publikoek errespetuz tratatuak izan daitezela bermatzea. Horretarako, ongizate fisiko eta psikologikoa bermatzeko neurria proposak eta bereziki jendaurrean biktimak eta horien zenideak presatzen edo apaltzen dituzten edo berauen izena zikintzen duten ekitaldiak, terrorismoa goresten duten edo terrorista kometzen dituzten ekitaldiak edo terroristei sari publikoak gauzatzea edo sari publikoak emateko antolatzen diren ekitaldiak gauzatzea prebenitu eta saiesteko. Horretarako, era berezian jardungo dute mota horretako pintaketen eta kartelen kontra, eta ala behar denean, zigor zuzenbideko araua guztiak izan daitezken jarduerak ikertuko dituzte. Azken batean, mozio honen bidez, udalak denontzako diren espazio publikoen eta jaien alde egin dezala eskatzen dugu. Lan egin dezala, Getxoko geografiaren zati batzuk ez daitezen zenbait kolektibo gereganatutako espazio gisa ikusi, eta zati horiek ez ditzaten beren aldarrikapenak asaltzeko horma gisa erabili. Denona den espazio baten jabe egin ez daitezen. Hori dela eta, Getxoko osoko bilkurari honako hauek helarazten dizkiogu. Lehenengoa, Getxoko udalerriak jaiak eta interes kulturaleko ekitaldiak antolatzeko etorkizunean emango dituen dirulaguntzen oinarri arautzailetan eta deialdian diruz lagundutako
programan edo proiektuan ordenamendu juridiko nazionala urratzearen ondorioz kartzelan dauden pertsonekin edo horien interesak ordezkatzen edo defendatzen dituzten kolektiboekin zerikusia duten ekitaldiak edo jarduerak sartzeko debekua ezartzea. Bigarrena. Taolaren 129 artikuluan esarritakoari jarraikiz, besteak beste, arau hauste motak esartzen dituen udal ordenantza bat sortzea eta herriko jaietan txosnei buruzko betebeharrak debekuak edo mugak ezbetetzearen ondoriozko zehapenak esartzea. Era berean, arau hauste oso larritzat jaso beharko litzateke honako ekintza hau. Pertsonen duintasunari erasotzen dioten terrorismoa babesten duten eta hori dela eta elkarbizitza edo jaien normaltasuna arriskuan jarri dezaketen kartelak edota simboloak erabiltzea. Kasu horretan, gehienez, 3 urteko epean zehar txosna jartzeko edo erabiltzeko debekuarekin zigortzen da, isuna edo bestelako neurri osagarriak gorabehera. Hirugarrena, Getxoko udalak, tokiko espazio publikoaren neutraltasunaren alde lan egiteko eta ordenamendu juridiko guztia modu zorrotzean esartzeko, konpromisoa hartu du, baimenik gabeko inbazio bidegabeak saiesteko. Eskerrik asko, Koldo Iturbe. Bai, ez da lehenengo aldiz honetaz eztabaidatzen dugula pleno honetan, eta guke zeharkako zuzenketa bat, osoko zuzenketa bat barkatu daukagu Ciudadanoseko udaltalde politikoari aurkezteko. Egia da bere garaien eztabaidatu genuenean honetaz gure argudioetan eta txosnen inguruan aipatu eta defendatzen genuela indarrean dagoen araudi edo deialdi horretan jaso egiten dela modu baten edo bestean hemen aipatzen dira neurriak, bere garaien eudelek eta Eusko Legebiltzarrak onartutako irizpideen inguruan zigorrak eta neurri batzuk jaso egiten direlako, eta bertan baita ere azaldu egiten genuen eta defendatu egiten genuen, zuzenean aplikatu egin litekela, bere momentuan terrorismoaren biktimei etorpena eta erreparazio egiteko ekainaren 19ko Eusko Legebiltzarraren 4/2008 legea. Guk planteatzen dioguna Ciudadanoseko bozeramaileari da lege horretan agertzen den testuaren zati bat jasotzea hurrengo deialdia landu egiten danean. Aurtengo deialdia eginda dago, beraz ez dauka aldaketa egiterik, baina hurrengo legealdia landu egiten danean testu hori jasotzea horrematuko dudan osoko zuzenketaren parrafoarekin. Beraz, zuzenketaren irakurtzearekin diogu, Koldo Iturbe. Beraz, testuak horrela dio, etorkizunean, Getxoko udalerrian, interes kulturaleko jai eta ospakizunak antolatzeko diru laguntzak emateko oinarri eta deialdietan, terrorismoaren biktimei aitorpena eta reparazio egiteko, ekainaren 19ko Eusko Legebiltzarraren 4/2008 legeak 4B atalean jasotzen dituen ekintzak eta programak diruz lagundutako egitasmoan sartzea debekatzea. Hau da gure proposamena. Beraz, Ciudadanos talde politikoari dagokio baietza edo zetxa matea, bideratutako proposamen honen aurrean. La vamos a aceptar. Onartua izaten da, behaz, mozioa horrela geratzen da, ze ordezkatzeko zuzenketa izan da, behaz, puntu horrekin geratzen da mozioa, eta jarraitzen dugu eztabaidarekin, norbaitek hitza hartu nahi baldin badu. Bai, Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko. Bueno, hasiera batean, Santiago ekarri duen mozioa urteroko mozioa zen, eta berez urtero errepikatzen den mozioa denez, guk ere erantzuna urteroko berbera errepikatuko genuen, baina azken aldi honetan, azken momentu honetan, aldaketa bat egon da, eta zuzenketa bat ezarri zaio, onartu egin duena, eta horren inguruan eztabaidatu beharko dugunez, horri buruz hitz egin beharko da. Baina gure mezua zoritxarrez ez da askorik aldenduko. Zentsura aipatu beharko nuenik aurrekoan,
politika zer den, zelan ulertzen duen Ciudadanosek politika egitea, instituzioetan edo instituzioetetik kanpo, baina zoritxarrez Eusko Alderdi Jeltzaleak ere antzerako postura hartu du. Neofaxistekin batera gure jaien txurakeria zein den ulertuz. Ez dugu ulertzen, espaldin bada, zentsuraren bidetik jo behar duelako ulertzen duela Eusko Alderdi Jeltzaleak berak, mozio honi zuzenketa hau aurkeztu eta Ciudadanosek onartzen duena. Noski ezezko borobia emango diogo honi, eta ulertezintzat jotzen dugu, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak berak, edo udal gobernuak, aurkeztu beharko dio hau, bere herriko jai batzorde guztiei eta ulertarazi zein den bere postura. Eskerrik asko, beste norbaitek. Enrique Olaso. Ez da erreza. Ez da erreza. Bueno, alde batetik lehenengo eta bine esan behar da, biktimekiko babes guztia eta hori da lehenengo gauza mai gainean jarri behar dena. Honelako gauzetaz hitz egiten dugunean askotan hasiera baten daukazu inpresioa amaituko dugula txarrago hasi garena baino. Eta etika eta elkarbizitza gai hauetan aurrera pausoak eman behar dira, ez atzera pausoak, ez da? Zentzu horretan positiboago ikusten dugu hau beste zegoena baino, zegoenarekin Santi kontra ingo genuke seguru, eta honekin, hau da, falta zaigu informazioa edo niri falta zaitapur bat informazioa eta momentuan botako dute. Alde batetik ikusten dugu legean jada dauden gauzak aldarrikatu egiten direla hemen, orduan legea berez aplikatu behar dela eta hori holan izan behar dela eta hori oinarri bat izan behar da, baina gaiaren atzean dagoena ez da bakarri legea, baizik eta gure kultura zelakoa den, pakearen kultura, elkarbizitza kultura, errespetoa, tolerantzia, anistasuna, gero, berak ateratzen duen, Santik zuk ateratzen duzun gaian, nahastu egiten da ikuspegi orokor bat, politika eta jaiak eta ikusi alda batzutan igual hobeto jarriko bagina apur bat urrun hemendik, ez da? Eta askotan ikusten ditut adibidez Kadizeko txirigotak eta politikan sartzen dira eta hori ona txarra da gaitzetsi behar, ez guztiz alde nago eta hori babestu behar da. Eta naiz eta aldarrikapen askorekin nahastuta edo ados ez egon, baina positiboa eta gure arteko tolerantzia handitu behar da. Orduan, alde batetik, onartu duzun proposamena hobeto ikusten dugu, baina baite ikusten dugu kontu zibili behar dela eta gizarteak duen anistasuna babestu behar dela. Eta hori, hau da, kontu zibili behar gara, ezin dugu getxoko lege mordaza bat sortu. Horrekin kontu zibili behar da. Eta horrekin bat, egin esan nahi dut ere, balore batzuen lana mantendu behar dela. Pakea, elkarbizitza, anistasuna, alaitasuna, guzti hori bultzatu behar dira, eta bidea topatu behar ditugu, eta bideriko berenak ez dira mozioak honetarako. Eta behar da komunikazio askoz gehiago daukagun honetaz, daukaguna baino. Hitz egin dugu apur bat eta ziurazki abstenitu egingo gara, bale? Esker, beste norbaitek? Santiago Sainz. Por comenzar por el final... Bukaeratik hasiko naiz eta horregatik gukeko bozeramaileari esan nahi diot, baietz, mozioa badela salatzeko bide bat, hemen gaude etxostar guztiek bozkaturiko ordezkariak eta nire ustez horregatik bada bide bat. Gogoratu baita ere, iaz ere udalerriko festei buruzko beste mozio bat onartu zela, zuen mozioak animalien tratu txarrei buruz hitz egiten zuen, Euskadiko Ezkerra PSek transakzionatu egin zuen eta gauzatu egin da mozio hori. Eta mozio hori oinarrien deialdian, herriko jaietako diru laguntzen oinarrian, debekatuta dago alako jaiak
diruz laguntzea, beraz, ikus dezakegun mozio horrek lortu zuela udalerri honetako legezko errealitatea aldatzea. Eta horregatik, honi guztiari kaso eginez gero, aldatuko lirateke halako ikuskizunak emateko oinarri arautzaileak. Beraz, mozio bat bada bidea, errealitatea, gizarte errealitatea eta udal honetako errealitatea aldatzeko, bestetan gertatu da, eta hau beste adibide bat besterik ez da. Bestalde, esan behar dut, EH Bilduri erantzunez, hau ez dela Ciudadanosen politika egiteko modua, baizik eta dela modu bat politika egitekoa, non espazio guztiek udalerrietako pentsamendu guztiak bilduko diren, baina zuen nahi duzu pentsamendu bakarra. Zuen ustez hori baita jendeak lehen etxi beharko luen pentsaera, baina hori ez da errealitatea, alakoa ez da demokrazia. Demokraziaren oinarrizko printzipioa da desberdinen artean adostasunetara iristea. Eta ez da beste batzuek egiten zuen bezala errealitatea pistolarekin inposatzea. Da onartzea beste iritzi batzuek daudela eta adostasunetara iristea. Eta hori ez du nik esaten, hori arartekoak esaten du. Gobernuko ordezkariek ere esaten du, eta ura ere sozialista da, eta nire ustez oso ondo ari dira egiten balioespen bat, ikusteko nola kudeatu behar den espazio publikoa guztiona baita eta ez gutxi batzuena. Hori ari gara eskatzen. Bestalde, hau aldatzen bada oinarrietan, hau da ekitaldietarako edo jaietarako dirun laguntzak emateko oinarrietan hau aldatzen bada, lehen etzegoen jasota eta horrek esan nahi du 2017, 2018 eta beste jai batzuetan diruz lagundu direla presonaldeko kalejirak, poteoak eta sozialistetako gobernu ordezkaria etorri zen hori guztia getxon egin ez edin. Hortaz, ezinbestekoa da mahai gainean jartzea, gauza horietarako diru laguntzak ematen aritu baita. Eta hau da tresna bat funtzionarioak etorkizunean ondo lan egin ala izan dezaten eta ez daitezen laguntzak eman guztion direoarekin edo zein alderritakoak direla eta ez dezatela aguantatu behar izan etxe ondoan halako mezurik. Gertatu daitekelako ez, gustura sentitzea guztiona den espazio horretan mezu hoiekin. Iturralde. Bai, eskerrik asko, oso labur. Enoa erantzutera, ez Santiago hori, ez udal gobernuari, ez guk taldeari, enoa erantzutera ina hori ez. Egin nahi duena da aldarrikapen bat, adierazpen askatasunaren aldeko aldarrikapen bat. Jaiak denok parte hartzeko modukoak direla berriro azimarratzeko aldarrikapen bat, eta batez ere zentsuraren aurkako aldarrikapen bat egiteren ator. Eta batez ere jai batzorden aldeko aldarrikapen bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Enrique Olaso. Ez, bakarrik oneren erantzunak alde batetik legia bete behar dela dudabarik, legia bete behar da. Beste aldetik heziketan egin behar dira esfortzu handiak, beste aldetik adostasun politikoa eta komunikazio politikoa indartu behar dugu oinarri etikoa sustatzeko eta gogortzeko, baina dudabarik violentzia politikaren aurka egiten dugunean zer, adibidez, jendearen parte hartzeko eskubidea murriztu izan alda, hori zabaldu alda, depende zelan erabiltzen den, erabilpen egokia izan aldu, edo guk nastu egiten dugu hemen, oso fokalizatu egiten dugu indarkeri politikoan, hori bizi izan dugulako hemen. Baina politika jaietan egon alda zentzu askotan, eta politikaren kontzeptua ere guk beti oso era partidistan ulertzen dugu, eta igual elitzateke eta lotuta gai batzuekin. Eta nik uste dut jendearen adierazteko askatasuna ere babestu behar dela, jaietan ere. Horrek eskatzen du alde batetik oinarri etiko altuagoak. Dudabarik, violentzia politikoa ezin da onartu.
dudabarik biktimekiko hurbiltasuna eta babesa erabatekoa izan behar da. Baina horrekin batera, bestera bateko askatasuna irabazi behar dugu ere. Eskerrik asko, bozketara batzen gara, mozioaren alde, jeltzaleak, sozialistak eta Ciudadanos talde politiko abstentzioak, guk, Getxo eta Alderdi Popularrak eta aurka EH Bildu. Beraz, honetxita geratzen da mozioa eta mozioekin amaitzen dugu, galde esken esparruan sartzen gara, zinegotxi egokien nahi baldin baute alkateari galde eskeren bat zuzentzea, eta ez baldin bada horrela, maitutzat ematen dugu osoko bilkura horrela. Beti egiten duan moduan, hausokideen artean norbaitek nahi baldin badu itxartu, hause izango litzateke momentua esku altzatzeko, si algun vecino vecina quiere tomar la palabra. Inor parte hartu nahi badu, esku altza, 10 minutuko atzeden aldi hartuko dugu eta hitza emango diogu berehala.
Bueno, 10 minutu pasa dira, invitaria... Beraz, bizilagunari esango nioke hurbiltzea eta esan bere izenean hitz egingo duen, edo elkarteren baten izenean, eta mesedez izena bizenak esateko. Nik nire izenean hitz egingo dut. Mikrofonoa jaitsiko dugu pixka bat, bai? Nik Arregi jaunari galdetu nahi nion, baina Landa jaunari esan beharko diot. Nik alkate jaunari galdetu nahi nion zer protokolo jarraitu behar den espediente batzuk ikustea eskatzeko. Eta hau esaten dut, gaur bertan, barkatu atzo, zehazki, erantzun didate telefonoz eta ahoz, 12:20 esan zitzaidan atzo, eskatu nuen, otsailaren 18an espediente batzuk ikustea, sarrera erregistroa oraintxe esango dizuet. Atzo eguerdiko 12:20 deitu zidan pertsona batek, 5.987 bat sarrera espedientea, eta martxoaren 18an beste bat. Gai berarekin. Hemen gauza gehiago eskatu nuen Arregi jaunarekin hitz egitea, jakin nahi badut zein den protokoloa, jarraitu behar den protokoloa, ze hemen jartzen du, hirigintzako arduraduna Arregi jauna dela, hirigintzako zinegotzia. Eta hemen martxoaren 18an, 8-9 espediente zenbakia da, eta nik jakin nahi dut hori xebera, zer egin behar da espediente batzuk ikusteko. Hau guztia gertatzen da, mehatxuak ere jaso izan ditut, korridoreetan, pasilloetan. Eta mehatxu horiek egin dizkiate pertsona batek, Igor Piñeirok. Mehatxuak egin dizkit. Ez baduzu hau egiten, nazkatuta nago. Gezurra besterik ez dago. Nik nire espedientea, nik espediente bat dut irekita, udalak ireki dizu espedientea? Bai. Nik eskaera bat daukat. Udalak zerbait eskatu dizu? Izan da auzi bat, bide guztiak egon dira, eta inork ez du ezer konpontzen. Nik oso azkar konponduko ditut gauzak. Telefono hartuko dizut, aste honetan bilduko gara, eta mesedez azaldu zein den arazoa, norekin hitz egin duzun eta zer gertatu den. Nahi baduzu bihar edo etzi bilduko nahi zurekin. Nirekin bildu zaitezke. Ez daukat inongo arazorik, telefono hartuko dizut eta aste honetan bilduko gara ados. Bai.